Jaun-andreok, adiskideok, baserritar jaun-andreok, agintariok, ongi etorri gaurko uztarketa ekitaldira. Hitz hauesekin, hitz berberekin eman genion hasiera 2017 urteko lehen edizioari. Eta ezer izatekotan hau topaketa bat baita, aurtengorako ere berdin balio du. 4. edizioa dugu, iazko ezinbesteko hutsartearen ondoren berriz ere dozenaka eta dozenaka ehunka batzuk etorri zarete ona, eta ez dakizu ezer nolako poza ematen digun. Ni neu ere oso pozik etortzen naiz, ilusioz gainezka egoten naiz egun honetarako, eta hainbeste jende, hainbeste adiskide ikustea benetan gauza ederra da. Bi munduren askotan hain hurbil eta aldi berean hain gertu egoten diren bi errealitateren arteko topaketa da gaurko hau. Elkarren berri izatekoa, mundu jasangarriago baten aldeko apustu egitekoa, elkarren ilusio eta kezken berri ematekoa, eta horretarako bildu beharra dago, elkartu beharra dago, eta ez da kopuru makala gaur hona bildu dena. Horrentxe, egin dut topo Unai Agirre bertsolariarekin eta elkarri esan diogu, hauek denak behiak jetzita etorri ote dira. Ordu honetan, hainbeste baserritar Donostien, pozgarri, arras pozgarri da, zuek guztiok gaur hemen ikustea. Eskerrik asko eta ongi etorri esan bezala. Aurtengo jardunaldi hauetan kokatzeko, ikus eta entzun dezagun ondorengo informazioa. Seinale batzuk azaldu ziren. Seinale arinak hasieran. Ozono geruzako zuloa, poloetako izotzaren urtzea, aldaketa klimatikoa, baina seinaleak gero eta larriagoak ziren. Gure inguruko ohiko gauzak desagertzen hasi ziren. Hasieran telefono kabinak desagertu ziren. Gero bingoak, bai, bingoak. Ondoren korreoseko buzoi horiak, eta gabonetako zorion gutunak, punkiak, estufa katalitikak, ziklokrosa, natazko korte izozkiak, mertzeriak, oskol zuriko arrautzak, gure etxe ondoko bidekluba ere desagertu zen. Sintoma asko, baina konturatura orduko berandu zen. Desastre hutsa! Horregatik ditu dizut. Ze desagertu da guain, jefa? Sare sozialen bat? Asai? Asmatuko dugu beste bat? Zine aretoren bat? Netflix dakau? Lehen sektorea desagertu da. Lehen sektorea, patxi, joder! Nekazariak arrautzak esnea garia, dena! Bueno, globo bitartez eskatuko dugu janaria. McBurger chicken bat, ketchup askorekin. McBurger bat. Eta McBurger bat zer da? Okela. Eta okela nondi dator? Behietatik. Eta behiak zer dira? Lehen sektorea, behiako jaskoa, jamunti jorra, dena da lehen sektorea. Bueno, lasai, jefa? Moldatuko ge. Moldatu? Etorkizunera bideiatuko dugu. Eta erakutsiko dizut nolako izango den mundua lehen sektorea desagertzen baldin pata. Prest? Ze, jefa, ze gaude Amazonesen? Ez, zizorkeien, etorkizunean. Hau lehen, bide batzen, baina lehen sektorea desagertu denez, orain inok ez du bide garbitzen eta begira nola dagoen dena. Sasiz betea. Horko hori ez alda, fraizoro, nekazaritza eta abeltzantza eskola. Nekazaritza eta abeltzantza eskola zen. Orain regetoia dantzatzen irakasten dute. Eta diskoteketako gogo izateko graduare atera dute. Eta horko baserriko ezautzen, Jose Joakin gazta erraiten durrek? Gazta egiten zuen. Jose Joakinek gazta egiten zuen. Orain TikTokerra da TikTokeko bideoak egiten ditu eta errakasta itzela omen du. Bueno, konforme nago. Lehen sektorea desagertuta, gauzak asko aldatzen dira. Baina hemen, mendian, hirian ez gure etxeetan ere ez da ezer aldatzen. Ez dela ezer. Zure etxera joango gara. Prest? Venga. Ikusten? Etorkizunen gaude eta denak
berdin jarraitzen du. Ziur altzaude? Bai, begira. Sukaldeko ontziak jaso gabe daude, sukaldeko arraska dana ontziz beteta, etorkizuna berdina da. Zeu zen aizu pikatzeko? Gilda batzuk? Bai, atera gilda batzuk. Ez dago gildarik, ezta? Gildak badakizu, antxoak, piperrak eta zeitunak lehen sektorea dira. Gilden antxoak ere bai? Antxoak, berdela, atuna, arrantzaleak patxi, lehen sektorea dira. Bueno, ez gaitezen urduri jarri, Lasai. Jana ez dago, baina edaria ondo da. Ni garagardo bat hartuko nuke. Garagardo bat, ziur altzaude, patxi? Zer da lehen sektorea? Bai, Eta sagerdoa? bai, Ez da posible. Eta ardoa? bai. Ardoa ere bai? Ez da posible. Baina, marka guztiak? Bai? Elegido. Pierola. Tinto Don Simón. Eta Marqués del Riscal. Marqués del Riscal. Ai, bueno, lasaitu gaitezen. A ver, egongoa zerbait, lehen sektorekoa ez dana, eta edaria dana. Gintonika? Gintonika kamareroak egiten du. Kamareroa ez da lehen sektorea. Ginebra hasi batzuekin egiten da, eta hasi horiek nekazariek biltzen dituzten. Lehen sektorea da. Lehen sektorea. Eta limoia ere, bai. Ginkontikan limoia lehen sektorea da. Jo, segin gardeu, ez da posible. Lourdes, ez da posible. Ez da posible. Ez gazta, kroketak. Patxi! Ez da posible. Natu? Amez gaizto bat zen. Lehen sektorea desagertu iten zen, Lourdes. Lehen sektorea desagertu? Arraroa zara gero. Tira, altxatuko naiz, bestela berandu iritsiko naiz klasetara. Baina gaur ikaslei azterketa jarri behar diet. Eta amez gaizto horretan, zuetzien ere maztea, Lourdes. Ez da irakaslea ere. Nire jefa zinen. Eta biok indoa zen etorkizuna ikustera. Eta lehen sektorea desagertu zenez, eta etzegon behirik, etzegon ardirik, etzegon hauntzik. Pentsa, legiokoek Chihuahua batekin desfilatzen zuten. Eta honena, zuen eskolan, fraisoron, etzen dituzten abeltzantza eta nekazaritzako ikasgaiak ematen. Badakizu ze ematen zenuten? Ba, nekazaritza ez. Nekazariza? ¿Qué lo que dice mi amor, la nekazariza? Torken ikastarla dugu gaur, badakizu. Ipurdia mugitzaren ata, A ella le gusta la gasolina. Dale más gasolina. ¿Cómo gasolina? Gasolina, eso que alde. Gintonika lehen sektorea da. Eta gasolina ez? No, mi amor. Bigarren sektorea da gasolina, badakizu. Bigarrena. Oien elur nerea, dio Benito Lertxundik, eta balio izan du bideo honek gaurko gaian, gaurko jardunaldian kokatzeko, ezta? Izan ere, horixe izango da, goizetik hasi eta arratsaldeko azken minutura arte, gehien errepikatuko dugun galdera. Benetan hain ezinbesteko alda lehendabiziko sektorea. Gaurko jardunaldi hau oso trinkoa izango da, nik uste inoizko beteena eta trinkoena izango dela. Izango dugu utxune bat, Jagoba Arrasate bart jakin dugu, COVID-a garrapatu du, eta ez dago etortzeko moduan, Osasunako entrenatzailea, baina Osasuna da lehendabizi. Hala eta guztizaren lekuan ez daukagu edozein moduzko ordezkaria. Miguel Etxarri etorri zaigu eta gainera egun batetik bestera deitu eta Miguelek baietz, eskerrik asko Miguel. Baina jardunaldi hauek Gipuzkoako Foru Aldundiak bultzatuak dira eta gurekin dugu Gipuzkoako diputatu nagusia, Markel Olano.
Egun on guztioi, eta eskerrik asko gaurkoan kursalen zaudetelako gurekin. Bideoak ederki finkatzen du mezua, ez? Eta mezu horrek provokazio bat helarazten dio gizarteari. Mezu provokatzailea da. Ezinbestekoak algara, ezinbesteko alda lehen sektorea. Ezinbesteko agaltzara eta baserretarrak, abeltzainak, basozainak gure gizarte honetan. Eta hemen gauden guztiok ez daukagu zalantzarik baietz. Baina justo gure lurraren lau saio hauetan, urte hauetan egin direnetan, mezu berdina helarazten zaio gizarteari, eta guk nahi duguna da gure lurra izatea, azkenean gure sektoreak, lehenengo sektoreak gizartearekin daukan konexio hori indartzeko eta lotzeko tresna importante bat. Eta nik esango nuke gainera geroz eta gehiago, urtez urte geroz eta tresna importantegoa dela, eta gure gizarteari helarazten zaion mezua, geroz eta ozenagoa eta geroz eta garbiagoa dela. Ezinbestekoak altzarete, bai, alatzarete, eta zergatik, nik ez dut gero ere argumentu asko mahaigainatuko dira, indartuko gaituztenak eta gizarteari helarazteko balioko digutenak, baina nik esango nuke Angel Alkainen taldeak, berak eta taldeak, helarazten zuten distopia hori, ez? Alegia, etorkizunean gure lehenengo sektorea desagertuko balitz, ze gertatuko litzateken, hori, onartezina dela guztiz, kontestu hortan, gure mundu honetan eta gure lurralde honetan, herri honetan, eta bestea beste, bizi dugulako baita ere, aldaketa importante bat mundu mailan, aldaketa klimatikoaren ingurumenaren inguruan, eta arlo horretan, lehen sektoreak eta gure lurreko lehen sektoreak daukan papera geroz eta importantegoa dalako. Hori barneratu garra daukagu. Gure gizarteak, seguronez, lehenengo sektorea daukan lotura hori urte luzetan ahula izan baldin bada, geroz eta kontzientzia garbiagoa dauka lehen sektore horrek, aldaketa klimatikoari aurre egiteko papera geroz eta importantegoa daukala. Beraz, herri bezala, herri gisa bezala aldaketa klimatikoari aurre egiteko funtsezkoa da, CO2 emisioak murrizteko, gure ingurumena zaintzeko, funtsezkoa zarete eta gure herriak, gure gizarteak geroz eta garbiago eduki behar du hori. Zer egin dezakegu? Ni ez nijoa esatea, erakunde mailan eta herri bezala ze pauso ematen ari geran. Baina bai, danak ez ditu da aipatuko, baina bai esan, esfortzu handi bat egiten ari gerala erakundeak eta gizarte eragileak eta herritarrak, adibidez, diru laguntzak indartzeko eta sustatzeko, berrikuntza txertatzeko baita ere lehen sektorean, eta gero baita ere adibidez, landa inguruan, herri txikietan, digitalizazioa sustatzeko, banda ultraazkarraren eskutik eta beste tresna baten eskutik. Beraz, hor badago esfortzu bat, hitzetatik ekintzetara pasa eta landa eremua eta lehenengo sektorea sendotzeko, baita ere modu profesionalean. Azkenean, lehen sektoreko eta nekazaritzako eta baserri munduko persona guztiek izan dezazuen bizitza duin bat, lan baldintza duin bat, eta zeuon familiak hazteko, umeak hazteko, baita ere entorno egoki bat. Nik datua bakarrik emango dut. 254 gazte izan direa 2005-etik gaztenek programaren bitartez, euren proiektua garatzeko gauza izan direnak eta babesa izan dutenak Gipuzkoan. 254 gazte. Horrek ekarri du, arnaz berri bat, odol berri bat gure sektorera, esfortzua importantea izan da, baina emaitzak ere borobilak izan dira, eta hor, landuna izan dena da, harrobia. Gaurko jardun honetan, gure lurran, harrobiaren konzeptua izango da segurunez giltzarri importantenetako bat. Etorri deran izlarietan, futbolari lotuta, alde batetik Xabi Prieto, beste batetik Aintzane Encinas, beste batetik aipatu da bezala Miguel Etxarri, horiek izango digute, harrobiak daukan importantziaz. Eta guk behar ditugu, baita ere nekazaritza munduan, Xabi Prietoak, Aintzane Encinasak, behar ditugu, harrobitik etorriko diren figura eta persona importanteak. Eta etorriko dira eta izango ditugu. Konfiantza hori daukagu. Bukatu esaten, hau ez dela erakunde batek egin behar duen esfortzu bat. Hau dela, gizarte oso batek egin behar duen esfortzu bat. Eta ez baldin badugu nahi, 2022an bideoan agertzen zen bezala gure sektore hau, lehenengo sektorea desagertzea, gizarte osoak egin behar duela esfortzua. Eta hiritarrek baita ere euren
konsumo ohituretan ere, urrats sendoak eman behar dituztela, eta konpromiso individualak eduki behar dituztela. Erakundeok gure ekarpena egingo dugu, baina gizarte osoak egin behar du apustu hori. Eta hori da, guk gizarteari eta herritarrei helarazi behar diogun mezua. Lehenengo sektoreak bizirauteko, berrikuntza funtsezkoa da, belaunaldi berrien erreleboa funtsezkoa da, eta familiek, lehen sektoreko baserritarrak, euren familietan bizitza duin bat edukitzea funtsezkoa da. Baina horretarako, gizarte osoaren konpromisoa ezinbestekoa da. Hori da gaurko mezu nagusia. Ezinbestekoak gara, bai, alatxe gara. Eskerrik asko. Eskerrik asko Olano jauna, ezinbesteko algara lehendabiziko erantzuna entzun duzue, bai zalantzari gabe. Transmisioa aipatu du diputatu nagusiak, transmisioa hori bai dela benetan funtsezkoa. Belaunaldi gazteek basarriko lanarekiko miresmena, zaletasuna, bokazioa jaso dezatela eta izan dezatela mundu honi arrotasunez eta kemenez aurre egiteko grina. Beno, gaur gazte saldo bat etorri zaiguna, gainera Euskal Herriko hainbat eta hainbat bazterretatik etorriak, bigarren lerroan jarrita daude, baina lehen lerroko eragileak dira. Eta gazteok, aipatzen zaituztedan einean, zuti zaitezten eskatu nahi dizuet, gaur protagonista izan zaitezten nahi dugu eta. Gurekin ditugu, Gipuzkoatik etorriak, Zumaiatik, Maite Mantzisidor. Non zaude, Maite? Hor. Ez, hortxe, baina geratu zaitez zutik, mesedez, holaxe. Abaltzisketarra da Adur Gorostiri. Nafarra Esprontzedakoa Josu Estenaga. Nafarroatik datorkigu San Martin de Unsetik Maria Abete. Los Arcostik Rumi Ikari. Goizuetatik Indar Albitzu. Laster etorriko da. Nafarroatik, Bertizaranetik, Narbartetik, Itxaso Iriarte. Lazagurriatik, Unai Baztan. Bizkaitik, Herriberetik, Herrigoititik etorri zaizkigu Markel Ezkuntza eta Xabier Zabaltza. Otxandiotik, Aitor Uribe. Arabatik etorriak 3 lagun, Legardatik Jon Larrinaga. Quintanatik Paula Romero. Eta Añuatik Iñaki Ezeiza. Eta Nafarroa beretik etorririko gazte heli bat ere badugu, Anauzetik etorri zaigu Miren Ariñordoki. Iholditik Jaiet Barberarena. Esteren Zubitik Jon Paulerena. Behorlegitik etortzekoa da Pantxika Lerisa, oraindik ez da iritsi baina, eta Landibarretik etorri zaigu Benua Ondar. Eskuz hartau zuentzat. Jartzaitezte lasai. Beno, 100 batzuk bazarete gaur hona bilduak, eta guretzat esan dizuegun moduan pozgarri, arras pozgarri da hori. Baina bada bat presaka dabilena, Angel Alkaintzen ona etortzekoa, arazoren bat sortu zaio, eta Jose Luis Korta bidali du. Jeba. Egun,
Eno, Xavier. Ez da hola, bostek hori imaten Bueno, Jose igual, Luis. bueno, maskara egin, atxo? Maskara, ez dize ikusi honekin, ez? Bueno, bat falta zaik esatia. Hor jotik... Hori joti, Jose Luis Korta gazte-gaztea. Ondo, no? Bueno, això, gei. Bueno, ni Jose Luis Korta naiz, no? Hor jotik, no? Ta, bueno, hemengo kongresuko esan diate, nire esperientzi deportiboa kontatzeko gazti hiri. No? Ta, bueno, nik teknikamente, no? Esango nuke, Jose Luis Kortan esperientzi deportiboa, no? Dala, hitz batien esan da, teknikoki izan da, akojonantia. Hala, teknikamente, igual batzuk ez tezu entenituko, baina teknikamente akojonantia. Denian, arraunian, entrenadore, personal coach, manager, presidente, kajero, dana, tesorero, denian unak. Zue jarri, no? Googleen, jarri, Jose Luis Korta, eta bi hitz, azalduko zaizkizue. Bi, puto amo. Bueno, hiru, puto amo, no. Hiru. Ba. Bueno, zera, hemen, Aintzan eta Mikel Etxarrita, hemen aldia, hemen, nuntzat, hemen, joño, Mikel, aspaldiko, joder, hombre, tú espirico delgado, ¿no? Joder, mito viviente, pero mito, joder, Mikel, joder, eta, Aintzane, kaixo, Aintzane, oño, Markel, mito, baita, mito, Larrañaga, diruana, ezta? Ondo. Gehitzen goiu, no? Bueno, zera, Xabi nunda, Xabi Prieto? Coño, Xabi, mito, handikan ez, baina, hortxe, bidian. Claro, zuek problema da, zuek bilak, zuk ezakazu problema hori. Ez da nike, zuk enteitu, ez enteitu, zuk gaztiek, Claro, oida, kontua da, gaztiek problema gatela, no? Porque gaztiek, deportista de elite izateko bi gauza berdia, no? Zuk entritu gehiazu, batetik, ordiga. Tener ordiga, tú tan ya sabes, tener un poco de ordiga, ¿no? Ordiga, eta gero, mala hostia, bi gauzak. Bi gauzak, hortan sobran zakaguk, mala hostia eta ordiga bat zakaguk, baina, ze pasatzea, oin gaztiek, problema, gazuek, es decir, mucho Facebook, mucho Instagram, mucho TikTok, eta holako gauzak, pero poca ordiga, les veo yo, poca ordiga, eta horrekin jairakete, gu bakiu ondo, luego, beste problema do, izenekin, oingo gazti ze izen dakate, Lenok, Pedro, Miguel, Jose Luis, Maria Dolores, Maria Zaskun, oain ez, claro, entonces ezkizu, arraunea batzuk, tú no me entiendes ni hostias, ¿no? Pues te vas a tener que joder, oye. Claro, oaingo gaztiak, entonces ezki arraunea, eta zunzurun gorotz. Mal hostia gartzen, hau? Abalotz. Ze izen klase diorik? Eso no puede ser. Porque, zunzurun gorotz, ze esan nahi durek. Betian ipurtzuloko almorranak aizia inatatzen zarata, no, eske gure izenak naturekin zeriko zileak, no, oino, kehai, espaldiko, kehai. Jao, esto entintzik, naturekin zeriko zileak, no? Hordu jarriok Euskalmet, izena, igualde ja, zehazte jartzak, no? Bueno, alare, no, ni nator, nire kirol eskola bat irikidet, ez da ikengo zuen, Orion, kirol eskola. Eta izenak, nahi nahiz bueltaka, fetxatu jartzia, Centro de Alto Rendimiento, Jose Luis Korta. Zer, bai. Baina, oain bagizue, inglesak eta izenak eta inglesez jarri behar diala, eta problema dakat. Pentsatu izena, gartzia, no? Gartzia, altxai, sofa, puta hortatik, hartzak, arrauna, o bizikleta, o balotia, eta sei, derrepentian kirola egiten mekaben dio alperzik inori. Enteitzea, mezu enteitzea. Inglesak ginta problemakat. Xabera jaingo, sofa nola esatea inglesez. Beste guztia batzeki, sofa. Altxai, sofa hortatik.
Sofa, beste dut inglesez bat egit, sofa ez egit. Bueno, gero esango hiak, apuntatuko it, eta zer, no? Bueno, ni alare inglesak ni problemi ez dakat. Ni askotan guten naiz, semi egin eta Eskozia eta arraunena eta hola. Sigue sin entender ni hostias, no? Es que me miras con una cara que... Eta... Ya te estás haciendo, no? Bueno, orduan... Ni inglesez iruditzak izketik, nahiko azkatik, Markel, nahikoak. Bat, 50. Eta bestea, beste 50. Eta iruaren nala, gol. Eta hitza. Eo, zinotela eta junta, zemuz, kamareroak, zemuz haude eta 50, esan, ente hitza, Zemuz goin dezu, 50. Ba, ente hitza, zuek asko, bitzete kanpuan eta, no? Orduan, geho bestetik, esate, zen nahi zua faltzeko, arraia, aragetia, eta 50 esan, eta joan roa, bat txuleta, ekartzei esan. Eta, ondo, funtzionatze horrek, Mikel, hola da, bueno, eta aurreko batian bate galdetu zian, nola ikustezu energia berriztagarrien egokitzapena gaurko gizarteak eta kamareroak. Hani, gol, esan ditxon, eta ente intuzun gol, eta horretzen 50, bueno, Markel, bukatzeko, importaz bat izu multa dia, multak. Nahi, handoingo arkuan, peajik hortan, gu askotan estropata juteko eta bai, zuntza remolke luze egin ibiltzea, no? Trainerikoak emateko, eta askotan kontu bat, fotografi betetzen, eta nahi ondo iritzen zaite, kamionero eta kanpoko eta multak, eta garri oiri, Salvesen eta Figueiredo eta Markoik pasatzean, oiri multagarri, guri ez garri, batea eta beste ibiltzea eta, bueno, hoi bagarri, atrabentziak zuek kontu, ez, bestela 50-50 ingo, Bestela gol bestela. Ez. Zamen dit, 50 zuk, eta beste 50 diputa ziluak. Bueno, segi ondo, estáis haciendo muy bien, oso ondo, oso ondo. Sofa. Hola, zaten da, erresa. Bueno, José Luis Corta, espero que no te hayas asustado, Pedro. Cuando no se le entiende, gana. Ez zaionean ulertzen asko irabazten du. Orain, hiru fenomeno datozkigu. Hementxe euskagu lehendabiziko lerro honetan, agintariak ikusi dituzue, Markel Olanoren lehendabiziko agurra entzun duzue, baina hemen ditugu Alberto Inurrategi, arratsaldean hitz egin behar du, baina goizetik hemen, eskertzen dugu, Alberto, hemen ditugu Xabi Prieto, Aintzanen Tinas, Pedro Delgado, Miguel Etxarri, kirol munduko jendea, horietako 3 deituko ditut lehendabizi. Datozela 3 futbol munduko izar, Xabi Prieto, Aintzanen Tinas eta Miguel Etxarri. Gati el medio, Xabi. Estoy arriba. Lehendabizi, lehen ere esan diat, Miguel, baina eskerrik asko. Zorrati. Bueno, jago etortzerik ez gaur, baina hemen daukagu Miguel Etxarri eta bakarren batek esango dik, hau beti futbol munduan entrenatzaile gazteekin, gero Euskal Selekzioko hautatzaile ere bai. Eta hau futbol munduko gizon hau baserritar artean zer dabil. Baserritar artera etorri den hau, goldea baino baserritarrakoa da. Miguel, baserritarra peto-petoa. Bueno, peto-petua, ez baino gaztetik anbaizatik nire amazana, Urunitako baserrituadek, eta orduan oso ban baserritarra, gazteak gitean denbora pasatzean, hilebete, lan gutxitea, baina gehizik hartzea eta zaharrak hartzea eta horretan. Hoi denere lana baserren nina. I espirituz eta izaeraz erabat baserritarraiz. Bai. Eta atzo, Miguel, etorriko alaiz, Iagobak ezin diketa esan, eta bere alabaietz. Ba, izatek gaina Iagoban ni pasan nion,
etortzeko honea, Xabi Ride bai, esperitori, eta gero azkenean, ni etorri. Aintzane, beno, zu hiritarra zara, niri herritarritza erabiltzea gehiago gustatzen zait, baina kasu honetan hiritarra zara, hirikoa donostiarra zaitugu, baina hemen baldima zaude izango duzu, nola baiteko loturaren bat baserri munduarekin, lehen sektorearekin. Konta guzu? Bueno, aitonamonak baserrikoak ditut, eta hori da nire lotura bakarra. Ez dakit, igual, gaurko jarduera honen onduan, inguruan, bai badaukadala, arrobi edo talde, eramaten ditudan taldeen, neska asko, badira baserrikoak, arrobian egindakoak, eta gaurko jardunaldian, espero dut nire ikuspuntua ere balioagarria izatea. Aizu, orain aipatu duzun hori interesatzen zait. Baserritarrak asko izaten dituzu, edo banaka batzuk behintzat etortzen zaizkizu. Azpeitian bazen enpresa indartsu bat, ez genuen, ez zitzaigun sekula burutik pasa ere egin ark jo zezakeenik, baina itxita dago, Korrugados, eta azpeitiarrak ziren nagusiak ere, eta haiek baserritarrak hartzen zituzten lanerako. Lan gogorra zen, eta baserritarrak hartzen zituzten larre motxean hazitako jendea, sufritzen dakien jendea, futbolean antzematen alda hori? Bai, hemengo jokalariak, hemengo jokalarietan antzematen da, nondik gatozen, eta egunero ere esaten dieguna da, nondik gatozen eta nora jun nahi degun. Orduan, uste hori daukala erlazioa handia, beraien kulturarekin, herri askotatik datoz, eta horrek nabarmena izan behar du zelaian ere. Miguel, zuen eskoetatik hainbeste pasa dituk, ehunka, ez da? Ehunka. Antzematen altzen hori? Bueno, hasieran akaso bai, baino beren alde, zati normalian langileoa izaten ziren. Eta zintosasuna, beti ezatekena zeitun egin, beti prest lana egiteko, hortan notatzen. Eta ez, zola, futz egin eta erortzen diren horietakoak, Neymar eta bezala. Baina gehienak ala izan dira, ez? Geho eskolan nire Usurbilen ibilin izan. Eta Usurbiko jendeak, gehienak baserretik antoltzian, eta jendia humila eta langilea eta erresagoa lan egiteko. Bueno, Xabi, ez dakit, interpelatua sentitu gotezaren, ez nintzen zugatik ari, Neymarra ipatu dut. Xabi, zu ere hemen zaitugu ba? Donostiarra, kalekumea, nire gisa. Baina hemen zaitugu, ze lotura daukazuzuk lehendabiziko sektorearekin? Bueno, ni oso hiritarra konsideratzen naiz, baina egia da, txikian nintzenean aitatxo baserri bat erosi zuela Luis Zurraldetik, eta area desente juten ginean, eta nire anaia adibidez asko gustatzen zitzaion, bai animaliak, bai baratza mundua, nahi pixka gutxi hau, eta aitak beti esate goratzen dinun, hori, Iñaki gaztea zanean, kriston galdera pila ite zitula, eta nire galdera beti berdina zala, aitatxo noiz jungo geha Donostira. Baina, urtea pasala, guztua hartze diozu, ezagutze duzu mundua, zer nolako garrantzia daukan, eta gaur egun, esan dezaket, Donosti inguruan etxetxo bat daukadala, baratza daukagula, eta asko disfrutatzen duela. Zuek amaiak eta biok 3 seme alaba dituzue, haiek aldute harako joerarik edo? Momentuz ezagutzen nahi dira. Uste dut hori aurrera pauso handia dela, ez? Eta gero ikusiko dugu gustatzen zaien edo ez, baina eskatzen diegunean laguntzeko edo aurrautzen bila juteko edo letxugat hartzeko, momentu gustora itegue eta joku bat moduan iten du eta
Eta, bueno, uste, maitatu ahal izateko lehendabiltziko pausoa ezagutzea dela, ez? Eta horretan gaude momentuz. Bueno, behintzat ikusi dute letxugak lurrak ematen dituela. Hori da. Eta zer nolako guztua ematen duen, lurretik maira ekartzea eta janari goxoa jatea, disfrutatzea. Jagobaren ezina aipatu dugu, neuri pasa zait, Jagobaren agur bat badugu, etortzerik ez du izan, baina agur bat grabatu digu, guztiok entzun dezagun, eta hori ikusi behar dugu aurrera egin baino lehen. Kaixo, egun ondan hoi, pena hundixaz, baina ezin izode gaur zuekin egon, azken orduko positibo bat dela eta gure taldi, gaur PCR-ekin eta emaitzen zain gelditzi tokote jaku. Ezinbesteku bai ala ez, nik argi dauket, bai ez, lehenengo sektori, argi eta garbi ezinbesteku da. Nik gertutik bizizot, umetatik, berritxun baserrixen azitxeku, animaliziotartin, baratza belantzen gendun, barazkixek ondarruko azoka berute gendu zen, eta mundu hori gertutik ezautu izautez. Gero itziarra bizitza junitzen bebai, emaztian familixik gaztai etxeman lehen, eta hori gertutik bizi izautez. Mundu sakrifikaue, ez da mundu erreza, ordu asko sartu bidi, momentuko gorrak asko, baina beste edozein arlotan lantxik, ez? Adibidez, guen gauzen mundun be, ordu asko sartu bidi, eta gauz asko inbidiz, profesional mundure heltzeko, ez? Eta zentzu horretan nik jenti animauko neuke lehenengo sektorin lan eitxera, ez? Nik uste dut, ezinbesteko gauza badala, oskaliure juti bestek ez daukau, konturetzeko horreaz, naturi ikusti bestek ez daukau, lurre, itxasu, nundi gatozen, zer bidogun, eta nik uste dut mundu sakrifikau izan arren, danon bultzada bat bidaben mundu badala, eta nik argi daukot bintzat, ez? Lehenengo sektori ezinbesteku da. Entero nazenez, nire utzuni ondo beteta gongo da, Mikelek beteko da, eskerrik asko Mikel, eta zuei da noi, aurrengo baten alkarra zagoteko aukeri daukagun. Gora lehenengo sektorea. Animo! Jagoba Arrasate, kategoriko mutila. Eta Xabi, zu bien eskuetatik pasatutakoa. Jagoba entrenatzaile izan zenuen, eta Miguel berriz aitaren urrengo. Bai, Mikel duela gutxi nire txian aurkitu nun paper bat, nire aurreneko kontratua, eta Mikel Etxarriren sinadurarekin, eta bidali nion, eta bai. Honak errespetua sartuko zuen, eh? Asko. Zorrotza altzen. Jose Luis Kortaren tipokoa, ora? Ez, guztiz kontrakoa. Zorrotza bai, baina oso gertukoa eta konfiantza ematen zuena. Bai. Esposito zeukan behar badaz zeukean zorrotz fama handiagoa, la, Miguel? Bai, baina arrazoiakin, Arrazoiakin. Bai. Javier oso ondo, oso maitia zaken jokalariak, baina exigentziakin. Lana eskatuz eta zorrotz. Aizak, Miguel, lehentxeago esan ziguk diputatu nagusiak, Gaztenet programa horren bitartez, 200 eta 254 gazte bultzatu dituztela, edo lagundu dietela, lehen sektorean proiektu bat aurkeztu eta burutzera. Baduk zerbait, gure Gipuzkoa txiki honetarako, eta lehen sektorea zari galela kontutan hartuta baduk zerbait, baina hala eta guztiz, lehen sektorearen eta futbolaren arteko baldintzak alde horretatik oso desberdinak dituk. Ez duk erraxa izango edozein eskolatara joan, herri txikietara joan arren ere berdintzu, eta galdetuzkero, zuetariko zenbatek izan nahi dute baserritar? Eta, herri txikietan eta behar bada errazakoa, baina aldiz galdetuzkero, zuetariko zenbatek izan nahi dute futbolari? Eta denak tak, alde horretatik askoz ere lan baldintza erosoagoak dituzu. Bai, oira, apaitu ez, 254 uste dia desan duela. Ni uste, hori garrantzitsua dela, arlobiko lana egiteko, eta horren aldamenean prestatzeko profesio serio dela, eta eskolak, lehen izan du, Kortak esan du, lehenko eskolak guain ez diala, bat zehola lehen
hor Zizukelen aldean eskola baserriko lanan gainez, fraisoron, baina guain ez dala olako tokila, bez? Baina horren aldamenean, oik jendi hau, gazte jendi hau, seguru prestatuko dela elkartasuna olako gauza jartzeko eta geho hobeak izateko beren lanetan, ez? Eta hori ni uste garrantzitsuan, nahi asko gustatzen zait, ezatia 240 pertsona diala horren gainez, ez? Eta pixkate baserriko lanai profesionalatu eta aurreatu, ez? Bueno, dena den, hemen daukagu Xabier eta berak emango liguke horri buruzko informazio zehatzagoa, baina nekazari eskolak baditugu, zorionez, Jose Luisen informazioa etzegoen oso aktualizatua, nekazari eskolak baditugu, artzain eskolak ere bai, beraz, borondatea eta gogoa izan ezkero, badago non ikasi eta nork lagundu. Una pequeña nota, somos campesinos, pero... Ohartxo bat baserritarra gara, baina teknologia daukagu eta aldi bereko interpretazioa daukagu. Beraz, norbaitek euskerarik ulertzen ez baduzue eta konturatu ez bazarete, jakina emango dizue aparailu bat eta horren bidez dana ulertuko duzue. Zuk badaukazu, ezta, Pedro? Bai. Norbaitek behar balu esku altxa dezala eta bertara eramango diogu. Aintzane, gazteekin ari zara lanean. Futbolari izan zara, La Ligaren enbaixadore zarete gainera, biok, ezta? Xabi eta biok. Horrek zer esan nahi du, La Ligaren enbaixadore izateak? Zer dakar erantzukizunen bat, edo ohorea besterik ezta, edo zer esan nahi du? Bueno, mundu osotik bidaiatzea, La Liga marka horren atzetik eta munduko liga hoberena errepresentatzen modu batean. Baina, alegia, zu beti hain balore ederrak dauzkan kirol horretan aritu izan zara, futbolari hainbat eta hainbat urtez, gainera, futbolari oso nabarmena eta goi mailakoa, eta orain gazteekin ari zara. Baldago konexiorik bi munduen artean. Lehen sektorearekin gaur egungo futbolari gazte horiek eta baldaukate ezagutzarik, konexiorik, jakin minik? Bai, Mikel esan duen moduan, ni hasi nintzenean, ez zegoen Realeko neska taldea. Orduan, ez nuen ispilurik begiratzeko eta ailegatzeko, mutien taldean begiratzen nuen ere burua, Realeko mutien buruan. Orduan, gaur egun, lan askoren ondoren, 3 talde ditugu. Neska 3 talde. Eskolara juten zeanean eta galetzen desunean ea norbaitek izan nahi duen baserritarra, ez dakit, baina futbolaria ere, neska futbolaria ere, zaila da aurkitzea. Gaur egun, gauzak asko aldatu dira. Eta 3 talde ditugu. Hori lan askoren ondorioa da. Nondik gatozen, noragoa zen, eta saretze hori, nesken arteko elkarren berri jakitea, badagoela hortara denbora ematen duten jendea, neska entrenatzaileak, mutien eraberean, beste lekua dagoela ere neskentzat. Orduan, hori da ikusten dudan harremana, ez? Urte gutxian, edo hamarkada batzuetan, haze aldaketa. Horrentxe esan duzunean, hasi naiz pentsatzen. Ni Izarraizpekoa naiz, Urola Baiarakoa, Loiolako ikastolan ikasi genuen, eta gu libratzen gintuztenean, gu frontoitxo bat bagen eukan, eta nik harako joera izaten nuen, baina bestela, mutilak ibiltzen ziren futbolean, eta mutilak soilik. Eta neskaren bat gerturatzen baldin bazen, mari mutilen bat. Gu galaxe baztertzen genituen. Haze aldaketa urte gutxien, eta zer nolako poza aldaketa horren lekuko izatea zuretzat, ezta?
Bai, polita da gaur egun, hainbeste neska jolasten ikustea, lan askoren ondoren, hor ikustea, neska asko daudela, beraien ametsak egi bihurtu dezaketenak. Xabi, badira, behar bada, orain, futbolean asko zurte lehenago ematen hasi zineten urrats hori, orain pilota ari da egiten. Orain dela 10 urte emakumezko pilotaririk ez zegoen, eta halako lekutan omenduk bat, eta egin beharko diagu erreportajaren bat arekin, eta orain berriz, hor daukagu, emakume Master Cup txapelketak antolatzen dira, antiguan lehen gizasemenak bakarrik izaten ziren, orain neskenak ere badira, leku guztietan ari dira, gainera ikusgarritasuna ematen zaie, eta gero eta leku handiagoa daukate edabideetan, eta hori ere benetan pozgarria da. Xabi, izan ere, pilotan, gainera pilotak min ematen du eskuan. Pilotan, futbolean, dena ez da larrosa koloreko, dena ez da horiek egunean ordubeteko lana, jornala urtebetean irabaziko dik, nik bizi osoa baino gehiago, eta haze bizimodua, haze suertea, fama, dena ez da arrosa koloreko, eta futbolean ere, une zailak asko izaten dira, eta lehen sektorean hain ezinbestekoak diren balore horiek, lana, disiplina, une zailetan buru altxa eta aurrera egiteko gaitasuna, horiek futbolean ere ezinbestekoak dira. Hori da esango nukeen barremana, ez, lehenengo sektorea futbolarekin edo edozein kirolarekin. Azkenean lana behar dezu, esfortzua behar dezu, disiplina, eta hori gabe oso zaila da bai lehen sektorean ateratzea edo futbolista moduan ateratzea. Egia da, pribilegiatu batzuk gehala, zeren kriston kondizioa dauzkagu iristen garenean, baina iritsi arte, futbolean dagoen kompetentzia oso handia da, ez? Zenbat gazte Gipuzkoan Realan jolastu nahi dute, pila bat, eta zenbat iristen dian, oso gutxi dira. Eta bide horretan, behar dezu burua sende ukitzea, momentu txarretan ez erortzea, eta lanarekin eta esfortzuarekin batzutan ametsak lortzen dira, eta nire kasuan zorte hori izan nuen, baina argi izan da, bidea ez dela erraza izan, baina pena merezi izan duela. Hala eta guztiz, zuen garaian, Miguel, askoz ere zailagoa. Izan ere, gaur egun, dirua irabazten ditek, txapeldun izaltzen Realaren ordezkariak lanean ari dituk, batzuk oraindik ere, han irabazi zutenarekin bizimodu aurrera ateratzerik ez ditek izan, gaur egungo dauzkaten abantaiak eta erraztasunak, masajistak, hemen tirazo bat izan dut eta ordula orden baino lehen erresonantzia edo dena delakoa egiten, horrelako konturik bat erez, eta baldintzak berriz, ze baloi. Eta ze Euskadi Irratian soropila esaten ditek. Soropila, harta soroa zertziren haiek. Baina hori usteit, profesio guztitan, geho eta geho zailagoa dela gora jatzea. Lehen baino zailagoa? Bai, netzako. Lehenengoko mailak, ailatzeko akaso ez. Baina denbora pasatzeko goien oso zaila. Zati, prestatasuna, zu esan dezuna dena dake, ez zure taldea bakarrik. Beste guzti de ala diga prestatuta. Bueno, ikustek resultatuetan, ez? Partido gehienetan, ja 1-1, 1-0, 0-1, 1-1, eta holako gol gutxitxok, eta hoitek, zatik, dana pixkat goraka jundek, baina dana batian. Baina ni lotura izango nuke, dala, Xaberek hasi dana, ez? Langilea, konstante, argitasuna, ikusteko gora bera nola dijoazten aurreaka, eta hortan, esan dezu, eskolak eta badiala, eta ziur goraka jungoa da lehenengoko sektoria, ez? Guri
Zu zaude apenas duta zatizu zinan izan futbolista. Nien induen futbolari izan. Zaude pixkat, a ber, zuen lana zan hobia, otxarragoa futbolista. Baina ez baitzegoen futbolzale izan beharrik ere ura sekulako pasioarekin bizi izateko. Real Madrid eta Barça eta haien denen gainetik Reala txapeldun izan zeneko garaia bizi izan genian. Zure ikastolako taldea, Donostiako Hondartzan jugatu zuen, eta ni uste aliatu ziala semifinala o finala. Zate ni ikusi nun, Xabi Azkargorta entrenatzaile. Gure irakasle izan zuen. Giza joak etzian, suerte harra izan. Hark esan zidan eri Peres esaten zidaten txikitan Peres, eta hau baino gehiagoen naiz jaisten. Eta beti esaten zidan Peres, i bezain gogorra bakarren bat ezautu iat, i baino gogorroi inorrez. Aizu, hark ere zei bilbide egin duen. Ikastolako irakasle zen, guri soinketa deitzen genion, ematen zigun, eta gero munduko zenbat bazterretan ibili den, azpeitiko lagunonaketik irten, eta zenbat bazterretan ibili den, eta zuk ere izan duzu, suerte hori eintzane. Futbolak eman dizu suerte hori, mundua ezagutzekoa, jende asko ezagutzekoa. Baina suerte gehiena etxetik mutu gabe. Viajekin bai, baina bizitzen hemen. Baina mundua ezagutzea ere gauza ederra da, eintzane. Polita da leku askotan egotea, baina horrek egiten du ere hemen daukaguna mirestea edo gehiago baloratzia, ez? Ezke, kanpora juten garean bakoitzean ikusten ditugunak asko dira, baina ona etortzea eta bueltatzea zure lurrara, balorazioa asko aldatzen da. Xabi, orain dela egun batzuk aritu nahiz eztabaidan gaur egungo pilotari gazte batekin, eta ari iruditzen zitzaion garai bateko pilotariak aidean aterako lituzkeela. Gaur egungoak askoz ere hobeto prestatuagoak, eta askoz ere teknikoki hobeak, eta zuen mailan moldatuko ote zen Real txapeldun ura? 82ko eta 3ko ligak eta irabazi zituen Real ura zen mailatan arituko litzateke gaur egun? Oso zaila konparatzea, ez? Betiko debatea zen da hobea Maradona edo Messi, ez? Eski azken finean konparatzea ez da erraza, baina seguraski gaur egun baita ere ondo moldatuko ziala, zeren txapelketa irabazteko argi dago zeozer berezia auki behar dezula, eta haiek zeozer berezia bat zeukaten, ez? Txeko jendia zan, Kriston piperra zeukaten, eta lortu zutena ez da errez lortzen. Markatuko edazu, baina intzanek esan duna, mundua ezagutzen dezunean, nahi askotan gertatzen zaitez, Inglaterrara juten ginenean, egoten ginen aurre denboraldean, azte bete edo 10 egun, hor baloratze duzu hemen zer nolako elikagaian dauzkagun, eta zer nolako garrantzia daukan ez lehenengo hezkuntzan, oso zaila zen aurkitzia tomate goxu bat, ogi goxu bat, eta hemen gunean zea konturatzen zer nolako produktu daukagun eta ze sorte daukagun, ez. Horrek emate dizu mundua ezagutzea, hemen daukaguna baloratzia. Edo estatu batuetara joan eta leku aberats batean, baina hemen non da aldegaz freskoa. Hori da, bai. Usainik ere ez diote hartzen. Hala da. Eta hemen berriz, Miguel, ez ditiago baloratzen hemen dauzkagun gauzak. Bai, ala da, hemengo bizimugua lana eukita eta jendia nola portatzean normalian, ez da bilatzen osintokitan. Eta hoi konfiantza eukitzia herritartean eta ez topatzeik. Ni izango nuke guain prestatuz lotura urrungoko jendiakin, hoi bere eskutan daola. Ez, hori bilatzea, lehenengo sektoria maitetzia, hobetzia eta hori denak ongo jende gaztiakin behar du, lotura egiteko urrungo jendiakin ez.
Gaurko galdera nagusi hori egingo diet gure lehen 3 gonbidatu hauei, benetan hain ezinbesteko alda lehen sektorea, baina aurrez entzule hori eman nahi dizuet aukera, Migeli, Aintzaneri edo Xabiri galderaren bat egiteko. Daukazue jakin minik, daukazue galdetu nahiko zenieketen zerbait. Hainbeste mirestu izan dituzue, hainbeste bultzatu izan dituzue zuen etxe bazterretatik eta zerbait izango duzue galdetzeko, ala? Ze oraindik aferik hartu gabe eta lotxati. Bueno, galdera hori luzatuko dizuet, Miguel, banan luzatuko dizuet. Lehen sektorea benetan bide horretan ikusi dugun bezain ezinbesteko alda, hain funtsezko alda, mundu honek hain beharrezko aldu? Bueno, hori ziur nago, ez? Gaina geho ez gizentzeko, forman eoteko, ibiltzeko, korritzeko, danetan lehenengo sektore janak eskatzeu. Orduan hori ez daka bukaera. Orduan ni uste ezin bizikoekoa dela. Gaur egun horri ere, elikadurari ere sekulako garrantzia ematen zaio. Ni uste dakala bide asko gaina segitzeko aurreaz. Ezagutu nuenik arraunlari zahar bat hiltzen, Oriotarra, Jose Luisen herritarra, eta hark esaten zuen, urik edaten ez zietela uzten. Ura txarra zelakoan. Eta egarriak itoko espaziren ezkutuka errekara joaten ibili behar izaten zutela. Bueno, gu gaztean ginean esatzen zuen, partidua bukatuta o entrenamentua bukatuta ez zeateko ura, zatek txarra zala. Eta baina ateue, hasi baino lehen, erdin eta bukaeran, danetan. Hoi, da medizina aldatu inek eta baki. Behin lazkao txiki joan omentzen Ordiziako azokara, eta emakume baserritar bat ari omentzen, tomatea saltzen da. Jose Miel, hau hosi bezu, tomatea hosi bezu, unun auketeta. Bai, tomatea, indarra asko aldu horrek, eta bai, hone bai, tomatek indarra, be buru eustekore laguntza behar izateuta. Aintzane, hain beharrezko alda, hain funtsezko alda lehen sektorea, hain ezinbesteko alditugu baserritar Andre eta gizonak. Bai, ezinbestekoa da, elikadura, gaur egun jokalariei esaten zaiena elikadura oso garrantzitsua dela, hemen ditugun produktuak, elikagaiak bikainak dira, kanpora ateratzen zeranean ikusten duzu, eta kanpotik ere miresten gaituzte gure produktuengatik, gure jokalariengatik, gure grinagatik, ez? Eta ezinbestekoa da lehenengo sektorea, eta hori jakiten edo jakinarazten diegu ere gure jokalariei. Eta gauza bera, mezu bera transmititzen diezu ezuek seme alabei, Xabi, hain funtsezko alditugu baserritarrak, hain beharrezko. Enoski gabe. Egunean zehar ez gea gelditzen ez, bizitza oso azkar dagoa, baina ikusi egu Angel Alkainen hasierako bideoan zer nolako garrantzia daukan, ez? Zein ezai gustatzen bantxoa bat jatea, garagordo bat edatea, arrautz prejitu batzuk jatea, eta lehenengo sektorea gabe, zinezkoa izango zen, beraz, Markelek esan duen bezala, gizartearen erronka handia da, hori maitatzea, hori zaintzea, eta berdanon artean posible daukagun lehenengo sektorea zaintzea eta goraka jutia. Eta baliabideak eman beharko zaizkio, baina ea lortzen dugun transmisio hori gauzatzea. Oso mundu desberdinetatik etorri zarete, futboletik etorri zarete, 3 belaunalditako ordezkariak, bata maixuzar jakintsua, bestea ikasle eta aldi berean irakasle, eta Xabi berriz lofe zufarte ona zen, baina bai hau ere
Eskertzen dugu bi munduen arteko lotura egiten lagundu izana, eskertzen dugu zuen ikuspegia gurekin partekatzera etorri izana. Eskerrik asko denon izenean, behar honda izuela, izan ongi. Tira, polita ez da? Polita. Transmisioaz ari gara, alegia, Aiton Amona eta gurasoen gandik, lehen sektorearekiko grina, irrika, miresmena, jakinmina erentzian jasotzeaz. Datozen minutuetan gaztei emango diegu hitza. Datozela lehen da bizi, Josu Estenaga eta Maite Mantzisidor. Egunon Maite, xeri lasai, nahi duzun lekuan. Egunon Josu. Buenos días. ¿Qué tal estamos? Bueno, Josu, vienes de Navarra, de Espronceda. Josu Nafarroatik zatoz Esprontzedatik, zure anaiarekin batera, Jon anaiarekin batera, zainzuriak eta olibondoak hazten dituzue, eta baita ere zaldiak hazten dituzue. Baina erabakia hartu zenuten, orain dela urte gutxi. Kontatu nola izan zen? Bueno, egia esan, nire anaia Jon eta biok txikitatik, etxean bizi izan dugu, ze gure gurasoek eta aurreko Aiton Amonek lotuta zeuden nekazaritzari eta beltzantzari. Eta nik erabaki nuen 2006an nekazari eta beltzain gazte gisa ezartzea, duela 5 urte, ze ez nuen une egokirik ikusten bestela egiteko, ze arauzko arazo asko genituen, arauak etengabe aldatzen dizkigute, arau bat jartzen dute gero urrengoa, eta beraz nik une horretan pentsatu nuen une egokia zela estrenatzeko. Eta erabaki nuen abentura honi ekitea. Abentura komplikatua, baina oso pozgarria, oso gogo betegarria. Eta nola okorritu zitzaizuen zuek nekazari familiati batetik zatozte edo arrotza zitzaizuen? Ez, gure familian ekoizleak egon dira durela 4 belaunaldi, beraz asko zerrazagoa da, ze ez duzu zertan utxetik hasi, eta utxetik hastea gure sektorean oso komplikatua da, guztiz komplikatua. Beraz, nik zorionez etxean izan dut, eta horrekin hasi izan dut, eta toperan abil. Eta baita ere, zezen plazetarako zezenak hazten dituzue, kanpotikan ematen du ez direla oso garai oparoak, hau da jarduera hau laster desagertu egingo dela, alaxe ematen du. Nik uste dut egia esan hau ondarrezkoa izango dela, nahiz eta tradizioa egon herri askotan, Azpeitian adibidez, Bergaran, guk sokamuturrak egiten genituen, baina Nafarroan, ni sokamutila izan nintzen, bai? Hemen eukitzen ditun. Eta zer moduz pasatzen zenuen, ondo? Beldurra? Egia esan izugarri gustatzen zait sokamuturra. Eta nera nahiari oraindik gehiago, ni gehiago nez Azkoitiatik pelotagatik, eta bera Azpeitiarragoa da. Baina bioi izugarri gustatzen zitzaigun sokamuturra. Eta batez ere Azpeitian, Azpeitiako plazan, hain leku zoragarri horretan, ikaragarri atentzioa deitzen dit. Une hartan, kareharri hartan, han harria igatuta dagoela, sokamuturra egin delako urte askoan. Sokak Zia dauka, eta han kantxoi bat harrapatzen du, kantxoi bat harrapatzen du, eta kantxoi hortan sekulako sartunea eginda dauka, sokak berak, pentsa zenbat eta zenbat urtean, zenbat metro soka pasaote diren handik. Y es algo que, la verdad es que me encanta. Benetan gustatzen zaidan zerbait da. Eta, Josu, nire amuna, nire ama aldeko amuna, Gregori izenak, Antzuitza baserrikoa zen, Mutrikokoa. Eta han ere,
zezenak zituzten, eta pentsa, kasualitatea. Maite... Nekazari eta abeltzaina zara, zinen eta izaten jarraitzen duzu, baina orain dela urte batzuk nekazal turismoarekin uztartzea erabaki zenuten. Nolatan izan zen hori? Ba, erresa, lehenengo sektoretik ezin dialako fakturak ordaindu. Etxea eroitzen zaizu, obratin berdezu, esnia ez dute ordaintzen, ba, diru iturri berda, eta nire ama eskailera garbitzen eskatu zen, eta, bueno, ertera bat. Amaren burutazio izan zen orduan. Zen aitak ez nahi, Ez, Ez. Ze iruditzen zitzaion, zuen esentzia galduko zela edo? Ez, nire izeko eta aitak esate, jo, eta hemen etxe gueltan kanpotarrak ibili berdue. Baina, klaro... Horain, sukalde inguruan, ezagutzen ez dugun jendea sartu behar aldugu. Baina, bueno, tristia da, olako produktuak sortze iteu, eta ez da ordaintzen. Osea, nik ez dut ezautzen beste sektoreak, zuk iten ezun lana ordaintzeko, subentziak bersat, eta nik arrutirita askotan esan diot, gehiago mane balen baseon getorri. Baina autosuficienteak izan berde, gure produktua ordaintu seguk lan bat indeu. Hori ez da ulertzen enpresa baten edo denda baten, zerbaitik guri bai. Eta orduan, turismoak ordaintzen badu, turismoa jarri berda. Damurik? Damurik? Ez, bueno, damua, ez. Tristia da, ertera horiek bilatu berrizatea, damua ez, gaina azkenengo 2 urtetan, abeltzaintza dakaulako turistak gehiago etortzezku, ez? Zer da, behi bat. Behi bat, jendeak ikusten du hipopotamo da. Berezitasun bada, ez da? Jendea da, muy kutre. Muy kutre. Ume batek jartzen zu txal txiki bat edo antxume bat edo zer, eta bueno, ya está feliz. Ja, erottuta. Eta umeak usto harin badabe gurasoa ja ikusik ez, zerbez hartzeko. Irubituko zaie parke jurasikora joan direla, Jo, mientras haga barbakoa, tu me cuidas. Antxume bat ikusi dut. Eta ura kontatuko dute gero Madrilen. Antxume bat ikusi dut. He visto una vaca. Puedo con una teta. Bueno, Josu, hoy has venido a... Gaur etorri zara Donostiara, ze polita dan Donostia, Bai, ederra. Eta ez du inolako zer ikusirik errealitate kultural eta laboralarekin espontzen dan zenbat biztanle bizi dira. 100 bat biztanle gara. Beraz, ez du zer ikusi handirik. Eta zura dineko jendea esprontze dan zertatik bizi da. Landagunetik, bueno, kontatuko dizut nire herrian, landagunetik bizi gara ni eta anaia. Eta gainerakoak zure herrian zu eta anaia bakarrik esprontze dan. Bai, tristea da, baina horrela da. Eta gainerako gazteak gutxi dira, bueno, harrita zurutzen duzu. Ari gara esaten biztanleen 195 ularo gehial, 64 urtetik gorakoak dira. Beraz, belaunaldia aldaketa oso garrantzitsua da guretzat, ze herriak pixkanaka hiltzen ari dira. Murrizten ari dira eta biztanleek alde egiten dute, beraz, enrara biz batzuk zarete. Bai, gu gara desagertzeko zorian dagoen espezie bat egia esan. Enuen hau espero, inondik inorare, horixe da duguna. Zelen irekideak esan duen bezala, produkzio kostuak, zuk ezin duzu elikagai bat sortu eta gero kostuak, produkzio kostuak ez ordaindu. Ez baituzu kostuak ordaintzen, orduan porrotera zoa zuzenean. Zure negozioa ez balin bada bideragarri ekonomikoki, ez duzu zer egin. Maite. Lehengoara itzuli nahi dut pixka bat berriz ere. Zeuk aipatu duzu eta zuen eradoana zerbaiten bila doa. Ez du zuenera joan baldimada, esan nahi du Hotel Londresen edo Maria Kristinan aurkituko ez duten zerbait bilatzen dutela, eta ez dakit bat ere, baina
pentsatzen dut behar bada familientzat izango dela oso erakargarri, ezta? Aurrak eta dituzten familientzat. Bai, gure helburua hala da. Ni beti izatet, umeak etorkizun bezala hartzaiteu, eta nik izatet umeak ez dira etorkizunak, baizik eta presente badala. Zugun momentuan ez bakazu ume horrentzako zerbitzu bat, ume horrek ero ez du zerbitzu hori moen berdu. Eta nik utzait ezik eta jaiotzen momentuti berdezula. Orduan, heldu batei ezatia natura zaindu berdula, hobeto da, jaioan ume hori animaliak eta landa eremua errespetatzen erakustia, bere gurasoa erakusten hastia baino. Azken baten, ume horre bezala gurasoen gatik gaizki ikasiko. Umiak, nik pertsonalmente umiai bai norberan entusiasmoak eta hilotzen saiatzen ezen pertsona bada, adibidez hauek izango dute norbeak kapasa sentitze balin bada alde zula, ez? Nik umei berdin, hau da animali bat, ikutura ikezu, baina bui ezin dezuin, zakarra botatzen mazu hiliten dia, harri bat botatziak makineria puskatu, makinerian belarreta jun, hori animalia jan puskatu, zergaitik kotxeak ezin duten belarra zapaldu, hori oso umetatik hasi berdan lan badat. Orduan, ni saiatzen naiz, tortolito eskuteakela espadauen lekuta eta gure etxa umeak guztua sentitu berdu. Eta txoke handia izaten alda hientzat. Nik badaukat irudi bat, umetako irudi bada. Baina guk inguru osoa dena baserritarrez inguratuta geneukan. Nik joera ikaragarria izan dut gainera, eta nire lagunik handienak Zeleingo Juan Jose, eta Aldakaizko Muxu Gorri, eta Arretxoko Jose Angel izan dira. Oso mundu horretakoa sentitzen naiz gainera. Baina, hala sentitu ezarren, inguruko larreetan gukanadua ikusten genuen. Eta traktoreak ikusten genituen. Eta baserritarrak sega pikatzen. Eta halako batean, autobus bat etorri zen, Madrildik. Eta han basilika inguruko larre batean behiak ikusi zituzten, eta ez dakizu nolako zirrara eragintzien behiak ikusteak. Sekula behi bat ikusi gabe zauden. Antzeko zerbait sentituko dute zuen era joaten direne? Bai, nik uste fase horreta jo baino leheno aurrena bi komenta joteala. Aurrena huela mierda, bigarrena hai moskas, eta hirugarrena hai que guai. Uste prozesua ala juteala. Bueno, ez da txarra, ez da bilakaera txarra. Eta askotan gurase behi, esan behar, guarda el móvil, disfruta hau, eta gero atea argazkien. Bai, prozesua ondo disfrutatzea azteko aurrena, parri egiten du, baina egunero komentai horiek, ze huela mierda, baina hiriburuan huela kontaminazion, ez? Eta gurean ez, ez dakit. Ezberdina, oso mundu ezberdina. Orain dela 2 urteko jardunaldietan Asturiasko artzain famatu hori izan genuen. Nel. Eta bai hori da, Nel. Eta ura oso zorrotz aritu zen, hango hoteltxo bateko nagusiaren kontra, nonbait salaketa jarri ziolako, baserritar bati, oilarrek bere bezeroak esnatzen zituztela, eta zuek izaten alduzu horrelako kexarik? Bai, txixa botatzen aztezea eta txaperuak etxean dazkaso manu gueltzen guak, usu maian txaperua ditzeo. Tortzea eta bale, agur, eta ertzainak askotan, eta... Baina, bueno, berak etortzea obligazioz, kaso iteizu eta ondo, bai, ben agur. Baina jendeak juteak jatzea, eta atasak irikitala batzea. Eta behi hartzen da behi horrek orion bezala baten bat hiltzen badu, nik unbertek hartzela, zuk gaizkin dezulako baten batek gaizkin durako. Bai, nahi bazertar bezala gauza askok mina emateie, eske hauzuan da, Tolosan ekide guantxe Euskal Herriko frisoi txapelketa, eta esan zian, behan ni bezala guantxe jarritu robotak. Esan zian, guen dela 2 urte guan gogoera hon, eta ni behidanak penduko nitun. Egoera ekonomiko eta soziala oso txarra da. Torren, karo, ja, ala minima, tortzen baizkizu, ertzainak etxea, zateri, junei bera, dutziak pakian, ez? Eta ni turismo motibizinez, baina horrek ez du batek bezdeak entzen. Ez daka zertan, eta gein, nik albuan dakat ofizina batzuk, eta oso harreman hona da, etxetarreko enpresakin.
Ez daka bi mundu ezberdin ezatezearako eskopetatea berrikan. Baina bai daudela arauak ustet, hemen oso filosofia hona da, baina gaur realidadian behak esan duen bezala oztopo asko daude, oso asko. Osea, guri Zumaian flixe asuntoak indan, etxetikan, itxaso guztia ikusten da ez, eta flixeko ruta dana gure etxetik pasatzen dira. Eta oraingo uztaian ata dute legedia nere zelaian kotxe bat dalin badao, udaltzaingo etorri eta multa jartzeko, uain. Ze UNESCOn guaz ez dakizen bat urte. Eta guaz igual 10 piku urte, 15 urte dut hori fomentatzen, ez? Muturtu egin behar, Horrena eta guri zeuk aurre babestu egin eta behar. gero fomentatu, ez? Nik uste, ez dakit, oso polita da, hemen notia dana, baina gaur realidadian nik hau zuen ikusteko zai gaude guantxe bertan, noiz emango guen baimena, ba igual Donosti blokeatzeko eta barkatu dena, traktoreak atea eta zaten mugituko. Josu, vayamos a cosas prácticas. Josu, joan gaitezen gauza praktikoetara galdera intimo bat. Nobia dukazu, neska duzu? Neska laguna, bueno, hortxe nabil. Ze noski tema gai hori komplikatua da, zure lagunak 8 ordu egoten dira enpresan, lanean, eta asteburua libre dute, eta zuk ordu pila sartu berrituzu. Bai, ordu piloa sartu berritut, eta sasoiaren arabera ere noski, ze ez da gauza bera lehenik eta behin animaliak izatea, beltzaina izatea, edo oso ondo montatzen duzu rolua, edo beste dira 24 ordu, baina 22 bai. Eta beraz beti lotuta zaude, eta oso komplikatua da gaur egun, ze jendeak aisia nahi du, denbora librea nahi du, eta ez du egun oso egon nahi lanean. Beraz asko gustatu behar zaizu, eta ze bizi ere bizi behar duzu, eta zure lanaz maite minuta ere egon behar duzu, zu maite minuta zaude, bai, lanarekin bai, zorionez bai, eta oso komplikatua da bai. Bai, gai hori asko aipatzen dugu lanuren artean, eta batez ere sektoreko adiskideen artean. Eta zu gurasoek zer diote. Arro daude egiten duzuen bideaz, nola bizi dute. Bueno, bai, uste du gurasoak arro daudela egiten dugun bideaz. Ikusten dute zer egiten dugun, ikusten dute ez dugula gaizki egiten, eta nik uste du pozik daudela. Nire aita beti erakutsi zigun Augustia txikitatik, eta nik uste du pozik dagoela, baina hori berari galdetu beharko zenioke. Josu, gainera erakunde bateko, nekazaritza erakunde bateko kide zara, eta uste du funtsezkoa dela gazteak ordezkaritza organoetan egotea. Eta zuen boza entzutea bai oso garrantzitsua da, ze azkenean gazteak ez bagara elkartetan sartzen, alferrik da, ez gauden gu, animatu egiten ditut gazte guztiak kooperatibismoan sar daitezen, erakundetan sar daitezen, elkartetan, bidei egin ditzaten, olako tokitera etor daitezen, sektoreko jendea ezagutzeko, kezkak trukatzeko, eta benetan jendea ezagutzeko, ze horrek bere garrantzia du. Horrelako solasaldiak, Maite. Bai, nik uste gehienen kasuan bezala naiz la rara de la quintada. Bai, esatez jo, baina ez dakit, bizitza errexo bat hartu, ez? Zure orduak sartu, zure hilabeteko porra, zure puentiak, zure... Baina ez da nire guztoko, ez? Azko bat emeak esan du bezala sektore badago maite dezu o ez dezu maite. Eta ematen ez dakit sortez o desgraziz maite dugu, eta... Baina bai, behai bakite maite etorriko da aldunian, eta berandutze balin bada sose pasa zaio, eta oitu dia, ez dago ez dik. Bueno, suertez esan dezakegu, suertez hortza euskategula. Eta gainera, pozgarria da, zuen gandik hori entzutea, gure jarduera maite dugu. Pasioz bizi dugu, eta guk baserritar abeltzain izan nahi dugu. Josu, ez tan... Funtsezkoa da, hain funtsezkoa da lehen sektorea, hori da gaurko galdera. Bueno, kontura zaitez 5 aldiz jaten dugu lagunean, eta orduan funtsezkoa garala, ezin dugu hutsegin. Eta horren barruan egunero bilatzen dugu hobetzea gure lana, eta ekoizten dugun hori hobetzea.
eta egokia izan dadin kontsumitzailearentzat eta ahalik eta produktorik onena. Beraz, etengabeko borroka horretan gaude, borroka horretan gabiltza. Eta pixka pendiente gaude, zea araudi, iristen zaizkigun, Bruselatik ze horrek markatzen digute jarrai bidea, ez dago besterik. Beraiek esaten zute zer egin behar duzun, eta ez baduzu egiten, ekonomikoki jasotzen dugun laguntzak entzen digute. Gain kostuak izateagatik. Beraz, ez dakit, nik uste dut etorkizuna handia dugula, eta ezartzen diguten araudien mende gaude. Maite? Seskoak altzarete. Ni berekin bat natorrez, azkematen arnazten deuna naturak emateigu, elikatzen gea naturak emateigunakin, ikusten deu paisaiak naturak emateigu, eta hoiek zaintzitunak lehenengo sektoria beha. Horan, o arnazten segin nahi badu, jaten segin nahi badu, eta paisaia politia ikusi nahi baiteu zuteik eta gabe, lehenengo sektoria, berda. Josu, seguro que antes de que... Ziur nago, Juan, aurretik, segurenez norbaitek galdetuko dio bere buruari Espronceda, nun dago hori Espronceda? Espronceda, dago Lizarra inguruan, Lizarraldean dago, eta mendebaldeko partean hor dugu muga Arabarekin eta Errioxarekin hor gaude, mugan, hor Nafarroa erdialdean. Eskualde ederra, hor dugu Allobar mendilerroa, Kantabria mendilerroaren jarraipena, benetan ikusgarria da. Guk ditugun bista gure bulegotik, hau da traktorean nagoenean edo animaliekin nagoenean, benetan paregabea dira. Eta horregatik, horregatik uste nago lapazin. Eta Esproncedar jator bat. Haze ordezkaritza etorri zaigun Zumaiatik eta Esprontzeatik. Arro egoteko modukoa. Eskerrik asko bioi. Gozatzen ari naiz. Asko gozatzen ari naiz. Oso gauza jakingarriak, pasioz bizi duten jarduera bati buruz, pasioz hitz egiten duen jendea, eta alatsuko mezuak jasoko ditugula iruditzen zait, ondoren etorriko zaizkigun 4 gazteengandik ere. Datozela mesedez, Maria Abete, Markel Entzuntza, Adur Gorostidi eta Miren Arinordoki. Eta bat falta zait aurkezteko, Jon Larrinaga Arabarra. Hementxe dugu. Beno, ongi etorri, bostoi, nahi duzu moduan. Zer modu zarete? Ondo? Adur? Abaltzisketarra, zertan aritzea daizi? Ika egingo diago, ala? Bai, badimak? Bai. Badianik lagun bat, asko maite dudan lagun bat, zestoarra. Ni baino, 22-23 urte zaharragoa, Xabier Iriondo, oso pilota munduko gizona, eta elkar ezagutu genuenean ere guk diferentzia berbera, 22-23 urte. Eta, etzegia, hasieran ala irtentzitzaidan, eta harreman batera asiz gero zaila izaten du galdatzea. Eta nik beti, egunon, Xabier, ze modu zaude, eta beti esaten zidan, nahi eziapa zukaitzein, da, Dios, da. Berriz ere alaxe sortzen, da, alako batean pentsatu nian, Dios, gaur Xabierri, ika inbertzioa pa. Joan atzaiok eta, egunon, Xabier, ze modu zao? Behiratu zidan, hola, eta bauan garaia errespetoz hitzeiten hasteko. Ez alda ederra. Bai, ala egikaitea baino, igual hiri bakarrik merko niken nahi buruakin ikasienok, inakin buruakin. Ara, ez du, maixu txarra izan. Eta harek esatezian taldeen, bate magateaz zanen igual, ez? Errexago beste da, ika ingoia eta, baina talde imerdiok, ez nahi, ika talde ikea zailedek. Arrazoi duk, baina ik neri ika egin eta taldeari zuka errespetu ederrean. Bueno, María, vienes de
bodega... Maria Bodegas Maximo abetetik zatoz, San Martin de Unxetik zatoz, ardoa egiten duzte artisauen antzera. Eta ez zaizu beste erremediori gelditu, eta lan hori egitera, bultzatu egin zaituzte, behartuta sentitu zara, edo zeuk horixe egin nahi zenuen. Egia esan, mikrofonoa pixkat elkartu, egia esan, inorkaz nahu behartu horretara. Egia da, familiako upategi batean egotea, eta etxean bizitza osoan, familia eukitzea, ama, gurasoak, ardoan lan egiten, eta ondotan lan egiten, asko baldintzatzen zaitu. Baina une batean, erabaki nuen nire ikasketak egitea, zuten inolako zerikusirik upategiarekin, eta zekasi zenuen ingenieritza industriala. Eta probatu nuen, suertea hortik, eta beste lan batzuk ezagutzeko, eta beste sektore batzuk ezagutzeko, baina azkenean konturatu nintzen, gustatzen zitzaidala, ardoan lan egitea, baina enuela hor bizitza osoan egon nahi. Baina mastiak eta ardoak egia esan beti gehiago sentitu izan ditut barruan, eta lehen bikidek esan duten bezala, azkenean ni asko bete izan nau, eta grina gehiago sentitu izan dut horrekeko, eta zure bizitzaren parte den zerbaitetan lan egiteak gehiago betetzen nau, eta ez bulego batean egotea, eta gero gainea familiako negozioa izatea, eta artisauen antzera egitera, eta horrek sentiaraziko dizu, gehiago dela zurea, ez, bai. Bai, segurenez, horrela adierazten dezakegu ze harreman dugu mastiaekin, eta mendialdearekin, eta gero gainerako erakutsi. Enpresa batean hasi gintzen lanean, eta gerora erabakiuen abeltzain izatea. Nolaz? Abeltzain ni uste txiki-txikitatik, izan gehala. Ikasketak eta egin izkian beste alor batetiken, eta alorrarrak amantzuken enpresa baten lanitea, bertako bazkide izatea, eta aldi beren abeltzain izaten segitze ginen, ez? Etxen geneukean ustiategi bat, eta bertan lanit egin. Eta nik uste momentu bat iritsi zalaia, bai ikuiubeak inbertsio batzuk eskatzen zitulako, gurasoke aurrea behi da urte luzetako zehatzeukealako bertatiken, aukera bat ikia, ez da? Eta guk aukera izateko aukera izan ginen, eta egin ginen, nahi eta biok, aurrena biabilidadeko plan txiki bat egin ginen, ikusteko horrek eman zezakela, eta ondoren, piztina salto egin ginen, ude asko zeon ikusi gabe, ez? Baltzegoen? Asko ez, belaunetan hola. Minik ez duzu behartu dintzat. Ez. Eta, oain hor gabiltxok ez murgildutan, damuik etzuke hau. Erabaki bi hartu izan genulako, txikitatik maiki izan diun gauz bat izan dek, eta ezautzei gauz bat ez. Igual alde izkutu egei ezautu iguain ez, burokrazi dauzken zeak, eta lehen igual oinbeste gauzo bitaz ez gitzuan enteatzen ez, animalin euneroko lan eta ez da bai, bere gogortasun ez de bai, baina burokrazi zeuzken mila iskin izkutu gogeatzituen gutzako, eta oain hoi sufritze izkiu, eta badek igual gure egunerokotasunen gutxina maitie deun alorra badek burokrazia. Bueno, dena den, etzarete esprontzedan bezala eguneko bi bakarrik, abaltzisketan. Abeltzaintza, nekazaritza, mundu horretatik bizizareten gazteak. Ez horren gutxi ez gehi izango, baina abaltzisketan, gehi izango, baina abaltzisketan ez da beste munduko gazterik. Beno, gaur ez du hemen xiberotarrik eta xiberotarsarik, eta atorren urtean saiatu behar dugu bakarrematek hartzen. Baina badugu Nafarroa behereko anauzetik jintzaukun lagun bat, hunkizin miren. Zer diozu? Untza, Bueno, zu izozki laboraria eta izozki gilea zira, fruituak
eskuz dituzu biltzen, jakin nahi nuke zuen lanaren berri, biziki polita atxeman dut izena, Milika. Bai, beraz, ni anauzen instalatua naiz laborari bezala, fruitu arbolekin eta fruitu tikiekin, eta nire fruituekin izozkiak egiten ditut. Fruitu izozkiak. Utsetik hasi nuen nire txaldea duela 4 urte. Nondik sortu zen ideia? Sortu zen ideia nekazaritza agronomia ikasketak egin ditut gaztedanik, teknikari lanetan lan egin dut, eta ondotik ondu dut proiektu hori nekazaritzan lan egiteko. Eta beraz luja sekatu eta atseman ondoan zuaitzak landu eta emeki garatu da proiektua. Eta beraz iaz hasi nintzen fruituak bestelakatzen eta saltzen. Eta nekazaritza ekologikoan lan egiten dut. Eta hori zen ere, hastapenetik garatu nahi nuena, laborantza egikoiaren eta ekologikoaren modeloan lan egitea, bai inguramena zaintzeko, osagahia, nerea, besteena, eta egiarekin lotura ukaiteko ere, eta hortarako salmenta zuzena egiten dut, kontsumo taldeetan, biodendetan eta likuko ostatuetan. Eta unsaioak idadena? Eta, bai, Kontentzirea? Konteniz. Bai, eta ala ere gerota gehiago gira iparaldean hasteko etxaldetik sortu ez direnak ere laborantza proiektuak ere maiten, edo etxalde batzu behiz hartuz, edo sortuz utxetik ere. Bitxi da, Maiteren kasuan eta zurean, bietan ere, ikasi duzuenarekin deus ikustekorik ez duela egiten ari ziztenak. Nereak bazuen, nekazaritza ikasketak egin ditut. Jon, Arabatik etorri zara. Zuek txerriez aziendarekin aritzen zarete Legardan. Bai, Legardan dauka azienda eta gero nik Amurriokoa naiz. Zuek zertzatozte, gurasoengandik erentzian hartutako zerbait da, edo zuek ere igerilekura jauzi egin duzue zertzegoen jakin gabe? Nik beti bizi naiz Amurrion pisuan, baina udan eta asteburuetan jaten nintzen baserrira. Beraz, kalekumea zara? Bai. Jaiozez? Txikidatik egon naiz baserrian beti. Eta animaliak eta baserriko mundua beti gustatu egin zait. Gero txirrindulari izan naiz, gero lanean lantegian ibili naiz eta oportunitatea sortu zitzaizuen? Bai, sortu zidan eta orain dela urte bete bat erosi nun txerri granja bat, hor Legardan. Zeu bakarrik? Bai, ni bakarrik. Zeu bakarrik, ausarta, Bai, horrexegatik, dira, ez dago gauzako orain ez daude ondo. Edo joten zara volumena, edo pertsona bakarra, zaude esklabo bat desara zara. Ez bat dizu beste pertsona bat jartzeko, zaila esaten da. Josuk esan duena, 24 orduaz, baina 22. Bai. Markel entzuntza zu Bizkaitik zato, Zerrigoititik, Txapelkop kooperatiban aritzen zara. Zertan zehazki? Bueno, gu kooperatiba bat gara, 10 pertsona gabiltza hor lanean, 10-etatik orain 6-40 urte baino gutxiagokoak gara, eta izatez Txapelkop izango zen formula bat Bizkaigan elkarteari jarraipen bat emateko. Formula honekin ikuilu berri bat egin dugu, eta beste 40 urterako planteamendu batean, 10 pertsonako talde bat hasi gara hor lanean, eta guk behiak eta ardiak dauzkagu, egiten ditugu esneki mota desberdinak, 7 produktu inguru ditugu, dena era ekologikoan egiten dugu. Bizkaigan elkarteak 2000 urtetik edo daramaia ekologikoa lantzen, eta dena salmenta zuzenean oinarritzen da. Inguruko herrietan saltzen dugu, bai Mungialdean eta bai Gernikan, eta bai inguruko eskoletan ere bagabiltza jogurra eta bagazta eta horrelako produktuak ematen. Kooperatiban egiten dugu lan, 10 pertsona gara, guztiok egiten dugu dentarik, guztiok saltzera joaten gara, guztiok animalekin ibiltzen gara, guztiok gaztandegian ibiltzen gara, eta formula honekin orain lortzen ari garena da, bai asteburu batzuk libratzea txandakatzen, eta bai urtean opor gutxi batzuk hartzen, guztiok
bere bizitza bai soziala edo familiarra edo kontziliatu ahal izan dezan. Eta pasadan urteko iraietik ere hasi gara batzuk goizera eta batzuk arratzaldera lan egiten saiatzen, eta momentuz formula funtzionatzen digu, eta asmoa da horrela jarraitzea. Uste dugulako gaztei ere gaur egun 365 ordu lan egitea, eta 24 ordu egunean ulertzen dugu egin behar dela, lehenengo sektorea oso gogorra da, baina guk uste dugu bilatu behar ditugula igual beste formula batzuk ere bai, guzti horri aurre egiteko eta bizitza duina edukitzeko. Gure filosofia beti izan da lurra zaindu, abereak zaindu eta pertsonak ere zaintzea. Labur bilduta. Herrigoitin baser txarrizati ez da bitxikerize. Ez da bitxikerize. Nik euskera batua zen jo berba, baina nik gure bizkaiera, baina lagunak esan duen moduen taldi eri apurbetu lertzeko. Ondo induzu, ondo induzu. Ikusten dut oso mundu desberdinetatik zatoztela, eta oso inguru desberdina daukazuela. Josuren... Non dago Josu? Hor dago Josu. Josuren bakardadea oso deigarri gertatu zait. Anaia eta biak dira, baina 111 biztanle eta baserritarra beltzainak beraiek, 2. Zuen kasuan oso desberdina da hori, ez da? Txapelkopen asko zarete, elkarri babesa ematen diozue. Bai, gure kasuan desberdina da, egia da, guk sorte handia auki dugula jendea bilatzeko orduan, azkenean praktiketan igual etorri dira nekazal eskoletatik, edo ni ere horrela hasi nintzen 17 urterekin, orain dela 10 urte Artzain eskolara joan nintzen, da praktiketan joan nintzen ara. Non da Artzain eskola Bizkai? Ez, Arantzazura, oinatira. Arantzazura. Nikolasen gana eta. Hori da, Nikolasekin eta egon nintzen nian, bai. Eta gero nire lankidea bai hemen nirekin etorri dena Xabi Artzain eskolan ibiliakoa da, Iruñako nekazaritza eskolan bai, eta gero etorri zen praktiketan, orduan geratu zen, eta horrela gazteak joan dira etortzen, eta egin dugu talde bat, eta orduan ez gara guztiok herri berdinekoak, ni adibidez Arrietakoa naiz, Xabi Mungiakoa da, Jabito beste lankide bat Urdulizkoa, baina denak ingurukoak gara, eta denak daukagu gauza bat amankomunean dela nekazaritzatik bizi nahi dugula, eta kooperatibismo hori landu nahi dugula nekazaritzan. Ez duk apustu makala, adur. Apustu hori egin, eutxi, baina denoi sumatzen dizuetan faktore eman komun bat baduk. Eta duk, zuen izaeraz, zuen lanaz, zuek adierazten duzuenaz, lehen sektorea, oso arro zaudetela. Bai, nini alneo mintzat. Iketen lana gustatu jezaiak, inguru ere bai, iruditzen zaiak eredu hon baten egiala lanen, eta produktu hon bat sortzen egiala, eta horrek bazuzke baita ere, albokalte bazuzke, lan hori horremeste gustatzek, igual urtetan, ordui gabe lan itea, tradizioz ekarri hau, eta igual bade bai garai bat, beste modelo batzuk bilatzeko, o badek, bestela igual, horraz bideon azalduan bezala, bukatu ingoek, egon goituk folkloren gatik amanten batzuk jarraituko gela, baina igual lan mundu bezala, bukatu inberkuna jarraitze izalago izango, ez? Nik matiz txikitxo bat egin nahi nuke, eta da guk hau egin ahal izan dugu, Baizkaiganek ja 40 urte gara matzalako, eta guk ja masa klientelar bat banegen eukan, gehien bat izan da, lan formula aldatzea, seguk ja baserria bagen eukan, egia da ikuilu berri gain dugula, baina klientea bagen dituen... Oinarri sendoa zen eukan. Oinarri sendo batekin hasi ginen, bai. Zeu eskuen mikroa daukazunez, zeurekin hasiko dut erronda, Markel. Lehen sektorea hain funtsezko alda, hain ezinbesteko altzaituztegu? Bai, nik uste dut lehenengo sektorea funtsezkoa dela, eta
funtsezkoa da bai hemen bizi garenok bertoko produktuak kontsumitzea. Zenbat eta bertoko produktu gehiago kontsumitu, lehenengo sektorearen behar izan gehiago egongo da, eta gazte gehiago inkorporatu ahal izango dira, jakinda egiten dutena gero irteera bat izango duela. Orduan, lehenengo sektorea garrantzitsua da, eta lehenengo kontsumitzea bertoko produktuak ere berdin oso garrantzitsua da. Miren, anauzen baduzu... Osatzen aldut behar bada jaiten duena? Bai. Eta beraz, bat egiten dut jaiten duzunarekin, eta osatu nahi nuke ala ere, gehituz behar bada bertakoa garrantzitsua dela, baina ala ere gibelean den laborantza modeloa galdezketatzen aldela ere, ala ere gerotagiago ikusten dugu laborantza joaiten dela industrializazio batzetarat, beti eta pozain gehiago baliatzen dira, eta beste, eta horrek kutsadurak eragiten ditu, beraz osagarriarentzat eta inguramenaren kalitatearen zat, bada bertakoa eta bertakoa bainan kalitatezkoa ere. Markelek errandu, bakoitza bere produktua behar duela saldu, profita ezazu xantza, milika izozkiak. Milika izozkiak. Horretan, saltzen behauzu ikasi, Miren. Saltzen dut, bertan. Beraz, ipajaldean badut nire sarea eta justuki ez dut mugaz gaindik garatzeko proiekturik. Uste dut, hobe dela, etxalde txiki asko izaitea lujaldean banaturik ezen ez eta garatzean ere. Maite, tan imprescindible es el primer... Hain beharrezkoa ezin bestekoa alda lehen sektorea. Maria, barka. Bai, era bat ezinbestekoa. Josuk esan du. Jan egin behar dugu. Ez bakarrik jan. Beste gauza asko mantendu behar dira, paisaiak, ingurua. Niretzat garrantzitsua da. Ze uste dut modu egokia dela herrietako bizitzari eustea. Ze oraintxe despopulazioaren mamua datorkigu eta orduan nekazaritza lan hoiek lotzea herri txikietan bizitzarekin ezinbestekoa da. Eta maikidek aipatu duten bezala bertako produktu hori jasangarria, nekazaritza ekologikoa horrek zentzu askoz gehiago dauka etorkizuneko zerbait sortzeko. Puntua. Beraiek esan duten bezala oso funtsezkoa da eta bestela ez dira herri txikitan hurrengo urteetan ez da inor geratuko. Baserritarrak badaude saia dago, denon artean eta instituzioak sartzen badira sustatzen, nola esan sustatzea. Adur, bukatzeko zer esan nahi digok. Ez esan ebanik. Lehen azkain, ze esan behar dianik. Ni uste hor Maitek esan dula, ez? Produktu bere balioa euki behar lukela, ez? Ni uste hoi dela etorkitzune izatezkotan funtsezko goz bat, produktu baloratzea, bere prezio duin bat eukitzea. Ez dela posible daukan lan guztiarekin eskatzen duen ahalegin ordu sakrifizio guztiaren ondoren, edozein saltokitara joan eta Coca-Cola gehiago pagatu behar izatea. Litro bat esne baino. Bai. Alaik. Eta geho, ibal, sektoren ingurun jarrita daun administrazioke, bazikigu, ekonomikoki launtzea bere kostu ez eukek, ez? Baina, pixkat, nik esangonik maitasun pixkatekin hartzeare gustatuko litzaigukek, ez? Eta gauzek errestea, ez? Askotan ez tek gauza hondik behar izaten, baina etzekitik. Adibidea, jarriko jat, aste honetan, aurreko asten, makinaria bateako diru laguntza etorreuen, baiztatu ziukea, ez? Jaso dula, Xabierri poltsa soltatzea kosta zaio, baina soltatu ikalako baten, da pixkat aliatu zaiguk, ez? Eta
guk makina hoi eosi deula justifikatzeko, gure prozesu egin berrik, ez? Eta gure prozesu hortan galduta ibili gara telefonon batea hotxeinez, egon behar dezu arekin. Bestea hotxein, oporreta junda eta oainez. Ezkenen telefonon abil, pato mareatu bat bezala, eta igual, telefono bestalde hartzikena maitasun pixkatekin izango alike, nik ingo izut hoi egon lasai zea, maitasun minimo ire, eskertuko nike administrazio aldetik ene. Protokoloa pixka bat arintzea, alegia. Apuntatu dik, Xabierrek, apuntatu dik. Hor bazarete gazteak, hemen ere bai, galdera gurutzaturik egin nahi baldin bazenute, hortik onna edo hemendik horra galderarik egin nahi bazenute, horrentxe duzue aukera. Ez? Bueno, Markel, Miren, Maria, Jon eta Adur, eskerrik asko bostoi, Markel Euskara Batu doktorean egiteatik. Eta orain, eten alditxo bat egingo dugu 11 eta 10 minutu dira. Aitziber, ze ordutan izan behartuko bueltan? Ordu erdi barru, bueno, tartitxo polita gukagu. Ordu erditxo bat, kafe hartzeko. Jose Luis Korta baino zorrotzagoak izan zaitezte mesedez, besarkadak eta musuak eta datorren urterak utzi beharko ditugu. Elkar agurtu eta kafe hartzen ari garen unean maskara kendu, baina gainerantzean jarrita eduki behar dugu. Eta bueltan, Jose Luis Korta hundia etorriko zaigu eta Pedro Delgado bi hundi. Oraintxe arte.
Lagunok. Egunon berriz ere. Pasa hemen aurrera. Horrela xe. Bale, denok, horrela, hilaran jarri, hilaran, eta, etorri honexe mutiko. Denok sudurra ondo estalita, horrela, primeran. Egunon. Egunon. Nondik zatozte? Ze ikastolatatik? Axular. Axular ikastolatik. Beraz, denok donostiarrak, ezta? Bai. Aizu eta zuek, haunditan zer izan nahi zenukete? Oraindik ez duzu pentsatu, ez duzu astirik izan, ez ba. 6 urte bakarrik izan dituzuta pentsatzeko? Nik suhiltzailea. Suhiltzailea! Ona, oso ona. Polizia. Polizia, ara, eta zuk? Animalien medikua. Medikua Alemanian. Ez, animalien. Animalien, ni galare, hemen ere jendeak gaixotzen depa. Hala ere, Alemaniara joan behar rotezen duen, alegia zuk, lehen sektorearekin lotura izango duzu, oso ondo, eta zuk zer izan nahi duzu? Nire medikuaren animalia. Animalien medikua, albaitariak izango ditugu. Eta inork ez aldu baserritarri izan nahi. Sudurrori gazte, olexe. Inork, zuk bai? Benetan? Bai. Hau poza eman didazuna. Ze guk entsaladak eta goxo-goxoak eta jaten ditugu, baina jakina horretarako baserritarrak behar ditugu. Hau poza eta zuek inork ez aldu abeltzain izan nahi, behiak eta ez alditu inork izan nahi. Ez? Bueno, ez daukate oso argi, baina ez baitute denbora askorik izan, eta denbora askorik etzaizue geratzen autobusa badoa eta. Eskerrik asko, baserritar gazteak. Ondo izan. Venga, zoazte. Beno, badaukate oraindik. Pentsatzeko denbora, badaukatenez. Beno, aurrera egin behar dugu. Lehen kirolarien lekukotasunak izan ditugu, Miguel Aintzan eta Xabirenak, Alberto ere hortxe dago. Eta jarraian kirolari haundi bati egingo diogu Diosala. Es un auténtico placer tenerte aquí, Pedro. Agradecemos el... Placer izugarria da, hemen eukitzea, Pedro... Egin duzun esfortzu alegina eskertzen dugu, eta jendea desiatzen dago, esateko, txirrindulari hau, honek zer esan behar digu lehen sektoreari buruz, desiatzen gaude jakiteko. Pedro Delgado, nahi dizunean. Bai, Jose Luis Kortara hemen dago. Alemani meiku, este meiku eta egun biarkoak belarria izatea. Ona izan dugu hori. Bueno, Perico. Aurrera. Ya estás aprendiendo. Ja, ikasten naizea. Nik bi hitz dakizkit. Giltzarri. Botardoa. Hori oso importantia da, oso garrantzitsua da, Digo que tiene muchas ganas de estar... Gogoan, aukanzukin egoteko. Iguala gea. Zu simbolo batzea, ez? Ikur batzea Segobian, ez da? Segobian bi gauza dukazue. Bi gauza besteik ez. Kotxinilloa? Ez, kotxinilloa utzi. Bueno, 3 orduan, bai, konforme, 3 orduan. Lehenbizikoa da... harri hori, alperri daukazuen hori, zein da? Plazan daukazuena. Akueduktoa. Hoi alperra daukazue, hortik ez da hori pasatzen. Bai, eta gainera hori, aizea ondila asko sartzen da, eta itxin beharko dugu. Bizikletaz ez dago arazorik, Bale. Eta gero zu bigarrena zuzea, bigarren ikurra zuzea, Segobian, ni bezala. Bolo daude. Bai, ez perrin. Autopistako zubila. Eta goxo bizkorta.
Bueno, sí, benito lertxundi da ota izata hor, joterra dia, baina hoik ez ditu inork ezautzen. Bueno, no me cortes. Ez moztu nahi, ez moztu nahi. Bale, ez, barkatu, ez. Bueno, orduan igualak ea biak. Ze, gure kirolek antza hundia dute. Txirindularitza eta arrauna bietarako behar da indarra. Capacidad de sufrimiento. Bai, goguare, bai, beste gauza da, askotarako ere, bai. Eta gero, bihar da baita ere? Ez, esan dut, sufritzearena esan dut nik. Hoi esan dut, ez kopiatu. Bihar dana da, paketia. Paketia bihar da. Kuloteak inibiltzea eta bai putada bada. Putakeria da, bai, gero argazkia. Zu ondo beti fama aukidezu, bai, bueno, ez gara hortan hasiko guai, baina ezin du, disimulatu. Eta zu betetzeko, putakeria. Bai, hortako, ez dakit judoa edo intzazu ez, bai, hor, dana irian dago, eta, bai, oixe, egan dijua, bai, oixe. Bai, importantia da, baina, esan behar dizut, kasu batzuk ezautzen nik izenik ez dut esango, Castro Undialesen eta baneukan baten bat, ikararrezko arazua genaukan, hombre, zertzen XXL? Ezin aurkitu? XXS. Carrefourren ez. Ez Decathlonez inunez. Azkenian leku bakarrea jute eginan da, bakizu nunez? Mangon. Bueno, ni jakin nahi du. Zenbat urte dituzu? 61. Ba, horrela zuaz, gelditu, Bai, binak azken bola hontan, ni baino gaztiagoa zea. Baina probatxo egiten nahi zute arraunerako jarri hemen. Ikusi etia sasoia daukazuno ez. Bai, sasoia nago, bai. Bueno, eixeri hemen, hoi txirrindura itza bezalako xia da, iguela. Baina, hankekin eman beharrean, besoekin. Zuek habitualiamento izaten dezu ez, guk bakizu zeiten deun, espoilatzeko? Hasiera baino lehen. Reflex arrautzetan eta aurrea. Zaizu, karo, ezin dezu, bueno, erreiten digu eta orduan horrela, esten diogu. Bueno, ni patroia naiz, zapakizu nahi berdan. Lehenbizi, hankak eta gero besoak. Jo, zuetzea kostaldekua, zu barru aldekoa zea, Venga, atzea, holaxe. Bazen probatzea, ia paperiko. Atzera. Hoixe, etorkizuna begira, hoixe. Venga gure lurra. Hola, sasoia. Hori orako fitxetuko nazu. Lehenengo mota. Ubizke. Atzera. Gogorrago, forteago. Joa, izu nire liburua zitze egitera, torre nahi zela, ni. Oso ondo. Oye, te he visto... Oso ondo ikusi zaitut, Bai, oso ondo ikusi zaitut. Suertea handia izan dezu. Lehenbiziko arrunlaria da, Jose putokomia deitu ez diona. Bai, obedezu, ez ulertu. Ez zaitu zartuta ikusten, oso ondo ikusten zaitut. Ze zarra izatea ez da hola lokarrik ezin lotzea o altxatzen ez da niko, ez hori zait iritsi. Ez belarrietan hiliak ateatzen zaizkibunean, orduntxe. Atea zaizkitzu? Ez zaizkitzu atea. Hala, tira. Ba, ezke oso txikia dauzkati belarriak. Hala, erarte. Ai, bueno. Pedro, perdona que... Pedro, markatu, pixka eta abusatu dugu. Baina, bueno, sasoia eta humorea daukan tipo bat eukita aprobetxetu behar genuen ze haue euskal kiroleko mito bat da Jose Luis Korta, arraunlari ibili da, patroi ibili da, lotxati xamarra da, kosta iten zaio, bai, ikusten zaio, bai, kosta iten zaio. Baina, badauzkagu hemen produktu batzuk, produktu sorta bat, Euskal Herri osokoak, gazta,
Aratza markakoa, probintziako bat, eta Iori Itzimazek prestatu du kariño guztiarekin, hemen San Martingo azokan, ni kariño gehiagorekin jango dut, hori ja aurreratuko dizut. Bueno, hori azpillo baldin bazea, gordeko dizut, bai? Pedro Delgado. Un poco para presentarme, ¿no? Pixkat nire burua aurkezteko. Jo, gustatu zaitea mendetze jende gazte hemen ikustea. 40 aurrerakoek ikusi ninduten, ez da? Korrikalari ibili nintzen bitartean. Baina hemen 40 bera asko ikusten ditut, eta askok ez dakizuen nor naizen, ez dezute jakingo ere txirrindulari izan naizenik. Masterchefeko hori bezala ikusten dute gehiago, edo Televisión Espainolako komentarista, txirrindularitza lasterketa horietan, horregatik ekarri dizuet, saltzeko txirrindulari izan nintzela, bizikletaren munduan sartu nintzen, eta zorioneko izan nintzen, lortu bainuen arrakasta izatea mundu horretan. Nire hitzaldian beti ekintzailetzaz hitz egingo dut. Espainian eta beste leku batzuetan ere bai, ez dago kulturarik ekintzailetza horri bultzada bat emateko, ez da? Mugikorren aplikazioetan ikusten dugu ekintzailetza, baina ekintzailetza ez da hori. Ekintzaile izatea da zerbait egiteko gai izatea, bide bati heltzea, ezberdina dena. Nire kasuan zer egin nuen, txirrindulari egin nintzen. Eta gaur egun ziurrenik, gehienok bizikletan ibilitakoak gara, eta ez dakit, pixkat inbirila ematen dizu, ez ikusten dezunean zurea baino hobea daukan norbait, eta horrek esango dizu, haizu, horrekin bai, egin liteketa ez dakit zer. Bueno, hori tresna bat besterik ez da, azkenean gogoa izan behar da, pedalei eragin behar zaie. Bestela ez dago modurik, ni segobiarra naiz. Hitzaldiak, ekintzailetza, 75ko garai haietan, ez ziren aipatu ere egiten, ez ziren ezagutzen. Izan ere, urte haietan, Segobian, baino berdin Donostian, edo beste edo zein herritan, kirola egitea bitxia zan, ezoikoa zan. Bizikletaz ibiltzea, jendia kirola egiten ikustea, txandala jantzita jendea ikustea, ezakit, txendalakin ikusten bat zenu, eskale bat zala pentsatuko zenuen, orduan holaxe zen, lau lagunek egiten zuten kirola, oso gutxik egiten zuten kirola garai hartan. Eta nork esango zizun zuri zerbait izatera helduko zinenik, nahi hori izan zenezakeenik,
Ni txirrindularitzaren bidean abiatu nintzen. Eta alako batean une bat iritsi zen, ez? Aitak esaten zian ikasi behar duzu, baina nik esan egin behar izan nion, nik txirrindulari izan nahi dut. Esan ezaken suhiltzaile izan nahi nuen, astronauta, ez dakit, uste dute aitak hobeto ulertuko zuela, horietako bat izan nahi izan nuen. Eta esan zian, bueno, utzile lokeriak eta hasi ikasten. Ze bizikletatik ezingo zara bizi, ezingo duzu bizimodua atera. Benetan esan izan baino, zer izan nahi nuen, porno filmetako aktore izatea, hori esan izan baino, ezakit banik, baina uste dute, txirrindulari izatea erantzun hobe izan zela, dana ploma da, aktore porno izatearena txantxa hutsa da, uste dute, 18 urtekin, behar bada, mutilei bai gustatuko zitzaigun, porno filmak egitea, baina, tira, nik bizikletaren alde egin nuen. Eta zeituan entzuten hasi nintzen nire inguruan, zu harribitxi bat zara, txapeldun izateko gaitasuna daukazu, eta zuk zeiten dezu, arro, ez, jartzen zara. Eta nik aitari esaten nion, baina nik txirrindulari izan nahi du, eta berak, ez, ikasi behar dezula, bizikletatik ezingo zarela bizi, aita, baina ez, seme. Eta are gutxiagoan Segobian kirola, eta bar, futbola, ez da, danak markatzen zuen, han gimnastika Segobiana geneukan. Futbolean egiten zuten, baina gero beste lan bat zeukaten, ze kiroletik ezin zan bizia, 70ko hamarkada horretan, baina niri gustatzen zitzaidan, mundua ezagutzeko aukera eman zidan, lagun ezberdinak izatekoan, nien nintzen diskotekatara joaten, asteburuetan, bizikletari nintzelako, eta lagunek esaten ziaten, merezi dizu horrek? Bueno, ez dakit, ni Santanderren egon naiz, lehen gaunean Salamankan egon naiz, Madrilen ere bai. Eta auzoko lagunak, institutokoak, diskotekan zauden egun osoan. Niretzako asko zerakargarriagoa zen nik egiten nuena, zuek egiten duzuena baino, edo zerbait hartzen lagunekin. Tira, hori izan zen nik hartu nuen bidea. Eta segituan, argi utzi nuen gaitasun fisiko handia zen eukala, orduan, txapelketak irabazten dituen, karrerak irabazten dituen, eta orduan beste karreta batzuetan parte hartzeko aukera izaten nuen, baina kategorian gora egin ala, ez dakit juvenila zinenean oso ona zinen, baina afizionatuekin, haiekin azten ginenean, lehian, kolore etortze zitzaigun, ez da? Beraz, dana etzen hain erraza, ez da? Joan eta karrera bat irabaztea, etzen hain erraza, horretarako, alegin egin behar zenun, lan egin behar zenun, urrengo hori irabazteko, eta naiz eta euria egin, atera beharko duzu entrenatzera, eta hankeko mine baldi bankozu, medikutara joan beharko duzu, ikusi gertatzen den, odolazterketak egin beharko dituzu, beraz, egoera etzen hain romantikoa, ez, besterik gabe, joan, bidaiatu, irabazi, lagunekin ondo pasatu, ez, autodisiplinaren munduan sartu ginen, entrenamenduenean, ikusi nola entrenatu diteke, nola hobetu dezakegun gure gaitasun fisikoa. Yo seguía ganando, la verdad es que no ganaba con la misma facilidad que antes, pero yo seguía despuntando, ¿no? Y eso me seguía retroalimentando a tirar hacia adelante. Y digo, ostras, si es que viajar a Francia, si yo en mi vida habría viajado a Francia, a Italia, a Suiza, a Bélgica, yo de Segovia, un pueblecito que para mí cuando mi primer gran viaje, estos son cosas del abuelo Porretas, de abuelo ya casi, que soy yo, y yo hasta los 13, 14 años no viajé por primera vez a Madrid, de Segovia a Madrid, es una hora, o sea, yo no había salido de Segovia, o sea, yo de pronto me veía un chico que tenía 20 años y me veía corriendo en Francia, en Suiza, en Italia, o sea, a mí eso me estaba llenando y encima estaba haciendo algo que me gustaba. Es que todo es maravilloso, es que el ciclismo es maravilloso, es todo para bienes, ¿no? Y además, como era bueno y tenía los entrenamientos y seguía mejorando, digo, vamos, voy a romper la pana, vamos, el hombre más feliz del mundo. Pero, empiezas a conocer otra faceta, ¿no? Ostras, las caídas. Aquí me rompí la clavícula, el otro, fijaros que ese no soy yo, afortunadamente, pero bueno,
tenía la foto esta de hace años de los golpetazos que se dan los ciclistas y cómo están, ¿no? Y al día siguiente tienes que salir. Y, esto de ser ciclista ya no es lo que yo esperaba, ¿no? Yo esperaba todo parabienes, felicidad y todas estas cosas y las caídas y las lesiones te empiezan a hacer mella. Y claro, empiezas a conocer el ciclismo profesional, tío. Es que hay gente que está muy, muy buena, que está súper preparada. Corres con gente que tiene 4 o 5 años más que tú y han sido muy buenos y están ahí. Y tú ves que te están dando, que te dan. Un día sí y otro también. Y un día nieva, otro día llueve, otro día tus piernas, tu cuerpo no puedes. Ostras, y dices tú, qué dolor. Estoy esto por mandarlo a la mierda, ¿no? Si es que esto de ser ciclista yo creo que no era lo que yo me imaginaba. Yo me esperaba otra cosa, ¿no? El triunfo, los gestos que hay típicos ahora de mis hijos cuando juegan al fútbol, ¡oh, gol, gol! Y la alegría esa. No sabía que había que entrenar tanto. Y cada día hay que entrenar más, porque la gente cada vez está más preparada. Tú tienes que estar más preparado. Días de lluvia, de caídas, que estoy lesionado, que no puedo, que llevo 1 mes y medio fuera de casa y quiero comerme un cocido que me preparaba mi mamá y estoy aquí comiéndome un plato de arroz triste. Ostras, tú, la cabeza empieza ya a trabajar a otro nivel, ¿no? Ya todos los parabienes, esa madera de campeón, pues déjala a la madera, pero bueno, también sirve para echar a la chimenea, ¿no? Que queme y que nos dé calor, ¿no? Y la verdad es que entras ya en un mundo de muchas dudas, ¿no? Pero bueno, tú dices, tengo que seguir un pasito más, ¿no? No me puedo rendir tan fácil, tengo que seguir aquí, si esto realmente es que me gusta. Pero claro, el ciclismo es un deporte muy individual y tú te sientes muy solo, muy solo. O sea, es verdad que puede haber una multitud de gente a tu alrededor, pero tú en ese esfuerzo máximo, tú estás solo y tienes al cabrón, por decir de una palabra fácil que todos entendamos, que te lleva con el gancho y que te tira y que te va matando y que, tío, que le den por saco, que se vaya, hombre, que me deje en paz. Porque tu esfuerzo es tuyo. Tú no eres capaz de transmitirle al otro, le digo, oye, joder, que voy muerto. Digo, pues tío, yo también. Y además, es curioso, yo creo que esto es algo muy humano, ¿no? Siempre tenemos la sensación que el que está cansado soy yo, que el rival nunca está cansado, que está mejor que tú. El vecino tiene un coche mejor que tú. Qué cabrón, ¿qué estará haciendo para tener ese cochazo? Siempre tenemos una sensación de no valorar lo que tenemos y ver con otro prisma lo que están haciendo los demás. Los otros los valoras más. ¿Qué, tío, qué tendrán? ¿Qué harán? No sé qué. Entras en un mar de dudas diciendo tú, ostras, y es que yo estoy solo ante el peligro, ¿no? Como en la película. Y si eres líder, como me tocó a mí muchas veces ser líder, tienes el miedo a fallar. Ostras, tú, que es que hoy me he levantado, no sé, o ayer, o he cogido frío, no sé. Y hay un mar de dudas ahí. Empieza un remolino que se convierte luego un torbellino, en un huracán, que te hace pasar momentos de decir, basta ya, no quiero ser ciclista. Y de hecho, no es que te llegue de pronto, ¿no? Lo has vivido muchas veces. Yo me estaba acordando ahora una imagen, yo era amateur, estaba corriendo el Girini, el Giro de Italia de aficionados, y íbamos por la costa, por la zona de la Bota, de Italia, a 1000 por hora, a 1000 por hora. Yo iba el último del pelotón ya muy seleccionado, pero de unos 50, iba el último y me cortaba, cazaba. Eta ikusten otras dos y llegó a mi altura. Y digo, ¿qué tal, Ángel? Y dice, jo, tío, voy muerto. Bueno, hilda noa. Eta ni banoa ez noa. Eta badakizu zer esaten dudan? Joan da ilepikutara txirrendularitza. Ni ekonomikas ikasten ari nintzen, eta etxera iristen naizenean ikasten hasiko naiz unibertsitatean. No está hecho para nosotros.
Y yo le dije, tío, estaba pensando lo mismo. Digo, tío, pues... Eta hau ni zale gisa nago, 20 urte dituzu, hortik zabiltza, baina gero profesionaletara pasagera, eta une txarroi pasatu genuen. Egia esan, hor, bueno, iristen zanean elmugara, dutxatzen zea, eta gorputzak erreset egiten du, eta, bueno, esaten du, ez dut amore egingo, eta aurrera jarretuko dut. Eta pixka bat esaten ari nintzena, utxe egiteko beldur hori, liderra zara, baina liderrak aratzo bat dauka, ezin duela utxe egin batetzat hotza dena, liderrentzat hotz berbera da. Baina liderra dena ez dena esan dezake, ni autora noa, eta gaur joan da japikutera eta nik ez dut egingo. Eta beraz, talde bateko liderra izatea ez da atsegina, ze kidek utxe egin dezakete, baina zuk ez. Eta beraz, hor, zuri biguina izatearen beldur hori, pentsatzen duzu batzuetan, utzi egin behar dut, ezin dut txirrendularia izan. Eta hemen, txirrendulariak modu batean edo bestean, hau bakoitzak bere arlo profesionalera eraman dezake. Baina pentsa genezake txirrendulariak burutik egin da daudela, ze nekea, absentziak, horren besteko oinazea sufrituta, oraindik ere txirrendularia izaten jarraitu nahi baduzu, meritu handia behar da egia esan. Eta non dago meritu hori? Hau da, ez dago fisikotasunean eta prestakuntzan, hori funtsezkoa da, ze oinarria da. Ez baduzu gaitasun fisikorik eta ez baduzu entrenatu nahi eta landu nahi, desagertu egingo zara. Beraz, motivazio bat behar duzu. Hau da, burua oso garrantzitsua da gaur egun. Askotan, batzuetan, kirol individualetan barrezagoa da. Nik beti kontatzen dut tenis partida batez, Rafa Nadal, Federeren aurka ari zela, borrokan ari ziren bat, bi, atzea aurrea, eta hor elkar akatu nahian, eta Rafak lortu zuen garaipena, elkarrezketa bat egin zuten. Rafa, ze gazia pasa duzu, bildur izan duzu, zenbat aldiz pentsatu duzu partida galduko zenuela. Eta Rafak bere heldutasun horrekin, esan zuenik, egia esan, galtzea, sekula ez du pentsatu galtzea. Nik ikusten nuen ondoari nintzela jokatzen, eta besteak erantzuten zian, nire bat sinetxetan egon ondoari nintzela. Beraz, egoera normal batean, jende normal batekin zuk ikusten duzunean, arerioak erantzuten dizula ondo, eta zu bezain ondo da bilela, lehen esatu dudan bezala. Hau da, ahultasuna sentitzen duzu. Hau da, pentsatzen duzu besteak irabazi egingo dizula. Beraz, odolotz hori izatea eta esatea, ni ondo ari banaiz egiten, zergatik galduko dut. Ez dakit irabaziko dudan, baina zergatik galduko dut. Hau da, gaitasuna izan behar da, une funtsezkoetan, motivazio altu bat izateko. Hau da, dena bondo bali badoa, zergatik galduko dut. Beraz, hause esan nahi nuen. Hau da, motivazioa gaur egun dena aztertzen da, denetatik egiten dugu, eta ondo dago kontuan izatea. Nik uste dut txirrendularitzan motivazioa leku askotatik datorrela. Helburu argia izan behar duzu, nik Tour de Frantziak irabaz badezaket, Frantziako turra barduan horregatik borroka egin, nez nik bakarrik, taldeak ere bai. Egon diteke nire kasuan, beste bat, Mikel Indurain, eta denok helburu argi bat genuen, genekeilako irabaz genezakela, baina ez baduzu lasterkari hori, ezin duzu turra irabazi. Eta zure buruari gezurrak esaten ari zaio, baina hemen honena da, hirugarren, laugarren lasterkari bat izatea eta hor baduzu motivazio parte bat. Zezu irabazi nahi baduzu eta uste baduzu irabaziko duzula eta ez baduzu irabazten, zulo batean sartzen zera. Eta sakrifizioa. Normalean oain txirrendularitzan eta lehen sektorean eta nekazaritzan sakrifizioa beharrezkoa da. Frantziako turra, Espainiako buelta, zu badakizu hilabete terdilenago kontzentrazioak egingo dituzula altueran, turran pentsatuko duzu, bueltan ere bai, eta ondo enfokatu behar dituzu sakrifizio horiek. Hau da, kontzentrazio horiek, bi astokoak,
bi astekoa, gero konzentraziora itzultzen zera, hau da, hilabete terdi edo bi hilabeteen galduta egongo zera etxetik itzordu horretara iristeko, eta zuk zure burua sakrifikatu egin behar duzu. Ze badago jendea, bakoitzetan dan bezalakoa, eta esaten du, banik. Ni hau ez da nire bizimodua, txirrendularitza maite du, baina nik nahi dut maila honetan egin. Ez da zer gertatzen, baina jarrera hori duzunean, bazter batera usten zaituzte lider gisa eta taldeko kide gisa. Privilegiatu bat zara, gustatzen zaizun zerbait egiten duzu. Hau da, ni batez ere txirrendularitza hitz egiten dudanean, eta eguraldi txarra egiten dunean haizea, euria, zegun txarra egiten duen pentsatzen duzu, eta txirrendularikin hitz egiten duzu. Zer modu esaten zute, hau kaka bada. Zertako nahi du txirrendularia izan horrelako egun batean bezala. Eta esaten duzu, kontxo, ez da, eguraldi txarra egiten du. Eta beste bat ikusten duzu beti jarrera guztiz desberdinarekin. Gaur, txirrendularitza epiko egingo dugu eta enteratu egingo dira. Logikoena da zapuztuta egotea, deprimituta egotea oso eguraldi txarra egiten duelako. Baina irakurketa bikoitz horretan, mundu guztia haserre bat dago eta utxarra balin bada mundu guztiarentzat, nik zerbait positibo egingo du niretzat. Ikusten baduzu mundu guztia desmoralizatu dagoela, nik kontrakoa. Korrontaren kontra gaur izango da nire eguna. Eta horri aurre egiteak besterik gabe, egin behar duzun ahal egin hori egiteak merezi du. Privilegiatu bat zara, gustoko duzun zerbait egiten ari zara, ez zara txirrendularia horrela sortu delako, baizik eta hautaketa haina handia pasa duzu. Hau da, Televisión Española nire kideak esaten duen bezala Pablo de Andresek askotan txantxetan esaten dugu, baina esaten dugu askotan, horren beste gustatzen bazaizu, eta hain txarra iruditu bazaizu txirrindularia izatea, bazatik ez duzu ikasi, eta ostiko batean bizikletari. Zu hor bazaude txirrendulari gisa da privilegiatu bat zerelako, ezin duzu kexatzen ibili. Euria ari duela, eta baizik eta ari zara gustatzen zaizun zerbait egiten, ez buelta gehiago eman. Eta alderdi ekonomikoa, batzuk gehiago kobratzen dute, besteak gutxiago, baina hor baduzu euskarri ekonomiko bat, bizi arazten dizuna gutxi gora bera ondo, eta errastasunak ematen dizkizu zure familiari. Txirrendularitza ez da nekazaritza bezala edo abeltzaintza bezala. Hau da, ekipo batek urte beteko fitxatzea edo 3 urtekoa, motivazio aldatzen da. 3 urte esaten badizute, hau da lasaitasuna, pixkat prestatu ahalko du, nire burua lasaitasunez etorkizunari begira. Eta askatasuna hainbat karreretan. Hori txirrendularitzan, badago lider bat beti, baina taldea, inguruan dagoen jendeak, erantzunkizunak eta ardurak delegatu berrituzu. Denak ezin du buruz zaiaren gainen hori. Zuk esan diziokezu bigarren mailako korrikalari bati, gaur ez dago liderrik, liderrak zuek zarete. Zuek izan behar duzue, definitu egin behar dituzuen koloreak. Hau motivazio gisa, hau da txirrendularitza nagusia. Ze beti pertsona berentzat lan egiten baduzu, galdu egiten dituzu, malguki izateko gaitasun hori, pixka bat zure ongia bilatzeko gaitasun hori. Eta zuk badakizu gazte bat lanean egondara giroan, bueltan, turrean, gaur esan dizokezu, gaur ez dago periko, zuk aprobetxatu, bilatu iesaldia, eta niretzat, nire ikuspegitik nik uste dut oso positiboa dela talde bateko giroa baliozkoa izan dadin. Eta gero dago zerbait oso argia. Irabazten baduzu, talde guztiak irabazten du. Eta ze onak gara, denak gara, onenak gara. Arrakasta motivazioaren berdina da. Zeinek irabazten du hor? Beti egongo da jendea oso bitxia irabazten du nuak eta esaten duenak, loteri eritu zait, 10.000 euro tokatu zaizkit, eta erdia aziendak emango du, batago beti negarrez ari den jendea. Baina, ez zaite alakoa izan, gizona, emozionatu dagoen berko zenuke, loteria tokatu zaizu. Hau da, motivazioa egunean izan behar duzu. Baina, hainbeste gazi gozo daude txirrendularitzan, motivazioa oso altu izateak,
inork ez dizu bermatzen arrakasta, ze bestela psikologak izango dituzke, prestatzailea baino, sukaldariak baino. Beraz, gure burua jaten digun norbait izango genuke, ze hona zaren, periko, lehenengoa zara, eta hola gauzak okartzen hasten dira, hemen ere motivazioarekin uste duzu dena ondo egin duzula, dana lortuko duzu, eta ez duzu arrakasta bizi. Nik izan naiz txirrendularia arrakasta izateko duela urte batzuk, sare sozialetan atera zeren aspaldi egin zieten elkarrizketa bat. Nik 11 Frantziako tur ibilitut bat bakarrik irabazi dut, 11 Espainiako buelta eta 2 irabazi ditut, 2 Italiako giro, ez du bat ere irabazi, gero beste azterketa batzuk, 0, beraz, ni ez naiz garaile bat, ni frakasatu bat naiz, porrot eta zagutu nik ez dut horren beste irabazi. Eta orduan, hor datorkizu unerik bajuena, eta batez ere atzo, batzuenekin afaltzen, kontatu nien, veteranoek ezagutuko dutenak, Luxemburgon berandu atera nintzen, eta ostras. Ni ara iritsi nintzen, neon, igo eta izarretan nenbilen. Eta turre irabazi nuen 88an, Vuelta a Espainia hurrengo urtean, lehen Frantziako turra baino lehenago egiten zen, Espainiako buelta irabazi nuen, ni champion, #1, turra iritsi zen, eta antz nor dago, ez dago inor, ni bakarri nago, #1, ni naiz Periko Delgado. Iristen naiz irterara, jendea, lasai, ni kontzentratu nahi dut, nahi nuen lehen pedalkadan, Luxemburgon, hiltzera joan. Eta han emilela, garai hartan, testuinguruan ere jarri berda, ez zeuden orain, zeuden korriloiek zuk, berotzen zenuen, jun, etorri egiten zenuen, beti ere erlojuaren araberako kontu horretan, aldendu nintzen, berotzeko arkitu nintzen, txirrindulari batekin, zer modu tierri, zer modu zaude, zer, hemen topean nabil, oso ondo, lasterketa batean 8 kilometro, berriketan hasi nintzen berarekin. Ostras, banoa, berandu noala. Berandu nahi bilen, 3 minutu berandu horitzen nintzen. Desastre hutsa. Ni ara eritxin nintzen, periko baina nintzen dut, baina zure zait daude. Ara eritxin nintzen, igo nintzen, irtera arrapalara, eta ikusi nuen, 40, 41, eta nik igo nintzen, eta saiatzen nintzen jasartzen, eta ikusi nola epaileak, eusten ditzion bizikletari, eta erdoan begiratzen dut erloju bat, 40, 42, ostras. Eta, ematen du garaiz iritsi naizela. Eta 2 pedal automatikoak sartu orduko, ikusten dut, arbitroak egiten didara pixka bat bultzatzen dit. Eta nik ikusten dut, 46, 47, eta ama, ezin du sinetxe. Ze daramat, 46, bat 46, 2 46 atzatuago? Kontua da, utxekite hori, larria izan zen, arazoa zen nik ezin izan nuela lixeritu, ni hor zeruan egon eta infernuan egon nintzen 3 minutu baina gutxiagotan. Nire burua gainbera egin zuen, hau da motivazioi dana, prestakuntza fisikoa, kontzentrazioa, konfiantza norbere buruan, nik lehen 3 minutu lehenago nituen, 3 minutu gerago puta merda bat nintzen, aserre nengoen nire buruarekin, munduarekin aserre, hilda nengoen. Korona bukatu zen, egon nintzen gau osoan buruari bueltak ematen, enuen materialorik egin, hurrengo gunean sektore bikoitza zegoen, han Salzburgo, mendi txiki batzuk zeuden, ni hasi berri bat ematen nuen, hasi nintzen energia xautzen, enuen ezertxore egin noski. Arratsaldean krono bat taldeka, eta kronoaren erdian, hor bai, infernua etorri zen. Egundoko pajara, enuen lo egin, ez jan, eongoen, gorputzak esan zuen nahikoa da. Eta arazoa da, 5 minutu gehiago, batu nizkiola metatukoi. Eta ondorioz, bigarren eguneako, jan txampion handi hori zegoen, infernuko txampiona zen, hau da, 8 minutura nengoen. Eta
Nire inguruan eraiki nuen hori guztiak gainbera egin zuen. Eta gainera, baten laguntzarekin. Ni atzean ni joan, eta arerio handienetako bat, Logan Finon, hor dagoena beterrekoiekin, Finon, antzegoen. Eta oso gutxi hitz egiten zuen, oso harroa zen, neko berezitxoa zen. Baina, nirekin bazuen nola baiteko harremana. Eta, etorri zen, perriko esaten zian, atzetik ze joan. Ikusi duzu batzutan txerrondalean, batzak egiten dute pixa, gelitzen dira, hor egoten da mobidearen bat erratzen, oain asko zer kontratuago dago dena, baina lehen pixka bat erlajatuago ibiltzen ginen. Perriko, hanko gizi, handik hemen, bai, ui. Moa, nik etxera. Ni aurrera. Esaten zuten perikok etxera zijoala, utzi behar nuela turra, eta nik esan nik ez dut utzi egingo. Hainbeste zurrunburru, hainbeste jende galdetzen zuen, eta orduan hasten zara esaten antik egun batzuetara zer, nabil ni hemen, egia da. Nik ez dut turra irabaziko, kakaindanago, hemen azkena noa, eta lastertasuna, sufrituz, aizea, umore txarra. Baina, tira, klik egin zidan burua, gorputzak esan zuen, diskonektatu. Ze egongo zara, hemen hobeto pelotoien atzean, edo hobeto egongo zara Segovian zu bakarrik Frantziako turra ikusten. Nik argi izan nuen. Naiz eta hemen Frantzian gaizki egon, askoz ere hobeto egongo naiz hemen, etxean, baino, zean demonioek jango ninduten. Gai izan nintzen reset egiteko, berriro buruan, eta azkenean, 3. izan nintzen. Hau da, zailena egin nuen. Beraz, motivazioa ez da arrakastanen berdina. Ni motibatu jo nintzen, baina txorakeria batek desarmatu egin ninduen, eta utzi ninduen ondoratuta. Beraz, ikasi behar dugu askotan, ez dugula irabaziko, zuk lehiak horra izan behar duzu, hor egon behar duzu, mehatxatu egin behar duzu. Irabazi oso gutxik egiten dute. Milioidunak oso gutxi izango dira. Garrantzitsuana da, egitea gustatzen zaizun zerbait, lantzen duzun zerbait, eta gaina ambizioa izatea hobetzeko noski. Eta egunen batean, lortzen baduzu, frutua lortzen baduzu, jauzi hori eman dezakezu. Eta konturatu egiten zara txirrindularitza, hain individuala den kirola, konturatzen zara taldea sortu behar duzula. Behar bada txirrindularitza talde batean hor barruan jaba dauka talde hitza. Baina hori da guztia, txirrindularitza ona da proiektu bat partekatzea. Hori da onena, ilusioa, poza lortzen bada ondo, hobeto. Baina bestela, ase egon, aldudan guztia egin dut maila individualean eta baita nire inguruan. Hau da, kutsatzea ondo dago ezko bida. Gaude azken hilabete hauetan egia esan denon hauetan dago kutsatzea. Baina gogo bizi hori kutsatzea, aztu pesimismoa, aztu euria, gaur aukera egun bada ere bai. Aprobetxatu egin behar ditugu aukera horiek. Eta jakimina izan. Hau da, nik uste dut mundu teknologiko honetan batzuetan gainezka egiten dizkigutela gauzek. Baina ez dugu praktikan jarri behar zuk entzuten duzun guztia, baina ona da jakitea eta urrats txikiak ematea. Ez duzu zertan jauzi bat egin ezerezean. Ze hemen egunerokoan egote horretan, batzutan dituzu gauza batzuk asimilatu. Ni lehiatzen hasi nintzenean, ez zeuden entrenatzailerik, ni izan nintzen lehen. Los más veteranos. Txirrendulari profesionala entrenatzailea zuena. Entrenador, si esto de ciclismo es dar a los pedal. Eta jendak esaten zidan, baina, txirrendularitza zer da, pedalei ematea eta listo. Baina gaur egun pentsa ezina da kirol batean entrenatzaile fisikoa ez egotea, ze esperientzia du, ikasketa batzuk ditu. Eta badaki nola atera errendimendu hobea baten gandik. Txirrendularitzan, beraz, jakimina behar da, jakin kanpoan zer egiten da, zuk informazioa izateko, jakiteko ea egia den edo ez. Eta askotan, lehen komentatu dut. Hablando a lo mejor como líder. Espezializatu egin behar duzu. Baina nik ez dut bakarrik lider gisa hitz egin nahi. Ni txirrindulari profesionala izan nintzen, baina garai batean kurrito bat izan nintzen, langile bat izan nintzen, eta gero gregario izatera pasatu nintzen. Onartu behar dira hainbat gauza, eta zu liderraz bazara, espezializatu egin behar duzu, adibidez,
txiste kontalari ona izan behar zaitezke, ez dago gaizki. Ni 2 urte egon nintzen, Holandako talde batean, eta nik kinkide bat eman nuen. Eta zuzendarietako bat, ematen zuen, ez zula udol urdina, ez? Eta 3. mailatzan ikusten zutela, baina esan zidan gauza bat, eta gustatzen gogoraztea, ara periko. Mariano, kontigo? Zergatik eramaten duzu Mariano Holandara? Badakizu, ez duk holandera ere hitz egiten duzu, ez, hitzik ere ez inglesa, gutxi. Frantzesa, baina, nik uste dut Holandan ez dutela frantzesa hitz egiten. Mariano, mutil zintzoa zen, baina zuk behar duzu, ingurune pixka deprimentea izango dunez, behar duzu, poza emango dizu norbait, ez. Etor dadila eta etorriko da eta esango dizuna ze txarra egiten du, nire etxeare gutxa dut, tipo hauek ez ditut ulertzen, hau da, ekibarrezu zure ondoan, motibatuko zaituen norbait, laguntuko dizu norbait. Eta txistea kontatzearena ematen du txorakeri badera, baina ondo dago. Talde batean beti behar da norbait, beti txerrendulari hona izan behar du, horregatik dago, baina izan behar du, beti poza emango duen zerbait, txinparta pixka bat, garrantzitsua da. Ze dena ez da profesionala alderdi teknikoenean, hau da, buruak funtzionatzen du, hori da hiriburua, horrek laguntzen dizu irabazten, beraz, bakoitzak bere lekua ezagutu behar du. Eta zerbait eraikitzeko orduan jakin behar duzu, espezializazioa behar duzula. Eta egiten baduzu, denek egiten dutena, bazkenean lehia handiago izango da, baina desberdintu egiten bali mazara. Ni gehiago naiz klasiko zalea, baina babestu egiten zaitut, ni eskalatzailea naiz, eta jungo naiz zurekin kontzentrazioetara. Gero, bakoitzak espezializatu egin behar du. Bakoitzak ezagutu behar du bere ingurunea. Hau da, kirolak duen alde ona da kompetentzia osasuntsua izan behar duela. Eta zu jakin behar duzu zure lekua non dagoen. Eta joaten bat zera, terzen badizu, ez du periko, ura behar duzu, zer behar duzu. Ez da pelota egitea, baizik eta bakoitza jakin behar du zein den bere lekua txirrendularia izaten jarraitzeko. Tira, eta suertea. Nik txirrendularitzan behin bakarrik ezagutu dut. 75 hasi nintzen. Eta gaur egunera arte, suertea, oso gutxitan ikusi dut. Hau. Bueno, da igual, ez lan... Berdin du. Joseba Beloki gaixoak, nineon haren atzetik, ezakit zeturretan izan zen. Joseba Beloki eta Iban Maioren artean, Joseba pixkat arriskatuz erortzen da, aldaka hautsizun, Lars Armstrongek txiripaz saiestu zuen, eta karreterak ezkerra aldera egiten zuen, eta logikoa izaten da txirrendularitzan beste aldera joatea. Hau da, zuk ikusten mezu gurutze bideo bat gora, eta bestea berazu badakizu beti goraz joango zarela, ze horrela da. Nik hau suertea okazio enten bakarrik ikusi dut. Horrekin esan nahi dut, norbaitek suertea hitz egiten duenean oso partikularra dela. Ze suertea ez da existitzen, landu egin behar duzu, bilatu egin behar duzu. Ez dizute zer oparituko. Eta ja, pixka eta amaitzeko... Bi esaldi ekarri ditut, oso gustatzen zaizkit. Gervasio de Ferrena, gimnasta, olimpikoa, espainiarra, baina gutxi elkarrizketa bat irakurri nion eta gustatzen zait. Berak jauziak egiten zituen, gimnasta guztiek bezala. Eta beak esaten zuen gehienetan erori egiten zea, baina beti berriro altxatzen ditzen berri saiatzeko. Eta jauzi hori soltzen nuenean, satisfazioa, setitzea, poza, zoragarria zen, emozionala da dana, ez da. Gimnasta bat da, nola bizi gimnasiatik, berdin zaio, gustatzen bat zaizu zergatik ez. Eta berak esaten zuen, eta azkenean dena gozatu behar da, emandako urratsoiek, estimuloak dira akatzetatik ikasteko. Akatzoietaz hitz egin behar da,
normalizatzeko, Luxemburgokoa, bueno, hietako akats bat izan zen, nik normalizatu nuen, baina, bueno, jakin behar da eta ulertu behar da, akatsak gertatzen direla, gizakiok horrelakoa gera, eta aurrera egin behar dela beti. Eta gero, gaurko txirrindularia hundietakoa, Primo Roglic, 2 Vuelta a Espainiara bat dituena. Beste esaldi poli bat, nahi gustatzen zait zailtasunak erronka moduan ikustea, eta zain beste arazo gisa, ze askotan, bueno, ito egiten gara, ez da? Arazoak sortzen ditu ez dauden lekuan, eta zulo batera erortzen gara, ez da? Horixe gertatu zaitan Luxemburgon, zeritu zitzaidan mundua gainera erori zitzaidala, eta nintzen gai izan egun batzuk pasatu arte hori konpontzeko. Bi esaldi horiek ondela gutxikoa dira, eta benetan oso gustukoa ditut. Azken bideoa amaitzeko. Ez da komeni arrakasta goizegi eukitzea, ez? Begira, bukatu arte ezin dira besoak altxa. Begira zer gertatu zitzaien honi. Gizajoa. Nik ikusi duenean pentsatu nuen, izaixoa, ze pena ez da? Baina bizitza horrelakoa da askotan, ez? Azken duen, ez dakizu nondik aterako den arazo bat eta dana pikutara joaten da. Bukatzeko gako batzuk. Bizitzari buruzkoak, baina beti, kasu honetan, txirrindularitzaz ari garela eta edozein arrotara eraman dezakeguna. Zerbaitetan sartzen baldin bazara, saiatu egin behar duzu. Ez du balio sartzeak besterik gabe. Ez, saiatu, jarri indarra, jarri gogoa, jarri ilusioa horretan. Ilusioa oso ondo dago, baina jakina prestatuta egon behar duzu. Ez aizu, txirrindulari izan nahi dut. Mentxenago. Bai, badaukazu bizikletzarik, ez daukat, baina txirrindulari izan nahi dut. Saiatu zara edo korrika egin duzu? Ez, bueno, prestakuntza bat beharrezkoa da, arazoak, alde onak, alde txarrak, danak ezagutu behar dituzu. Hori bizitza da. Horretan, txirrindularitza ez da ezberdina. Saiatu beharra dago eta probatu egin behar da, eta prestatu egin behar duzu zeure burua. Eta daukazun guztia eman. Gero, taldea egitea. Bakarkakoa, taldekoa, denetari dauka txirrindularitzak, fisio dauzkagu, masaje ematen dizkigute, eta bar. Naiz eta bakarri joan beste norbaitekin partekatu behar duzu. Ze jendeak lagundu egingo dizu. Taldeak informazio bat eskainiko dizu, zer horrek ez daukazuna. Horregatik, proiektu bat partekatzea, egun funtsezkoa dela esango nuke, zerbait lortu nahi baldin baduzu, aurrera egin nahi baldin baduzu. Eta bukatzeko, akatsak egitea normala da. Perikok 11 Tour de France egin zituen eta bakarra irabazi zuen. Enituen 11ak irabazi nahiko, ez da, jakina, akatsak gertatzen dira. Hori ohikoa da, eta zer egin behar duzu? Ikasi. Akatsuetatik ikasi. Azken ideia bat. Masterchefen parte hartu nuenean, lehiakide izan izanean, erakusten dizute, sukaldatzen dik, enokan arrastorik ere. Eta tenon artean horrela izketan eginela, eta bera ze ondo atera zaidan, esaten zuen batek, eta gero, plater hori berriz egina izan zuen, baina ez zen gogoratzen, hori niri ere gertatu zitzaidan, ni oso txarra nintzen, desastre bat nintzen. Baina beti pentsatzen nun, tira, hori ezin duzu horrela egin, irina ez dira 1 gramo, 50 baizik, eta ardo zuria 20, ez 50. Azken batean, akats bat egiten duzunean, hobeto gordetzen dituzu buruan, ez da? Ze lehenbizikoan, ez dakit, badirudi ausazko zerbait gertatu dela, kasualitate hutsa izan dela. Ez dakit nola egin dudan benetan. Alde horretatik, nik uste dut bizitzan alaxe gertatzen direla gauzak, alegia, proba bat egin behar duzu, saiatu egin behar duzu. Akatsak egingo dituzu jakina, baina hori oso ohikoa da. Horregatik, eskerrik asko zuen denboragatik, eta zer nahi duzu egitea? Me queda un minuto, ¿no? Minutu bat geratzen zait? Quedaba. Geratzen zitzaizun. Bestela badut pasadizo polipat.
Ni Miguelonen urtekoa naiz, 76koa. Eta Luxemburgokoa gogoan nuen. Jo, baino hala ere, ez dakiz ere ekarri didan hori gogoratzeak guatzan frakaso pertsonala, ez talde oso baten ilusioa zeneukan atzetik sponsor bat, diru asko jarri zuena, hori ikaragarria, izugarria izango zen zuretzat, ez da? Hain aserre nengoen munduarekin aserretu nintzen, den hori gertatu zaigula hori, ez da? Denoi. Nire burua ikusi dut, nik horrelako gauzekin amets egiten dut. Bai, oiko galdera da, esan diate ez dala galderarik egongo, baina mira. Hau Luxemburgo, beti galdetzen diate, ez da, zer gertatu zitzaizun Luxemburgen, ez? Bai, dana lurrera etorri zen, ez? Talde, ekipo proiektu hori, ilusioa, dana lurrera etorri zen. Bai, baina meritu dagokienez, horrek askoz meritu gehiago izango zuen, irazi zenuen turra baino, ez da? Bai, askok esaten dit. Egun horretatik aurrera, era bateko miresmena sentitu nuen zuganako, ze leian jarraitu zenuen. Ni aserre nengoen. Baina jendeak hori gogoan dauka, Luxemburgo gogoan dauka, ez? Askotan galdetzen diate, zenbat urru irabazi zenitun? Bat, bi, bai, Luxemburgekoa bai gogoan daukat, ez? Bueno, azkenean badirudi akatsak hor gelditzen direla, ez? Badauka galderarik? Ez, no se atreven. Ez dira usartzen. Idolo moduan ikusten zaituzte. Bai, pasadiz hori, aztu egin zait esatean. Ikusten zuen ze gogorra den txirrindularitza. Suitzako lehen itzule egiten ari niten, 83an, denbora asko, eta bazegoen etapa bat mendikoa eta nien jarraitu honei, eta portura jetxi genuen, gero 10 kilometro lau, eta aurrera. Meta. Iritzera. Eta bani joani aurrera iristear nengoela, eta bukaeran, portu horren bukaeran, eta lehenbiziko zuzen horietan edo, horietan, ikusi nuen txirrindularia honi pajara bat eman dion, eta, Suizako txapelduna, gorria, zera, izar txuriarekin, ale, piskat elkartasunez, ez kaput, esaten zian berak, ez da Jesus, gehiza joan, nola di joan. Eta, pixka bate mantsotu nuen, eta handi pixka batea esan zuen. Tak esan zian, eman zerbait jateko. Ze pajara daukan honek. Hartu nuen, maiotetik zerbait atera nion. Harkatu, ez daukate zer. Tipua kaput esaten zuen. Polikiago joango naiz. Eta handi pixka batera, ikusten dut, tipo jaten ari dela. Eta ikusten zuen jaten ari dela, baina kabroia lakoa. Ni janarik izan banu emango nion, baina berak bat zeukan, jatekoa, baina nola izan diteke hain miserablea. Ni joan da orduan ikusi nuen orduan asarretu nintzen, oiuk hasi nintzen. Eta ikusi nuen, platanoaren azala jaten ari zela ikusi nuen. Zuprotu ezu? Badauzkagu batzuk prest hemen. Ze izan zen bitxiena? Ikustea ez, platano azalba jaten ari zela, baina geroago PDM bat egin genuen, eta askotaz gelan elkartzen ginen, eta zaten, Stefan, goatzen naiz, nola, Suitzako itzuli batean, platano azala jaten ari zinon, bai, era bat jotan induan, izugarrizko pajaran eukan, Suitzarra nintzen, egin nahi nuen, baina, lertu egin nintzen, baina galdera bat egin nahi dizut. Zergatik jantzen un, zera azala? Ez. Ze gaizki ikusiko zenun zeure burua, ze platano jantzen nuenean, ez, normalean boto egiten duzu, baina ze gaizki ikusiko zenun zure burua, azalura gorde behar izateko. Ze gogorra den, txirrindularitza. Pedro, beti egon zara oso lotuta bakaso orbea etxiondo bezalako euskal markekin, bakizu hemen afizio ikaragarria daukugula, bakizu maitez zaitugula, hain xumea zarelako eta hain autentikoa zarelako, hain jatorra.
Beno, azkenean historia denen oinarrian balore berberak edo antzekoak azaltzen dira, ezta? Ilusioa, une zailei aurre egiteko kemena, eta ederra izan da benetan Perikoren bizipenak berak hain egoki kontaturik entzutea. Arantza Madariaga Elika Fundazioaren zuzendari kudeatzailea da eta berari deitu nahi diot jarraian. Zatoz, Arantza. Lehenik eta behin, Arantza, zer da Elika? Elika Fundazioa da, elikagaien segurtasunerako gobernuak dekon fundazio bat. Eta, laguntzen dugu, hemen ekoizten diren produktuak seguruak izatea, eta laguntzen dugu bebai sektoreari, administrazioari arriskuek eta kudeatzen. Eta zer da Gipuzkoako azoken sarea? Gipuzkoako azoken sarea, aburbet, ekarrita bebai, nik kirolez eta ez dekot, ez dakit asko, baina berak esan dago gauza bat olan azkenengo momentuan, oso garrantzitsua da proiektu bat eukitea eta partekatzea bestekaz, ezta? Eta ni pentsatu Gipuzkoako merkatuen sarea hori dela, da proiektu bat, 16-17 merkatuen arteko proiektu bat, bai aldundia, bai landaolak eta bai elikak apurbete bultzatuta eta eurreti deko guzen erronkari aurre egiteko eta danan artean irtenbide bat eta etorkizun bat garatzeko merkatuen inguruan. Alegia, gogoetarako sare bat ere bada. Bai, beharrezkoa da, bai gogoeta egitea, baina guk hemen komentatu da, eta niretzako gozada bada gaztei entzutea, zen pentsatu etorkizunaren inguruan gabizanean, gazte barik eta eurek ez badagoz, gure lana ez doa inora, ez da, orduan, ni pentsatu dut azkenean hori dela, danan artean, bakotxa beran esparruan, posible izatea, ez da, gure sektoreak etorkizuna aukitea, eta gure sektorei lagundu etorkizuna eukiteaz. Eta orduan, bakotxa beran lana dekogu, eta proiektuaren atzean dau, horren bentzen merkatuak izatea, leko egokiak, konfiantzazko harreman batzu bebai sortzeko, ezta? Produktorek eta bezeroen artean, gure produktuen ezagutza bebai emateko, ze azkenean batzutan ez dira ezagunak eta ez dagoz eskuragarri, eta merkatuek bebai ematen dabe aukera horretarako, baina erronkari aurre egiteko bebai bermoldatu egin behar dugu konzeptua, eta hori dana lana da, eta horretan gabiz. Gero eta gehiago azpimarratzen da, garaian garaikoa eta tokian tokikoa. Hurbiltasun horrek zenbat balio duen, ezta? Aurtengo udan esate baterako, kaletar bat ikusi nuen, erabat unkituta, gazta egin zuen hartzaiari berari erosi ziolako. Hartzainari erosi diot. Horrek ematen du beste konfiantza ipatu duzu, esate baterako. Niretzako klabe hori da, azkenean konfiantza eukitea, ez da. Aspaldion galdu dugu jatorriaren irizpuntua, ez dakigu nundi atozen gure produktuak, dana dau produktuz beteta eta guk oferta handia dakagu erabakitzeko, baina galdu dugu oinarria, ez dakigu nor dauen gure elikagaien atzetik, eta elikagaiak osasunerako oso garrantzaitu badira, ez da praka batzuk erostea edo ez dakit niki bat erostea, ez da gure osasunari begira egon behar gara, eta aspaldion galdu dugu hori. Eta nipitzate dut, merkatuen inguruan aldogula ezagutu nor dagoen gure elikagaien atzean, eta ganera, jasangarritasunarekin gaoz hau bete danak aspaldiko partez eta bertako produktuak edozein baino askoz be jasangarriagoak dira, ez dabe bidaiatzen hainbat, badakigu nun koiztu diren, aldogu bizitatu,
bebai produktorei eta ekoizlei, eta konfiantzasko hartu mon bat euki eurekaz. Europan puri-purian dago gainera filosofia hori, ez da, baratzetik maira. Bai, hori Europati datorren estrategia da, eta pentsatu dut momentu honetan aprobetsatu egin behar dugula, ez da, tendentziak batzutan gure kontradoaz, baina momentu honetan pentsatzen dut gure alde datorrela, baina aprobetsatu egin behar dugu aukera, eta proiektu amankomun bat eukitea danan artean, eta hori, jasangarritasuna, osasungarritasuna, segurtasuna nola ez, eta bertako produktu bat, apurbe bebai, jentiari bebai, erakutsi, ez da? Azkenean, lehen komenta da bebai, ez da, purbete hirien eta landa eremuko distantzia edo deskonexioa eta hori, guk bebai ordeko guerronka bat, ez da? Kaleratu gure produktuak eta jentiak ezagutu daitzen. Lehen sektorea ezinbesteko alda, Arantza? Nola ez? Además, COVID-en inguruan, hori askotan esan da, ez da? Azkenean, bebai izan da sektore beharrezkoa, eta bertokoa askoz be urbilago dekogu. Oin, bebai dekoguz beste arazo batzuk, ez datoz horretatik inguru, beste herrieldetatik ekarteko produktua bebai arazoa dekoguz, aprovizionamiento hori azkenean itxi dugu beste batzuen eskuetan, eta oin gauz bebai horren ondorioak ikusten, lehenengo bertokoa, eta gero, hemen ez dauena, ekarriko dugu beste toki batzuetatik, baina guk bentzet bertakoa lehenengo konsumitu, eta gero, gerokoak. Arantza Madariaga, Elikaren zuzendari kudeatzailea, eskerrik asko, izan ongi. Eskerrik asko. Goizean goizetik azpimarratzen ari garen ideia da gure lurra izeneko jardunaldi hauek, lehenbiziko ediziotik oinarrizko duten zerbait. Bi munduren arteko topaketa izan behar duela. Kalea eta baserria, herritarrak eta baserritarrak, elkar agurtu, elkar ezagutu, elkarren berri jakin, elkarren ilusio, kezka, ezinak jakinerazi, eta horretara segoaz, bi mundutatik datozkigu ondorengo adiskideak. Maite Otaño, Urnietako Gurutze eta Baserriko baratzezaina. Ainoa Zuriarrain, Amezketako Artzaina. Eta Ana Izagirre, Zumaiako Abeltzain eta Ostalaria. Ainoa, gugia hori galdua daukagu, baina oraindik ere Nafarroa beherean eta artzaintza erabiltzen dute. Artzaintza, bai, emakumezko artzainaz ari direnean, ez artzaina baizik, eta artzaintza. Zalda polita. Eta beste zenbait esparrutako ordezkariak dira ondoren etorriko zaizkigun hirurak. Jon Mikel Zabala, Deustuko Unibertsitateko irakaslea. Oier Beistegi, Leineko ikaslea eta ekintzailea, albaitaritza ikasketak eginak ditu, Alemanian mediko izan nahi zuen alegia, eta hezkuntza proiektu batean dihardu lanean. Eta azkenik Ainoa Otaegi, Donostiako La Perlako zuzendari kudeatzailea. Ongi etorri, seioi, bi mundu aipatu ditut, alde batetik lehen sektoreko ordezkariak ditugu, bestetik berriz beste zenbait sektoretan dihardu zuenok. Galdera orokor batek behar bada balio dezake solasaldi hau bideratzeko eta mamitzeko. Zer dauka eskaintzeko mundu batek besteari eta besteak batari. Nahi duzuen hasita. Oier, hasi zau.
Ez aldago martxan. Zaude, bai, martxan dago, bai. Eta bestea lurrean omen dago, nun da, bai, hartzazu eskuan, eta horrela, hitz egin behar duzuenean, erabili lasai, aurrera bihar. Bai, eskerrik asko Xabier Euskitxe eta egunon guztioi. Nire ustez, hiriko munduak zera dauka eskaintzeko nekazal munduari, ez? Eta da gauza bat, nahiko interesgarria zera deitzen dela berrikuntza. Nekazal mundua bada mundu bat beti zera sustraiekin, ez? Edo betiko gauzekin lotuta dagona. Eta hiriko jendia badauka beste pentsamendu modu bat. Osea, beti gauza berriekin eta gauza berriak ikusten jazuten duena. Eta nik uste dut, nekazal mundua, euren lana eta gure lana ni bebai nekazaria naizelako, eta gure lana hobetzeko, teknologia izan daitekela modu bat, eta teknologia izan daiteke hiriak herriari edo baserriari ematen dion zehozer. Zuek nola ikusten duzue, Maite? Bueno, guk sektoretikan eskaintzen dugun nik uste gauzik printzipalenetakoa da gure produktua eta gure produktuakin osasuna. Gure produktuak arantzak aipatu duen bezala, kontrol batzu jarraituaz eta behar dan bezala ekoiztuaz produktu on bat lortzea eta gertukoa izan da horrek beste ainaitudik emate ez dionat, osasuna behintzat, alimentazio elikadura eta osasuna batez ere. Jon Mikel, zu gazte irakaslea zara, gazteekin aritzen zara, ez aldago deskonexio handiegia bi munduen artean, edo zuk irakasten diezun gazte horien artean sumatzen alduzu lehen sektorearekiko hurbiltasunik, kezkarik, ardurarik? Bai, ni unibertsitatean ibiltzen naiz ikasliekin eta bai nabaritzeala guretzako ikasleentzako generazio belaunaldi berrientzako janaria eta gure elikadura, inglesez esaten da bezala, it's a given. Emanda dagoen zerbait da, ez? Egunero topatzen dugulako merkatuan eta beraz ez dute ezetan horren inguruan refleksio hori behar. Txikitatikan, etxean, janaria izan indutelako, ez? Baina pandemiak erakutsi diguna, gauzetako bat beintza da, janaria eta ditugun baliokate horiek nolako dependentzia daukogun baliokaten inguruan eta atzerritikan datozen produktuen inguruan, ez? Eta horrek bi paradoja ekatze ditu. Alde batetikan Euskal Herri mailan ditugun nekazari eta lehenengo sektorearen ezaugarriak ezagututa, oraindikan ere bai, alde batetikan sortzen eta ekoizle sortzen dituzuen produktuak merkaturatzeko zailtasunak izatea. Hau da, eskaria eta eskaintzaren oreka falta oraindik nabaritzea, bestalde batetikan nola gure merkatuetan eta gure elikaduran oraindik dependentzia hori daukagun beste lurralde batzutatikan etortzen dian produktuetatik. Hementxe etxen ditugun produktuak ez ditugu konsumitzen, pixka prezioa edo gaiztiagoa izan dakolako, baina osasunerako onuragarriak izan daitezkelako, eta ordea kanpotikan ditugun kanpotikan etortzen zaizkigun produktuen menpe gaude eta dependentzia hori dauku eta ontsi bezalako momentu baten, ez? Pandemia dela eta... Iparrak eta zaintzuriak Hego Ameriketik etortzea esate baterako ez alda erabateko distorsioa. Eta hortxe, ni uste gure partetikan, gu unibertsitateetikan partetikan behintzat ikaslei bai ematen diegu refleksio puntu hori, ez? Ikusteko gizarteratzen nahi dugun elikadura kasu hontan, ez? Alegia, elikadura prozesu edo baliokate hori zemotatako bat desorekaz eta zemotatako paradojara da bidaltzen gaitun. Orduan, gu gure partetikan, pixkat ezagutza, lantzea, pixkat errealitate bat, bizibilidade hori emateko eta refleksioaren bitartez soluzioak edo behintzat gaiak mahai gainen ipintzeko eta refleksio hori baten elkarlanean eta aman komunean soluzio bat topatu izateko. Oso mamitxo iruditu zaigogo eta hori izan ere, hala ezagutu dugu eta pentsatzen dugu beti hala behar duela, ez da? Eta neurriak hartzen ez baldin baditugu, halako batean gertatuko zaigu, Angel Alkaini eta Inoari gertatu zaiena. Ara,
burura etorri zait, Erdeixe izan zen gure etxean egon zen saharar bat, eta gure alaba sahararra, eta lehenbiziko aldian etorri zenean, eta ireki zuenean gure hozkailua, haren aurpegia izan zen, ezin zuen sinetsi. Ezin zuen sinetsi, eta horregatik nahi izan dugu guk, gure seme alabak ere joan daitezela saharara. Eta ikusi ezatela ze hozkailu mota daudenan. Eta horrela ikasten da, gauzak estimatzen. Eta oso gogo eta mamitsua iruditzen zait zure, Jon Mikel. Lehen aipatu dudan hori, Ainhoa, zuk sentitzen alduzu, artzaintzari erosi diot. Zeuri erosia izate horrek ematen diola aparteko balio bat. Bueno, egizan ez da egiten bizteko sensazio jaukideten aukera askoek. Azokan eta zeuri erosti horrek? Azokatan ez da jotzen, bai dauzkeu gure gazta saltzen duen saltzaileak. Eta beak eskatzen duen horrekin, pozik, jendeak erostetuen seinale dalako. Aparte, kompetizio handie dago kanpoko produktu. Zer dauka zuen munduak beste alorretako jendeari eskaintzeko? Osasuna aipatu du Maitek. Bueno, ziurtasun bat produktua ondo saltzeko. Bai, Maitek esan duen bezala eta Arantxa esan Txiletik duen datorren bezala. produktu batekin ez daukagun hori, ez da? Bai, da. Ainhoa, zu La Perlako zuzendari kudeatzailea zara, zure ikuspegia ere interesatzen zaigu ba? Zer daukazu zuek elkarri eskaintzeko? Bai, bueno, La Perla zentro bezala guretzako osasuna eta zaintza eskaintzen dugun zerbitzua da, eta kasu honetan lehenengo sektoreari bat eginez jatetxe bat badaukagu, bertan duela ja urte bete proiektu batean lanean gabiltza, eta proiektu horren helburua eta erronka garrantzitsua da, bai egiten dugun eskaintzan gure produktua bertakoa, kalitatezkoa eta denboraldiko produktua izatea, ez? Eta kasu honetan, elkarlanean gabiltza horretan laguntzen gaituen enpresa batekin, Fede Patxata konpainia, eta beraiekin ja urtebete daramagu. Kasu honetan, temporadako eskaintza edo menu bat jarri berri dugu, eta kasu honetan udazkeneko menuan dagoeneko ja platerrak badira non produktuak esan dezagun ezaugarri horiek betetzen dituzten, ez? Orduan, guretzako bai da, esan dezagun, egin nahi dugun bide bat, eta pausoak ematen ari gera. Oraindik badaukagu lan egiteko, baino ari gera. Eta kasu honetan, pixkat galdetzezunean, zer daukagun eskaintzea, gure aldetik, bai da, kasu honetan, bai besteroi eta kartatan hori ikustaratzea, eta besteroek somatzen dutenean, saporea goxoa dela, espeziala dela, hor ere elkarrizketa bat sortzen da, ez? Horren ingurunean, bai posizionamendu aldetik, eta noski, besteroak konturatzen dalako produktu horrek zerbait onura bat daukala. Onura saporean, onura baita osasunean, eta guretzako bai da, kasu honetan, lan egiteko hildo bat, produktu eta beste, esan dezagun, arloetan ere. Baina, bai horretan ari gera, eta azkenean ere elkarlan bat hor ere egiten duguna, ez? Maite, zu hortu zaina zara, baratze zaina, gizartean biztan denez funtsezko jarduera da. Gizarteak ematen aldio daukan baliorik egiten duzuen lanari. Ezagutzen duen jendeak, bai. Egunero gurekin kontaktuan duen jendeak, gu personalki egunero merkatura joten geha gure produktuekin, eta egunero gure gana gerturatzen den jende horrek, bai. Jende horrek badakin nondikan gatozen da, ez dakitzenek aipatzen zuen, boste tartzaiaren kasuan aipatu duela, ez da? Zeni eroste joten, ze eroste joten da berak indu, ez da? Gure kasuan pixkat hori da, no? Gure etxe inguruan pasiatzen ibiltzen den jendea, gero jende hori bea merkatura joten dena produktua erostea, eta badaki
nondik datorren eta zerratu. Jende horre bai baloratze du. Gero badago ezagutze ez duna eta pandemia ondorenen ezagutzen pixka bat hasi dana eta barkatu zer izen Ainoa. Ainoak esan duen bezala, jendea baloratzen hastea eta galdetzen hastea, eta nundi datorta, nola itezu, eta zeitezu, eta zergatik ez dakazu orain hau, eta zergatik noizkoa data, noiz ez da. Jendeak interesa agertzeko hartzeko. Oier, albaitaritza ikasketak dituzu eginak, barazkiak ekoizten dituzu, eta hezkuntza proiektu batean diharduzu lanean. Alde batetik argi dago ekintzailea zarela, ez zarela geldirik egotekoa, eta bestetik hori da lurrari errotik lotuta egotea, hori da lehen sektoreari lotuta egotea. Bai, ni hemen dagoen jende asko bezala, sustraiak lurrean ditut ez, eta ekintzailea kontua hori da, zer dan ekintzailea izatea, eta periko bebai egon da hortaz berba egiten, ni txarkindularia izana banaiz, ez bere nibelekoa, baina, bueno. Luxemburgotik pasatutakoa zu ere. Kontua hori da, ez? Eta badago ertzainak taldea esandako edo daukan abesti bat, zela esaten duena, ez dau ilusio faltzurik. Nire ustez hori da, ez ekintzailea izatea. Ilusio bat eukitzea eta hortan lan egitea. Eta nik hemen ikusten dudana zera da. Gazte pilo, ilusio askorekin, eta argi dagona da, ekintzailea den pertsona zeo zer daukala barruan, ez? Tentzio moduko berezi bat, zuek daukazutena, gauzak aldatzeko eta gauza berriak ateratzeko gogoa, ez? Eta hemen ikusi dugu, badagoela gazteria, sektorean lan egiteko gogoekin, eta gauzak aldatzeko gogoekin. Orduan nire partetik txalo handi bat eurentzako. Eskerrik asko. Ertzainak aipatu duzunean, pentsatu dut beste esaldi bat esaniko ote zenuen. Rock and rollak ez du inoiz dirurik emanen. Maite, aipatu dugu, Ana, barkatu, esnebehiak eta nekazal turismoa uztertzen dituzu ezuek. Zuen eskaintza turistikoa zein neurritan indartzen du abeltzain izateak? Egun ondan hoi. Ni abeltzaina naiz aurrena, eta hemen jende... Abeltzain sentitzen zara? Jaiotzez abeltzaina naiz, jarraipenez abeltzaina naiz, eta nahi izaten diatenean, zeatikan intentatzen duzu bisualizatzia eta protegitzia nekazaritza, nik esaten dut, ni aurrena nekazaritza naiz, nekazaria naiz. Nire esan daun las raíces esaten dana, hortik nator. Orduan, nik errespetatu behar dut nire izakera, eta nik erakutsi behar dio datorren turistai, eta errespetu puntu hori bisualizau behar da. Porque gure nekazaritza edo gure agroturismota datosten turista askok eta askok eta askok, benetan ez da gile bazarriko bizimurua nola dan, litro esne bat ten atzian benetan zelan daun, eta zemat urtetako gizalditako lan bada, prozesu bada, hori kostatzen dana. Kostau psikologikamente eta lanez. Ikuste zaitu nien kliente batek botinak eta buzu bajantzita, bate peño gehiok, komanda ez da. Ni beti zate, ikusi diazunin horrela, ni nire lanpuestua no, hemen, bazarrian. Bazarritarran lana bat, enpresa bada. Orduan, importantia da etortzen danak ikustia, ez hor hartzeko don momentu hortan, zarrera momentuan, garbi, baina gero beste momentu baten, etzaben hori iten, transmititu inbertzako jende horrei, bazarritarrak nola lan egiten deun. Ikusi deiela ez daola, ez nelitro horren, oaragi horren atzian, daola lan bat, sufrimentu bat. Gure zelai berdiak eta politiak egoteko,
bene-benetan zen lan egiten dan. Eta esaten deunen presio duinak, presio duina ez da esnia pixka gehiago patu, gutxi patu. Da, turista horrek etortzen danean, edo kalian bizidan, gure kaletar horrek, euneko laro eta behatzio amarrekua da kaleko jendia, behitzen deunen gure mendieta, eta jantzet junean, kaleko antijoie, kaleko begidara hori, ez dezula ikusi bazarritarrai, parke batzuk gehala. Bene-benetan hori dia enpresa batzuk. Lana benetan egiten nahi da jende bada hor. Zutiak ez da jeneon, lan horri esker. Hemengo euskera, hemengo kultura. Gure atxuna amonak ekarri dioen lana itxeko era bat. Bai teknologia sartu deula eta biharrezkoa dala, baina ez dut uste kaletarrak ekarri dion teknologia badanikan. Sino egunean eguneratzen guazena. Jundeneko eta mar, berroi bat urtean, nekazaritza hogeiuan, jundak bera. Baina baita ere gure merkatuak. Azokak, ez dakau azok izu maian. Ni zumaiaten nator. Orduan esaten, gure produktua eraman kalea. Litro bat esneo, litro bat arak erosten deunian, azkenin pixka gehiago patzia, urtin azkenian ez da diru bat. Baina bene-benetan da sostenibilidaria Euskal Herriak signifikatzen duen danakin. Baserriak, ingurua, kilometro zero, hori dana. Jon Mikel, behar bada zuk lehen aipatu duzunari oso lotuta dago dena, ezta? Jaten eta edaten dugunaren kontzientzia eta horren atzean zer dagoen ikustea. Hori danon obligazioa da, ikusterazia, poliki, bakoitza bere mailan o eguneroko bezilan. Oso garrantzitsua da. Bai, Jon Mikel. Bai, ni oierrek ertzainak apuntatu indu eta ni anak apuntatuko reflexioei baita ere abesti bat ipintzea gustatuko litzaidake. Manolo Escobarrek abestu itentzun, ez? Tres cosas hay en la vida, salud, dinero y amor. Y el que conozca las tres, que le dé gracias a Dios, holako gauzaren batzan, ez? Eta ni zuen kasuan baita ere, antzerako gogo eta egingo nuke. Hau da, bizitzeko, lehen Xaberrek aipatu intentzunez, beste pertsona bati, lehenengo sektorea funtsesko alda. Bueno, jangabe bizitza posible alda, salud hori lortze, osasun hori maila lortzea posible alda, zuen gabe, zuen lanai gabe. Claramente, erantzuna badaki guzain dan, ez? Eta ni usteet hori bizibilizatzea zuok aipatu intentzenuena, ez? Eta ni usteet hortxe eragile guztio daukogula erantzunkizun bat. Eta ni hortxe, irakasle bezala, unibertsitateko irakasle bezala, guztiok ezauten du, la ley de la oferta, la ley de la demanda, eskaria eta eskaintza. Zuen produktua bakarrikan merkaturatzean eramaten baldin badegu, eskaintza eramaten den merkatua, baino baita ere eskaria sortu behar dugu. Eta hortxe, unibertsitateek, ospitalek, ikastolek, demanda hori suspertzeko aukera ere bai badaukate. Ongi dago sari bat eta perikoi ematea gazta batzuk eta ongi dago, hori bizibilizatu iten dulako ahalmen hori. Baina azkenean, guk guztiok egiten nahi duen demanda hori, baita ere suspertzea badaukegu. Ba unibertsitate partetikan, bai arlo publikoen partetikan eta bar. Eta ni usteet horrek ere bai zuei talka egiten dula eta zuentzako onuragarria izan daiteke. Ainhoa Zuriarrain, orain hartu mikro. Neguan etxean lo eginez behintzat, lasaiago, neguan? Orain ez alda entzuten, orain behintzat hartzainak etxean lo egiten duzuela, negu partean lasaiago alde horretatik. Bai, alde horretatik lasaiago bai. Etxe inguruan beti lasaiago bai. Rock'n'rollak ez dakit dirurik emanen duen, hartzaintzak dirutza hundirik ez, baina bizimodu duina eta lehen sektorekoa izatearen arrotasun hori sumatzen zaizue. Bai, bai, gustora. Bueno, labur, hilaran eskatuko dizuet, minutu erdiko gogoeta, hitz bakarrean erantzuteko argi dago, bai dela erantzuna, baina minutu erdiko gogoeta bakoitzari, lehen sektorea hain funtsezko alda, Maite? Zuk esan duzu, bai, hala da. Eta, gogoeta bezala pixka bat hemen ateadian ideak, ez da pixka dio mielek esatezuna, dena dakau denen beharra. Azkenean komplementarioa gea, iria eta baserria, zeren iriak iten du gure aktibitate ekonomiko bat izatea eta gu hortatekan bizi ahal izatea, eta guk herriari iriari ematen dizkiogu alimentuak, ematen diogu
bista zoragarri bat, bere paseatzeko leku garbi batzuk, eta beste, sostenibilitate, hemen aipatu dian pixkat ideia guztiak, ez da, nik uste dut beharrezkoa dela guk lanitea eta gure sostengudan hiriak gure lanean sinestea eta horri bultzatzea, ez da. Ainhoa. Bueno, Maitek esan dunaz, aparte, bai, Jon Mikelek esan duna, bere bultzada horiek eskolatatik eta inguruko eskolak eta esan dugu unibertsitateak eta, oinarri horrekin betire laguntza bat eta gutzeko ere, bertako produktu aurrera emateko laguntza o ilusioa da. Ana. Basarriak eta lurrak berrezkoa da, porque danok egunero janin behar dugu. Baina horren aparte, lehen osan detena, bakoitzak bere herrikua, bertakua eta ingurukua jate baldin badeu, bizile ematen nahi geha geure albokuai eta albokuak guri, da un interkambio. Eta, danakola segitu zaigun. Jon Mikel. Nire refleksioa izango litzateke baliokateak suspertu. Lehen perikok esaten zunez, talde baten barnean bakoitzak bere funtsa daukola, bere propositoa daukola, eta bakoitzaren proposito horrek gehitu iten du taldearen proposito hortara, ez taldearen funtsa hortara. Nire baitare lehenengo sektorean baliokatea zitzengo nuke. Zuek egiten dezuen lana, guk egiten dugun lana, arlo publikoa egiten duen lana, hornitzaiek egiten duten lana, dana horrek respondea un proposito komun. Eta hori guztion artean garatu eta definitu behar deun zehozera. Oier. Nire ustez, nekazaritza mundua eta abeltzaintza mundua lurrarekin zerikusia dauka, ez? Eta euskeraz badau esaten dena amalurra, ez? Eta ze da amalurra? Nitako amalurra, edo natura, naturatik dana atera dugu. Atera dugu esateko modua, esiketa, janaria, ezin dugu hori alde batera utzi. Ze lurreko izakiak gara, ez? Edo beste animali batzuk bebai lurreti bizidia, ez? Eta gu badaukagu behar hori. Eta ezin dugu alde batera utzi, eta hori da nire ustez nekazaritza mundua hiriari eman behar diona, ez? Hezkuntza hori ez galtzeko, sustraiak. Eskerrik asko, Oier. Eta bukatzeko, Ainhoa. Bai, ni pixkat bakoitzak esan duenarekin ados eta bi hitz gehiago jartzeko, nire ustez bai osasuna zentroan egonda edo osasuna lantzen bai pertsonarekiko, taldearekiko eta baita gizartea eta planetarekiko, orduan niretzako hori zentroan izan da elkarlana da. Bakoitza badaukagu horretan zer aportatzea eta guztien elkarlanarekin hori argi izan da, nik uste dut azkenean aberastasun bat dela guztientzat. Maite, Ainhoa, Ana, Jon Mikel, Oier eta Ainhoa, eskerrik asko zuen gogoetagatik eta gizartearen eta lehen sektorearen artean, zuen artean dagoen konexioa bezain ona izatea lortzen dugun. Eskerrik asko. Gera zaitezte bertan. Beno, lagunok, jarraian, hau da, zuzena izatea, ordu bat aterdia. Ez zarete kexatuko, Aitziber, gero ze ordutan izan behar dugu bueltan? Bale, irurak laurden gutxian, ekingo diogu arratsaldekoari, beraz orduta laurden badaukagu, gogoratu oso zorrotzak izan behar dugula osasun neurriekin, jaten eta edaten ari garen neurrian bainoski, baina bestela beti maskara jarrita. Arratsaldean bagizue, hemen izango dugu Alberto Inurrategi, eta hemen izango dugu, nola ez, Jose Luis Korta ere. Gero arte. Bueno, eskerrik asko. Bertan utzi bai.
Jaun Andreok lagunok, 3:04 gutxi gaurkoak beintza pasatu dira, baina gustura zeundeten nonbait, tokian tokiko eta garaian garaikoa esan bakarrik ez, eredu ere eman behar da, eta nik uste gustuko oturuntza izango zenutela. Arratsalde partean, elkarrizketa, aurkezpen, gogo eta denetik izango dugu, eta hasteko eskandalo pixka bat. Jose Luis Korta! Banitxek. Xabier. Aurrera, Jose Luis. Hau altzen dana. Zeba. Bi pintxoz egin eta horrekin bazkaldu inaldeo. Meaka, sembrando futuro. Sembrando futuro, no? Sembrando hambre, haitzate. Sembrando hambre. Bai. Bueno, atxalde ondo noi. Bueno, ire baimenak egin, Xabier. Konkisen eta kamara horrien dakaten esperientzia eta aprobetxatu ezta. Entrevistako eskor bat inen nioke Alberto Iñurrete eri. Ire baimen bai. Teta-tet. Teta-tet. Entrevista la sakona. Sakono itako la intimua. Berak etzekian, nahiko duen. Bueno, ige esatxok. Saiadi. Ez galdetu behi. Saiadi. Bueno, hortxe bertan, hemen txoi, bueno, hemen bestela xeiko batxuk eta, bai, Alberto, hain portatu pasadik. Bai. Bueno, atxalde hon. Bueno, interesante nahi txeko ea, ningo pixkat. Maskara eginta, igualez. Bueno, aurreniko galdera, Alberto, ze mozeiz? Agit oso teknikoa dela galdera, baina... Earki. Erantzun igonena. Bizkaiko lagun batek esaten den moduan, hobeto nahi ez. Hobeto nahi ez. Ez txarra, ondo. Zea, bigarren galdera, gu kanpoa jute nien eta ez geha, igaina jute nola hainbeste denboa baina, kanpoa jute nien eta tarteka izate jo, txaliatu eta aurreko gauza arrautz pare arba jango izkit, txistorragin, zuek, itetxezun arrautzoik, goxoik, lezuringuak lori-loriak, eta ondo prejitutako arrautzoik. Ik, kanpamento basen izat alditu galako pentsamentok, etxe aliatuta, hauxe jango nikek. Baztekit ondo jatezuela jangoik, albazio eta harritata. Baina, pentsamentu tarteka izango, gara? Zatetugu, alako berriketaldi luzeak egitetugu, eta bai, egizan hilabete, terdi, bi hilabete txetik kanpo egiten dugunean, ardu goxo bat, edo... Ardua, edo legazko gotetxo bat, edo... Kriantza, horreserba, urteko igual? Urtekotik ere. Urtekoa hona anian, ondo ziak. Zea, hauzkereko galdera ikoit, teta-tet. Zea, zuek, mendiak gutezten nien, eta, Himalaya, eta holako eta, traste hostik etxetik ematitzu zuen. Motxila diela eta piolet eta dendak eta oidanak ematitzu etxetik, zan. Oiepa. Bai. Eta kanpamento bazen gintonika hartzeko eta gela ere etxetik ematen dut izotza. O bertatik hartzen. Zen, nola itezue hoi. O kanmanduko surti horren uste zen gela eta gora jatzen zuen. Egin daitezke baian gintonik batzuk, Bai, ez da. Gela sobran da gazu, ez da. Baina ez dezue, gintonik batzuk. Ez, du txintxuak izaten gara. Bueno, konfiantzan. Gara gardo bat, beste eta... Zehaz dezue, mantzanila horako bat. Pole, Tontorra iozuela ospatzeko mantzanila. Oaintxe, teitzen zesan edun malde altura. Ez da, altura datik. Mantzanila hartzeatik izatea. Bien. Bueno, bukatua entrevista, Bukatua entrevista. Organizazioko bakarrik esan, kongresuan ikiarri ikasi dugu, gure lurra eta zuen produktuak eta sostenibilitatea eta danak, relaciones de pareja eta dana ikasi dugu. Dana ikasi dugu. Baina, konpletu izateko hauza txikia falta zen. Diputazioko batek, larraina hemen da.
Tesorioa. Hau, ikierri kompletua izan. Honea etorri, eta esatia, hemen gauden guztioi, datorren urtiko errenta aitorpenean a devolver tokatu ikusten zuela. Orduan ja, munduko honena ezagutzen. Bueno, atxo, ondo segita, horren arte. Bueno. Bai, no. Bueno, José Luis Korta, artista. Pedro, ¿has puesto en práctica lo que sabes de... Praktikan jarri dezu euskaraz dakizuena botardua? Eta? Funtzionatu aldu? Bota txakolina. Bueno, lagunok, elkarrizketa gure lankide estimatuak hasi du, Angel Alkainek hasi du, baina hau ez da elkarrizketa bat izango, aurkezpen bat baizik. Alberto Iñurrategi dugu gurekin, Euskal mendigoizale ezaguna, mendizalea esan dezagun, goia bakarrik ez zaio, honi gustatzen honek bidea eta magalak eta ere estimatzen ditu, eta oso harreman sakonak lortzen ditu bidean ezagutzen dituen horiekin, normalean denak lehen sektoreko jendea izan ohi dira gainera, eta pixka bat berak urte hauetan guztietan bizi izandakoen aurkezpentxo bat egingo digu. Alberto, eskerrik asko etortzeatik, aurrera. Bueno, eskerrik asko, ongi etorri guztioi, ikusle zareten guztioi, eskerrik asko baita erakunde eta antolakuntza lanetan ibili zareten guztioi. Ni gaur hemen Gaztei entzundako zenbaiten gauzekin egia esan, desente identifikatua sentitu naiz, baina onartzen dut lehenengo sektorearekin ez daukadala halako loturarik eta seguruenik enuke asmatuko mendiko paralelismo raroak eginez lehenengo sektorera hurbiltzeko. Beraz, gaurko honetan, nire mendiko ibilbidetik jasotako irakaspenak dira, hemen utzi ditzakedanak. Zeuek zuen esperientziakin konparatu alizateko, eta norbaiteko zerbait interesgarria bilatzen badu, entzuten badu, horixe eraman dezala. Itzaldia hasteko, interesgarri eritzu zait, Gaston Rebufaten Mont Blanc mendigune liburuko eunigoera honenen liburutik hitz hauek ateratzea. Ze abantaila uste dugu lortuko dugula mendietan igota. Bistan denez, hor dago eskaladak berak eta gure garaipenek emango diguten poza. Baina mendinguruan kirola egiteak eragindako gozamenaz gainera, badu ustegabeko beste poziturri bat ere. Norbere buru ezagutzeko bidea. Igualdi bakoitzaren ostean, gehiago dakigu gutaz. Norgaren, noraino iritsi gaitezkeen, zenbateko gaitasuna dugun, non diren gure teknikaren, gure indarraren, gure trebetasunaren mugak, nola ulertzen dugun mendizaletasuna. Horren guzti horren berri izan, eta onartuta, behorrezkoa denean atzera egiteko gai izango gara. Eta hurrengo batean berriro ekingo diogu, behar beste aldiz buelta eman ostean, hala egokituko balitz. Bihar ere argituko du. Bueno, hori hitzaurre moduan esan da, badukat lagun bat, uste gaur hemen dagona, elkar ikusten dugun irutik bitan gogorarazten dit, nik lanaren esangura zuzena ez dudala ezagutzen. Baina ezagutzen ez nauzuenentzat, nik lana bere esanai estandarrean klasikoan ezagututakoa naiz. 14 paga eta asteburua jai izatea badaki zer den. Ikasle txarra izan nintzen eta gaztea zen nintzen lanean. Fagor taldeko ederlan fundizioan hasi nintzen mantenimentuan mekaniko bezala. Instalakuntza oso konplexuak genituen, handiak, eta elementu arriskutsu batekin egiten genuen lana, burdina urtua. Kooperatibista izatera iritsi nintzen, baina onartzen duten dituela trienio asko pilatu. Baina, urte haietan gutxienez 3 gauza ikasi nituen. Ikasi nuen
enpresak emate zigun uniforme ura, maoitergalezko uniforme ura etzegola fundizioan neguan pasatzen genuen hotzari begira pentsatua. Mendian sekula pasatu dudan hotzik txarrena besteko hotza pasatzen nuen fundizioko neguetan. Bestalde, ikasi nuen inguru arriskutsu batean ere ibiltzen. Fundizioak daukan egituragatik, enpresa honetan lan istripu ugari izate ziren eta ni neu ere izan atz bate galtzeko oso hurbil, begian ere oraindik hor daukate zapaia beltzitua, begia galtzetik ere hurbile izan, eta bitan zatitua izatetik ere nitzan oso urruti izan. Eta azkenik, ikasi nuen fundizioa nuela gustoko. Barruak mendia eskatze zidala. Eta gero, mendian egin duan ibilbide guztian, konturatu naiz 3 elementu horiek ikaragarri baliagarriak izan zaizkidala. Azken batean, inor kulpatu ezin dugunean, bai hotza, bai arriskua, miseriak orokorrean, erlatibizatzen ikasten dugu, ez? Beti iruditzen zaizkigu, etziala izango hainbesterako. Irudian ikusten dituzuen hauek ere, seguru nago etziala ibiliko etxekoek aginduta. Bada mendiarekin zerrikusia duten esaldien artean bat ikaragarri ezaguna, esango nuke unibertsala bihurtu dena, seguruenik sala honetan zaudeten bate paino gehiago entzuna izango dezuela. Ez da 50-50, baina because is there da esaldia, hor dagoelako. Eta esaldi hau diotenez, George Malorik botatakoa omen da. Irbinekin batera, 1924an, Everesteko iparri xurian 8.500 metrotara desagertu zen Britaniarrarena. Kazetariak Everesta eskalatzen zergatik alegintzen zen galdetu zionean emandako erantzuna omen da. Eta diotenez, ez da erantzune azalekoa, omen dauka erronkaren zentzu bat, mendia provokazio bat izango balitze bezala. Desafioaren aurrean, gizasemeak hartzen duen jarrera bat adierazi nahi duela esaldi horrek. Kontuak atera, desafioaren indarra zenbaterainokoa izango zen, garai haietan 8.500 metrotarainoko tirakada hori izateko. Ni mendian ibiltzen naiz baikarrarri gustatzen zaidalako. Hitz bate aukeratu behar izango banu mendikoa justifikatu alizateko, seguruenik hitz hori emozioa izango litzateke. Mendian emozioak aurkitzen ditut. Eta alaxe gogoratzen dute gure hasierak, bai zalantzak eta bai arriskuak suspertuta hurbiltzen gitzala mendira. Eta beti gogoratzen dut, gaztetan zerbait, debekatua zegoen zerbait egin aurreko, momentu emotibo hori sentitzen degula mendiko edozein erronkaren aurrean. Eta urteak pasatu dira eta oraindik ere mendia hala bizi dut, emozioei oso lotuta. Eta emozioak uste dut baduela erlazio oso zuzena bai desafioekin, erronkekin eta bide batez baita provokazioarekin ere bai, ez? Eta zuzena baino esango nuke benetan proportzionala dela. Irudi hau Annapurnan jasotakoa da, 2002ko maiatzaren 16an, Felix Anaiagabe eta Annapurnarekin 14.000koen zerrenda osatu nuen. 12 urtetako lana izan zen gura. Gure lehenengo Himalaiakoa 1980an egin genuen Pumori mendira, 7.161 metrotako mendira. Eta han ikasi genuen benetan ilusioa eta esfortzuaren arteko nahaste zoragarri hori ze polita denez. Han ikasi genuen baita sobrektako sopa nazkagarri horiek elurruraz egiten direnean bestelako zapore bat dutela. Azken batean aurkikuntzako garaiak ziren, dena zen berria guretzat. Urtebete beranduago, 1991an, zerrenda horretako lehenengo 8.000koa igo genuen, Makalu. Ondoren etorri ziren
Everesta, Kabia, Txoiu, Kantxenjunga, baina ez gendun jakin 1989an Nangapar bat igo arte, gure 10.000 igo arte, 14.000 zerrenda famatu hori egin beharra izango genuenik. Eta beharra esaten dut. Uste dut ez dela komeni ahaztea, Mesnerrek eta Kurtikak, Mesnerrek eta Kukuzkak 80ko hamarkadan ezagutzera eman zutenetik, 14.000 zerrenda zerbait izan bada, helburu komertzial bat izan dela, eta arriskutsua ere bai noski. Beraz, 10ean geunden, ez zitzaigun asko falta 14ak jotzeko. 11 etzan zenbaki txarra, 11ak badauka bere grazia. 11 mendi egina ginala esan da, ez genuen gezurrik esaten, eta zenbakiaren magiak ematez egun, arrotzeko baina. 11 esan eta 1000 ulertu ziteken. 12garrenean galdu nuen Felix. 2000 urteko uztailaren 28 zen. Beti izaten genuen gailurra jetxitakoan ospatu behar zela. Gailurra egin genuen, gure 12garrena, zer esan dezaket, gailurri garestiena izan nuela. Ni jetxin ditzen soka beretik, jetxi zen anaia 5 minutu geroago. Soka apurtu egin zen. Himalaiaren nintzala bueltatuko, pentsatu nuen. Baina bestalde, Himalaiara ez bueltatzea, amore ematea zela, iruditze zitzaidan. Mendiari uko egitea. Beraz banuen, proba gogor bat gainditu beharra edo arrazoi sendo bat Himalaiara bueltatzeko. Argazki hau anaiarekin atera nuen azkena da. Bestelako argazkia da hau. Hau zoritxarrez Maloriren esaldia besteko ezaguna eta denbora gutxira unibertsala bihurtuko da. Urtez urte errepikatuko den irudia daukagu hau. 2019ko maiatzaren 23an 354 lagunek zapaldu zuten Everesteko gailurra. Egun berean. Gailurra zapaldu esateak zentzua izan badu, nik uste dut egun hortan izan zela. Ni beti defendatu izan dut abentura sentimentu oso kontu personala dela, ez? Bakoitzak bere erara bizi duela. Oso iruditzen zaite zilegi dela, ez? Beste 300 edo 400 lagunen atzetik mendian gora joatea. Hala ere gero eta konbentzituago nago, hala ibiltzeak esperientziaren elementurik interesgarrienak uzten ditugula alde batera, arrakasta erlatibo baten mesedetan. Eta zoritxarrez, mendia edo gailurrak zapaltzeko eredu hau, beste mendi askotar ere, zabaltzen ari da. Ez du moduak, estiloak inporta, gailurra lortu behar da, gailurra zapaldu behar da. Zela edo ala, kosta ala kosta. Oxigenoa, xerpak, soka, helikopteroa. Gailurreko argazkia importanteagoa bihurtu da mendiko esperientzia baino. Ez dauka zerrikusirik beste irudi honekin. Hau Rabada, Aragoiarra da. 50. hamarkadan, Navarrorekin batera, Espainiako kordadarik berritzaileenetakoa osatu zuen. Esaten da, Rabada gainontzeko mendizale guztiengandik beresten zuena, etzela bere teknika, bere indarra, hortatik ere etzen gaizki ibiliko. Baina batez ere beresten zuena, bide berrietan ibiltzeko zeukan atrebentzia zela. Bide berriak ahalegintzeko zeukan ausardia. Horrek bereizte zuela, ez? Probatzeko zeukan kemen hori. Uste dut ez dela gaur, ez dakit, gehien nagusitzen ari den jarrera, ez? Gaur esango nuke arrakastaren kultura berri bat garatu dugula. Azkenean, nahiago dugu segurura jo, naiz eta hala moduzko helburua izan, zerbait ederra probatu eta failatzea baino, ez? Azkenean,
lehen uste, Pedrori entzun diot, fallatzearen beldur bizi gara, ez? Porrotaren beldur bizi gara. Eta ez gara konturatzen, beldur hori gure evoluzioaren traba ikaragarria dela, ez? Geure buruari benetako erronka jartzeko mendian eta baita bizitzan ere, sekulako zama astuna dela. Nik ulertu ezaket, porrotari aurre egitea, porrota asimilatzea, ez dela gauza erreza. Ez badugu ulertzen behintzat, porrota arrakastaren beste aldea dela eta berarekin bizi beharra daukagula. Azken finean, gizakiak berezkoa du porrota, baina benetan importantea eta batzuek eta besteak bereizten gaituena, porrotaren aurrean hartzen dugun jarrera da. Perseverantziaz jokatzen dugu, hau da, ezina sortu duenetik ikasi, hobetu eta berri saiatzen gara, edota amore eman, eta mundua, gertatutakoaz mundua kulpatu, ez? Nik uste dut horren adibide garbiena gizakira jota ere da, oinez nola ikasten dugun, ez? Inorrez da jaio oinez dakiela, ez? Erori zutitu egiten gara, ez? Eta nik uste dut, hori badela adibidea, porrota begionez ikusteko zerbait dela jakiteko. Porrotarekin lotuta, egia da orain mundu guztiak igo nahi duela, Everestera. Eta atzo ere aipatu genuen afaritan, polita izan behar duela, erakargarria, eta aukerak izan ezkero, zergatik ez. Baina nik orain bertan ere, irrati batera esan dut, etxean hainbestetan entzundakoa ez gendukela hain erraz ahaztu behar, ez. Beti entzun izan dugu, benetan ona dena kosta egiten dela, ez, eta sakrifizioz lortutakoak bestelako gozamen bat ematen duela. Everesta igotzea, ulergarria da, igotzea nahi izatea, baina kanpaleku nagusian pioletak, kranpoiak eta arnesa lehenengo aldiz ikusi duenak nahi izatea, nik uste horrek ez daukala inolako justifikaziorik, ez. Eta iruditzen zait, hori dela, eta ez, Elkainek esan duena, hori dela benetako alturako gaitza, ez. Mendia uste dut hankaz gora jarri dugula. Baina zer da Himalaia, zer da Himalaiismoa? Iritzi personala da, baina niretzat Himalaia ilusioa da. Nik ulertzen dut ilusiotik datorrela motivazioa, eta lehen ere entzun dugu motivazioa da helburuak lortzeko bidea. Eta Himalaiaren ilusioa gauzatzea, horixe baino ez da Himalaismoa. Himalaismoak ez dauka zerrikusirik mendiaren altuerarekin eta bidearen zailtasunarekin. Ilusioa betetzearekin dauka zerrikusia. Eta ilusioa da bai, baina esfortzu ere bada. Aspaldian nik uste dute esfortzu hitz honek lamur desente galdu duela, ez? Orain esan liteke esfortzua leloak garenoi bakarri dagokigun zerbait dela, ez? Beste ikono moderno hauek, influencerrak eta famatu hauek guztiz kontrakoa sustatzen dute, ez? Egin zaitez famatu aberats eta guapo inolako esfortzuri gabe. Eta ez ikono modernoa bakarrik, aurreko batean ikono zar baten iragarki entzuten nun eta alaxe esate zuen, raska igana, ez? Esate zuen, non zaude eta ez igurtzi eta eskiatzen nabil da. Eta beste dei bat eta, igurtzi eta hemen itxasora etorri naiz da. Igurtzi eta ez hemen barbakoa egiten ari naiz txaletean da. Bizitza ala izango baliz bezala, ez? Uste dute realidadea, bestelakoa dela, ez? Esfortzua, sufritzeko gaitasuna, konpromisua, kemena, ekimena, adorea, lankidetza, elkartasuna, ardura etikoa, uste, bizitzan edozein jarduera modu egoki batean aurrera ateratzeko, ezaugarri guzti horiek eta askozaz gehiago beharko ditugula. Eta, ezaugarritaz ari naizela, prestaketa fisiko eta teknikoa sokalaguna edo
edo mendiko taldea eta esperientzia, hiru ezaugarri hauek, oso funtsezkoak iruditzen zaizkit Himalaiarako. Naiz eta helburua oso handia izan eta prestaketa planifikazioa oso sofistikatua egin, lana egunerokoa behar dugu. Prestaketa lana da. Ez dakit, edozein arlotara eraman da, txirrindulari batek, astean 25 batek ordu egin beharko ditu, bizikleta gainean. Korrikalari batek, maratoia prestatu nahi badu, astean 200 kilometro egingo ditu. Igerilari batek, piztinan egingo ditu, astean 21 ordu igerian. Munduko txapelketan iraupeneko eskia egiten duenak, 30 ordutik gora egingo ditu, eskien gainean. Kontua da, kirole lorpen baten notizia entzuten dugunean, ez gara ala jabetzen zenbat milaka ordu dauden kirolari horren atzetik bere gorputza marka hori egin ahal izateko behar dituen egokitzapenak egiten, ez? Eta hor ez dago sekreturik. Lana da. Lana eta egunerokoa. Eta hor, lana bere horretan, bere balio horretan disfrutatzea, uste dut, pauso ikaragarri handia dela gure helburuen bidetan. Aurten oso ezaguna eginda, munduko gimnastarik handiena, historiako gimnastarik handiena den Simone Biles, ez beharrez eginda aurten oso popularra, baina berari irakurria nion orain dela 3 urte elkarrizketa batean, dibertitu beharra dagoela, bestela lana baino ez dela. Eta ikaragarri gustatu zitzaidan. Esan hortxe dago koska, ez? Lana bai, baina emozioei lotuta. Aurreratu dut, taldearen importantzia, mendian behintzat, sokalagunaren importantzia nik uste dut, ni behintzat oso altu baloratua daukadan zerbait da. Eta gero eta argiago daukat, lankide motibatuak, emozioak bizi dituztenak ez daukatela mugarik. Ez daukate mugarik mendian, txirrindularitzan, futbolean, eta seguru nago lehenengo sektorean ere hala izango dela. Baina kuriosoa da, mendian behintzat galdu eginda. Alpinismoan baliorik garrantzitsuena izan dan hori galdu eginda, gaur edonorekin lotzen gara, ez? Gaur oso joera nabaria da nazioarteko talde handitan antolatzea, espedizioak, bata bestearekin elkar ezagutzen ez direne espedizioak antolatzea. Eta hori, ondo dago, gastoak konpartitzeko, kanpaleku nagusian berriketa gaiak izateko, gauza horiek erresten ditu. Baina gero, gauzak okertzen direnean, korapilatzen direnean, hor ez dago antolatzerik, ez dago lehentasunik markatzeko modurik, ez dago planifikatzerik, bakoitzak bere zilborrera baino ez du begiratzen eta oso modu egoista baten jokatzen da. Horregatik, nik uste dute, sokalaguna beste zerbait dela, ez? Sokalaguna gure lankidea da, konfiantzazko norbait, ikuspegi amankomun bat lantzeko gai izango dena eta elkarren esfortzuan oinarrituta, helburuak lortzen ahaleginduko dena, benetan ahaleginduko dena. Niretzat hori da sokalaguna, hori da lankide bat izatea. Eta mendian hau, esan dudan moduan funtsezkoa da. Bai ala bai, konfiantza behar dugu. Eta konfiantza lortzeko, lehenengo laguna ezagutu behar dugu eta laguna errespetatu behar dugu. Eta horrela baino ez da talde indarra lortzen. Horrela baino ez dugu lortzen giro bat laguntasuna eskatu ahal izateko, elkarren euskarri izateko, konplexuak alde batera uzteko, edota gure lotxak etxean utzita mendira biatzeko. Azken batean hori da ez talde indarra. Eta bukatzeko, aurreratu dut, irudiekin galtzen abil, bukatzeko aurreratu dut esperientziaren garrantzia. Esperientziarekin ere gauza polita gertatzen da.
esperientzia pilatuaz goazen neurrira, bai honetik eta bai esperientzia txarretik, ilusioa galtzea ekarri lezake. Hau seguruenik guztiok bizi dugun zerbait da. Azkenean, nobedadea izatea uzten doan neurrian, interesa galdu genezake egiten ari garen horretan, ez? Eta zuenean ez daki, baina gurean kirolean esperientzia eta ilusioa maila berean mantentu behar dira. Azken baten, esperientziak ematen digu oinarria eta ilusioak ematen digu gure esfortzu eta gure arriskuak justifikatzeko elementua, ez? Ni gogoratzen dut gure lehenengo Himalaiakoan, Pumorira joan ginenean, lehen esan dudan moduan 1980ean, gailurra egin genuela jakin zutenean herrian, orduan mendiko elkarteko presidente Alberto Etxegarria zen, gure oso lagune maitatua, eta elkarteko batean idatzi txiki baten gailurra egin juek idatzi zuen. Eta modu horretara jende askorik igual enteratuko etzala pentsatu eta etxaflero batzuk bota zituen herrian. Gaur, hola atzera begiratuta ridikulo xamarra ematen du, ez? Baina ni gogoratzen dut guretzako sekulako errekonozimentua izan zela. Seguruenik inoiz izan dugun errekonozimenturik hunkigarriena. Azken baten, Alberto Etxegarria moduko herritar xume hoiek, gu handiago egiten gaituzte, ez? Beraien konfiantzazkoa garela jakiteak halako indar bat ematen digu, indar fisiko eta esango nuke indar etiko bat ere bai. Alde batetik saritu egiten gaitue eta bestalde konprometitu. Errekonozimentua onartzea ez zaigu gustatzen, baina nik uste dut guztiok behar dugun zerbait dela eta guztiok ahalegintzen gara errekonozimentu hori jasotzen. Errekonozimentua ezin da izan gauzak egiteko indar nagusia, baina guztiok beharrezkoa dugun zerbait dela iruditzen zait. Ilusioa mantentzeko beste modu bat, frustraziorik ekarriko ez duten helburuetan ibiltzea da. Hau da, gure ahalmenaren mugatik oso hurbil jarriko ditugun helburuetan ibiltzea. Helburua lortzea sekula bermatua egongo ez den helburuetan. 1982an Everestera joan ginen. Anaiak 25 urte zituen, nik 23, eta Everesta oxigenori gabe igotzea zen gure helburua. Oraindik Espainian inork lortu gabeko kontua zen ura. Imaginatu dezakezuenez, inork ez zuen peseta bat ematen gugandik. Hala ere, esperientzia ikaragarri polita izan zen. Bertan ikasi genuen helburuak direla, gure mugak markatzen dituztenak, eta ez alderantziz, askotan pentsatzen dugun moduan. Eta hori importantea da. Azken baten, helburua zaila dela lortzea jakiteak halako lasaitasun bat ematen du. Ez daukagu zertan aldez aurretik porrotagatik lotxatu behar. Esan dut, porrotetik ikasten badugu, ezin da porrota konsideratu. Ezina zerk sortu duen ikasten badu, hori ez da porrota. Aspaldian, helburuen kontu hauekin ere, gauza tristea gertatzen ari da. Ikusi ditugu argazki batzuk ez, Malorita Irvinen argazkia, ze baliabidekin zenbiltzan 1924an, ikusi dugu Rabadak, nola eskalatze zuen 50. hamarkadan, ezagutzen ditugu hemen Euskal Espedizioak, Nafarraki 1979an Daulagirira joan zireneko irudi eta kronika haiek, Euskaldunak 80an Everestera joan zirenekoak, 74an Everestera joan zirenekoak, orduan Demaseko helburuak jartzen zituzten eta baliabideak zituztenak ziren, oso eskasak. Gaur hala ere, baliabideak nahi ditugun guztiak dauzkagu, baina helburuak kasu askotan behintzat hala moduzkoak izaten dira, ez? Nik gero eta garbiago daukat gaur gure talentu falta, gure dedikazio falta baliabideekin estaltzen saiatzen garela. Eta horrek estiloaren galera bat ekarri du. Gaur erresagoa zaigu gure gaitasunak hobetzea baino, mendiaren mailara
igotzea baino, mendiaren zailtasunak gure inkompetentziara jaistea. Eta hori uste du dela Everesteko kasua, ez? Everestekoa da, adibiderik garbiena hori ikusteko. Horregatik, nik esaten dute mendizaleak gauzak egiteko modu jator bat behar duela, ez? Azken batean, ardura etiko bat. Bai antolamenduan, bai patrozinatzaileak hartzerak orduan, lagunekiko harremanetan, laguntzaileekiko harremanetan, egiten duguna alik eta kalitate gehienarekin egin eta kontzientzia handienarekin. Eta gailurra joko espadugu ere, behintzate asmoaren ederrak emango digun betetasun hori sentitxuaz egin. Ikuspegi horrekin, esperientzia pilatuaz joango gara. Esperientzia bakoitzean, konturatu gabe, kompetentzia berriak hartuko ditugu. Kompetentzia berri horiek aukera berriak ekarriko dizkigute. Eta ilusioa ez zaigu sekula santan faltako. Eta hola ibili gara. Gu azkeneko 30 urtetan hori izan da gure oinarria, ez? Nire ibilbidean hala ere, gehien goraipatzen dena, 14.000-akoek egiten 10. gizasemea izan nintzela da. Eta esan ez da gehien arrotzen dauen kontua, baina bestalde onartzen dut izan duela bere garrantzia. Anaiak esate zuen gure azainarik handiena, egun batean motxila hartu eta Himalaiara abiatzea izan zela. Eta arrazoia zeukan, hori bai iruditze zait, benetan handia, ez? Ekimena, ez? Urratsa emateko atrebentzia hori izatea, porrotaren lotxarik ez izan, saiatu, ez? Askotan uste dugu ahal egintzeko inguruko apaino hobeak izan behar dugula. Indartsuagoak, erresistentzia handiagokoak. Eta iruditzen zait ez dela, hola. Nik uste dut behar deguna dela hori porrotaren beldur hori gainditu eta ekimena izan, pausoa eman. Nahikoa motivazio izan saiatzeko. Horixe baino ez. Lehen Pedrok esan du egin du errepasu bat, zenbat karreratan parte hartu duen, zenbat garaipen eta zenbat alditan, atzean ibiltzea tokatu zitzaiola. Gu berdin. Nik askotan susmoa daukat alako irudi distorsionatu bat proiektatzen dugula gizartean, ez? Jende askorekin hitz egiten dudanean, iruditze zait, ez dirala jabetzen mendian ibili garen erditik gorako saioetan gailurri gabe bueltatu izan garela. Horrek ez du esan nahi, porrota frustratuak etorri garenik, baina bai etorri gara pentsatzen genuena lortu gabe. Hala ere, hori ez da nahikoa izan, gure jakinmina, gure kuriosidade hori, hor bertan bera gelditzeko. Betik eraman gaituena hori izan da, ez? Jakinmina eta probatzeko beldurrik ez izatea. Eta hala ibili gara, irudi haueke Pakistangoa dira, Tibeten, kontinente guztietan, Afrikan ere bai, Patagoniako irudiak, Argentinan, bai Groenlandian, baita Antartidan, eta ilusioa lehenengo egunekoa bezain bizi sentitzen dugu oraindik ere. Eta bukatzen joateko, usten badiazue behintzat, 3 aholkutxo baino ez dizkizuete emango. Lehenengoa, egokitzeko daukagun gaitasunaren erabilera zentzuzko bat egitea.
bada giza talentu bat, momentu bakoitzan egoera konkretura egokitzen jakitea, ez? Hau Darwinek berak ere esate zuen, ez? Etziala izango indartsuenak eta inteligenteenak bizi iraungo zuten espezieak, baizik eta ingurura hobeto egokitzen asmatzen zutenak. Hau, niri Darwinen esaldi hori baino gehiago gustatzen zait tibetarrek nola esaten duten. Hauena oso garbi ulertzen da. Hauek esaten dute, jan behar denean, lo egin behar denean. Eta horixe da, egokitzen jakitea, ez, gorputzak eskatzen duena, egitea. Eta guk hori, egia da, mendian askotan aplikatu dugula. Igual denean igo, eta ezin denean igo, jetxi. Eta ez da ezer gertatzen. Uste dut ez dela aholku txarra, bizitzarako ere. Bueno, bigarren aholkua izango zen, arriskuak onartzea, arriskuak hartzea. Niretzat arriskua intensidadez bizitza bati dagokion oinarrizko elementua da. Felixek anaiak askotan galdetze zuen, arriskurik gabeko bizitza alda. Eta bai, ikuste dut guztiok, kirolariok, arrantzale, nekazari, abeltzain, eztieko izle, sagardogile, ardogile, nik uste dut mundu guztiak hartzen ditugula arriskuak eta arriskuak gaindituz hazi egiten garela, ez? Beldurrez egiten dugun edozein jarduerak uste dut ez daukala etorkizunik. Eta azkenik, lehen norbaiteri entzun diot, maitatu egin behar dela, egiten dena, banik horixe gomendatuko nizuek ez, bihotzez egitea. Egiten dena bihotzez. Mendian, azken metroak ez dira izaten edo, ez daukate zertan izan behintzat zailenak edo arriskutsuenak. Baina gehienetan bai izaten dira indarrak oso mehetuta goazela, gehien kostatzen diren pausoak. Eta hor goian, egoera horietan, herriko aldizkarian egingo diguten titularrarekin pentsatuta edota ez dakit zer nolako patrozinatzaile hipotetiko baten pentsatzen hasteak ez du balio motivazioari usteko. Ambizioak eta Twitterren jarriko dugune kronika labur horrektan pentsatzen hasteak ere horrek ez dio utxiko motivazioari hor behar digun indar auloieke nonbaitetik ateratzeko. Azken finean, bizitza arriskuan jarri behar dugune mendietan eta aurrez imaginatu ere ezin izango dugun sufrimentu mailatara iritsi behar dugun mendietan, adorea, kemena eta batez ere bihotza behar dugu. Bihotzetik aterako ditugu azken indar gutxi hoiek, benetan bizi dugulako eta benetan sentitzen dugulako. Eskerrik asko. Alberto, hago pixka batean. Alberto. Bueno, eskerrik asko ire bizipenak eta gogoetak gurekin partekatzeagatik. Unkigarria da, ezta? Benetan da unkigarria eta zenbat gauza etortzen zaizkigun burura, gauza hauek ikusita, eta ni neu Felixen plazak lagun izan dakoa behinaiz, bertxotan elkarrekin ibilitakoak. Eta lehen Pedrok aipatu duena, hain iruditu zaigu galera ikaragarria, despiste bateatik 3 minutu galdu zituen eta tur bat galdu zuen. Eta beste galera batzuekin alderatuta, ze utxala den, Alberto. Arlo guztietan, baserrian ere traktoreak buelta ematen ez da denbora asko behar. Eta gertatzen dira, halakoak. Zuek behar badak gu baino naturaltasun handiagoarekin asumitzen duzue arrisku hori hor dagoela eta noiz nahi gerta daitekeela? Arriskua asumitzen dugu eta gustoko dugu. Ni betiki esan izan dut, arriskua elementu positibotzat hartu beharra daukagula. Prestaketa hobeto egiteko, interes gehiago jartzeko, ahalegina benetako egiteko, arriskua estimulo gehigarri bat izan behar da.
dena askozaz hobeto egiteko. Zenbat eta arrisku gehiago, orduan eta alarma guztiak argiago eramango ditugu. Baina hortik eta heriotza beste modu batera bizi dugula esatera enitzake ausartuko. Nik bizi nahi dut, nik ingurukoak bizirik ikusi nahi dut, eta gezurretan arituko nintzen, heriotzari beldurrik ez diodala esango banu. Nik bizitza estimatzen dut. Bueno, korapilo pixka bat askatze aldera, umore pixka batekin bukatuko dut. Felixek eta Albertok lehendabiziko Himalaiako mendi hori igo zutenean, ez zuen pailaran eta bai, itxaferoren bat, baina bestela ez zien nola zera mediatiko ondirik izan, ez da. Baina halako batean, hauek etorri ziren, handik bueltan, pumoritik bueltan, bertso saio batera. Eta han egon ginen hauekin solasean, kogoratzen alduk. Nien nintzen izan, baina... Felix bakarrik galtzen. Eta egon ginen han izketan, eta halako batean joan zen Felix, eta mainukorta gerturatu zitzaigun da. Zer du ba honek? Zean izan dituk, ia 8.000 metroko mendi baten, eta mainukortak esan zion, oi zer depa, nian ibiltzen inuan 9.000 metroan 2.000 ardegin. Da, gu parra ingen duen, pentsagun duen, hau, hartaburu hau, helikopteruan oze biltzeot ezan ba. Eta gero konturatu nintzen ize esan aizun. 3.000 oin dira 1.000 metro, eta gura Ameriketan ibiltzen zen, eta 9.000 oin iruditzen zitzaion, 9.000 metro zirela, baina ez. 2.000 ardirekin ibiliko zen, baina 9.000 metroan ez. Alberto Inurrategi, eskerrik asko. Beno, aurrera egin behar dugu gure jardunaldi honekin, zuetariko gehienok ezagutuko duzue, askok behintzat, igande gauetan ETV baten izaten den baserria saioa. Astearte gauetan gainera ari buruzko solasaldia izaten da, eta hori ere askok ezagutuko duzue. Solasaldi horren zuzendari ordea dugu gurekin, Aritz Mutilba. Non da Aritz? Aritz non ote dugu? Aritz falta zaigu. Bueno, laster etorriko zaigu Aritz, bagizue, ura ere, baserriaren eta kalearen arteko uztarketa, topaketa izaten da. Baserritarrak eta kaletarrak aritzen dira, baserriko lanak izan daitezkeenetan, batzuetan bestelako gauzetan ere bai, eta haien elkarbizitzarekin eta haien lehiaketekin eta egiten dute aurrera. Eta dirudien ez Aritz galdu egin zaigu, mendian galduko zen, eta ez dakigu nun sartu bote zaigun, aitzi berra izait esaten, ez dakigu lan nun sartu zaigun. Lehen bera egin izketan aritu gara, eta zertaz arituko garen eta aipatu dugu, baina Luxemburgokoa gertatzen ari da hemen, Periko, que se nos ha perdido el entrevistao. 3 minutuko atzerapena izango dugu. Lehen sektorearekin lotura ezin estuagoa ez baldator, aitzi ber. Zer? Beno, gure hankasartzea izan omen da, ez aritzena. Ea bada, baldator aritz orduan. Aurkeztuko alduko ganoraz, aitziber. Sartzeko moduan alda. Aritz, nonago? Ez aldatorkigu. Bai, zuzeneko kontuak dira. Pues usted en Masterchef o... Masterchefen gerta daiteke edo gure lurra saioan ere bai. Zuek esan, edo hurrengo gonbidatuari hitza emango diogun, edo aritzen zain jarraituko dugun.
nik hemen bertsoa bota beharko nuke. Soy bertsolari, ¿sabes lo que es, Pedro? Bai, bertsolaria naiz, Pedro, badakizu zer dan? ¿Sabes lo que es un bertsolari? Badakizu zer den bertsolari bat, Pedro, bai? Behar dena. Bai, bertsolari bada, horrelako poeta improvisatzaile moduko bat, eta oinarri tekniko baten arabera, eta bertsoaren bukaera pentsatu ondoren, horrelako, poematxo bat sortzen du. Oinarri baten gainean improvisatu, errima batzuk aukeratu, improvisatu ala. Eta lehen edizioan Odile Rodríguez de la Fuente etorri zenean, Feli Rodríguez de la Fuente zenaren alaba, pixko bat kontatu nion, ez da, interesa handia zeukan, eta esan nion, begira, Euskadiko txapelketaren finalean 17.000 lagun egoten dira. 17.000 lagun. Eta 8 ordu irauten ditu. Ez dago ez musikarik, ez zer. Eta askotan ez dute ondo kantatzen ere, desafinatzen dute, baina magiaz betetako zerbait da. Eta hementxe dator gure Aritz. Barkatu, nire erroa izan data, barkatu. Jendearen zai egon be. Esto de tener que esperar a la gente no le hace gracia a nadie. Por eso te voy a sacar una tarjeta blanca en primer lugar. En el monte o en el caserío. ¿Dónde te has perdido, mi chico? A este paso nunca vas a ganar ningún Tour de Francia. Más o menos era esto, Pedro. Gutxi gora bera hori izan, nik enun Tour bat irabazi. Ia, lortene baino hori irabazi, kamola letxe, mine ematen dit, Aizue, hemen dugula baserria saioaren zuzendari ordea, Aritz Mutilba, Aritz, baserria igande gauetan ETV baten, aste arte iluntzetan berriz solasaldia izaten duzue. Hori da? Zer da baserria bi hitzetan esateko? Baserria da, pixatu zet, baserria goraipatzeko ETVk egin duen apostu fuerte bat. Eta goraipatu nola, baserria ezagutzen ez duen jendea, baserria eramanez. Hau da, bertan parte hartzen duten kaletarrak. Dakizuenez, reality show bat da, non baserritar batzuk eta kaletar batzuk bikoteka eta taldeka, baserriko lanak egiten dituzten, pruebak, desafioak eta bar, baina ardatza beti da baserria, baserriko filosofia, baserriko bizimodua eta baserriko lanak. Batez ere, baserritarrek kaletarrei erakustea. Talde erdia kaletarrena izaten da, beste erdia baserritarrena, bikoteak osatzen dituzte, baserritar kaletar, eta bikote horrek egiten du aurrera edo kanporatuta geratzen da. Hori da. Elkar bizitza saio bat ere bada, eta beste alde batetik lanak jartzen zaizkie, batzuetan baserriko lanak izan daitezkeenak, beste batzuetan fikzio purua. Bai, azken finean telebista da, orduan uztartu behar dira biak. Bata baserriko lanak, eta beste batzu, igual pixka eta inbesteko baserriko lanak ez direnak, baina azkenean telebista programa baterako beharrezkoak diren elementuak, baina gehienetan gu saiatzen gara pixat ardatza baserriko lanak izatea modu telebisibo edo telebistako modu batean azken finean, bai. Audientzia datuak eta moduzkoak dira? Oso pozik gaude, hau bigarren edizioa da, iazko edizioak oso audientzia hona eman zuen, ETV komedien gainetik egontzan, aurten igandero bataz beste 20.000 ikusle ditugu, eta gero aurten ere ikusi dugu, gorak egin duela asko urrengo gunean edo urrengo gunetan nahiranen ikusten duen jendeak. Hau da, azkenean, programak engantzatu egin du jendea, baina igual igandean daukazu beste aukera bat, futbola, zinea, edo zer gauza, baina jendeak ikusi nahi du. Orduan, astelehenetik aurrera, nahiranen gora eta gora egiten du baserriak, eta bataz beste 10.000 pertsona baino gehiok ikusten dute igandeko saio hori urrengo egunetan.
Baserritarrekin eta hitz egingo duzu, ze gustatzen altzaie baserritarrei edo zer? Bueno, denetik dago, ezta? Azkenean telebista da, eta telebistan ikusten diren gauza batzuk, igual ez zaizki gustatzen, baina askotan plazaratu digute, ere harro daudela zentzu baten, eta pozik daudela ikusten dutelako, nola kaletarrak eta baserriko bizimodu hori jaso duten, eta nola goraipatzen duten, eta nola baloratzen duten, ez? Azkenan, esaten digute, bai, gu baserrian gaudet, igual kaletarrak ez dauka irudi bat, edo zer den baserria, baina telebistan gutxi gora bera, haiek ikusten dute, zer ikasten duen kaletarrak, eta baserritarrak, eta gu jaso duguna orokorran, dira oso iritzi eta kritika onak, bai. Eskerrik asko, Aritz. Bai, zuei. Eta orain galdu gabe joan. Lasai. Ondo izan. Arte, aio. Beno, eta orain azken aurkezpenera gatoz. Alejandro Sánchez de Diosen aditzerarik ez dakit baduzuen, baldakizua zer gertatu zaion Boris Johnsoni. Boris Johnson Britania Handiko lehen ministroari zer gertatu zaion baldakizue, papera galdu ditu, eta ez dakit moskortuta edo zertzegoen ikeragarriak esan ditu behintzat. Eta orain barkamena eskatu eta eskatu ari da nire papera galdutan abil. Baina aurkituko dut zaudete lasai. Behar den bezala aurkeztu nahi behinuke gizon hau, alaxe merezi du eta, bueno, Alejandro, hementxe daukat. Alejandro Sánchez de Dios, ez da Euskal Herritarra, baina Euskal Herriarekin lotura estua du oso, lehen sektorearekin ere bai noski. Eta gainera, saioa berak bukatuko du, berari emango diogu saioa bukatzeko azken hitza edo aukera, ez dut gehiago aurreratuko, baina aurrez bere gogo eta partekatuak entzun behar ditugu. Datorrela mesedez, Alejandro. Arratsaldeon, eskerrik asko, muchas gracias por aguantarlo. Eskerrik asko, oraindik ere emon egoteagatik. Lehenik, nitaz zerbait esan nahi nuke, ez baitak izu ezer nitaz. Ni ingenieri agronomoa naiz, zaharra, ia retiro hartuta. Eta une honetan, Galiziako lurren bankuko ardura duna naiz, nemezu hortaz hitzen goizuet gero. Nire belaunaldian, askoz gusturago sartzen genituen oinak lokatzetan, algoritmoak baino. Nik uste dut nekazaritza serioegian dela teknikarien eskuetan uzteko argi eta garbi. Teknikariok ezin diogu baserritarrari azaldu gauzak nola egin behar dituen. Bide lagun izan behar dugu, eta gehienetan beraiengandik ikasi egin behar dugu, horixe dagokigu. Bestalde, aurkezleak esan duen bezala ni galiziarra naiz, eta horrek esan nahi du, naiz eta galiziarra izan, badakidala argi eta garbi eskailera batean noiz noan gora eta noiz beran, ez? Ipurdiari erreparatu besterik ez, ipurdia gora begira baldin badago, gora goaz eta alderantziz, ezta? Arreta, ematen diana da, bueno, zuri zea jola zaizuen zertan nabileni eskaileretan, bueno. Pentsatuko duzuen bezala aurkezpen hau ez dela bateria akademikoa izango, ikusi duzu zein da nire tonua. Eta akademiko bihurtzen baldin bada, nahi gabe izango da, nahi gabe sartuko naiz bide horretatik. Bai, hauek gardenkio pasatzen joateko, zerbait beharko dut, ez da? Aurrekoak eramango zuen? Hori gainera? Eraman egin du? Hori, ez dakit izena nola duen ere. Igual está en Luxemburgo, lo tiene Federico. Luxemburgo egongo da?
Bueno, hizketan jarraituko dut, ez dago arazorik. Baina zer esan nahi nizuen? Bai, hau ez dut. Honen beharrik ez dut. Urrengora, mesedez? Ahí, vamos a dejar esto. A ver, yo soy una persona que trabajo para la administración económica del Partido Popular. Nik administrazioarentzat lan egin dut, Alderdi Popularraren esku dagona, konsellariaren arabera ni kontrola ezina naiz, baina alde guztietara, ez? Bati eta bestei jotzen diete, nahiko eretikoa naiz, oso eszeptikoa naiz. Dan hauzitan jartzen dut, aurrean dudan guztia hauzitan jartzen dut, orain ikusiko duzuen moduen. Gainera, ez dakiz zergatik, baina ezin dut lagunik egin. Nik ez daukat Instagramik, ez Twitterrik, ez TikTok, ez horrelakorik. Like edo dislike izateko, ezingo duzu hori egin. Behar bada budua egingo diazu hori bai. Beraz, nire hitzaldia, zerbait esateagatik. Izena du iraunkortasuna nekazaritzako eta basogintzako sektorean. Hori ere trampatia da, Ez daukate horretaz jarduteko asmorik. Zer gertatzen da, niri iraunkortasuna, jasangarritasuna aipatzen dugunean, palabro bat iruditzen zait, ezta, gero eta gehiago erabiltzen dira. Baina, hori da, hobeto esan da, jasan dezakedan gutxietako iraunkortasuna edo jasangarritasuna. Eta zer da? Dauzkagun beharrak asetzea, baino etorkizunekoak arriskuan jarri gabe. Horixe litzateke iraunkortasuna edo jasangarritasuna. Baina orain beste gauza bat egiten hasi dira, oso antzekoa, baina hola bombo asko emanez, ez da? Oihartzun handia emanez. Iraunkortasuna ere hori bihurtu da, ez? Mantra moduko bat, denak izan behar du iraunkor edo jasangarri. Zergatik gertatzen da hori guztia? Nire ustez, jasangarritasuna hitz garrantzitsua dela, baina nazio batuek sortzen dutelako, horregatik uste dut gertatzen ari dela. Lagun batek nazio batuak antikristotzat dauzka. Ez nik, Nik batzuetan pentsatu izan dut. Jasangarritasuna zitzegin hasten dira eta osatzen dute ingurumena, ekonomia, politika eta bar. Ondorioz, nazio batuen erakundean sortzen dira honako erakunde hauek guztiak. Garapen, jasangarrirako foroa, batzordea, gobernu arteko taldea, adituena eta klima aldaketarena. Horretaz ez dut hitz egingo, igual esango diazue eszeptikoa bai, baina tontua edo negazionista naizena basoei buruzkoa edo ingurumenari. Beraz, hitz batekin bost erakunde sortzen ditugu, bost erakunde hondirekin eta dirua irabazten duten jaun batzuk dituztenak. Nola nahi ere, iraunkortasuna hitz bezala erabili dezaket eta egingo dute. Beste palabra horiek ez. Dubois izeneko, frantsesez ekala ditzen diete, ez da? Egurrezko hitzak, ez? Erresilientzia, adibidez, hori kontzeptu psikologikoa da, baina orain danok gara erresiliente. Edo beste perogrulloari omenaldi hori ekonomia zirkularra, ez da? Ekonomia zirkularra, barka, baina ikaragarria da hori. Lehen aldiz ikusi nunean olako zirkulu bat, nun goitibera eta betik gora zijoazen gezi hauek, diktadoreak sortu zituen erakunde baten, jardunaldi batean ikusi nutuen, Batista, Kuban, horrelako erakunde bat izan zen, eta baserritarrak zapaltzea hori zen bere lana. Eta bai, sortu zuten irudi hau, zirkulu hau, eta baina ekonomia zirkularra,
zorakeria bada. Hori deno dakigu batez ere baserritarrek. Hori beti egin izan baita landa inguruan. Zerealak erabiltzea, txerriei jaten emateko, edo etxeko hondakinak erabiltzea ganeraduari ezindari jaten emateko, hori ez da ekonomia zirkularra. Hori da ustiapen bat eramatea, esplotazio bat eramatea. Azkenen zagertatzen da hitzoiekin, horrelako iruditeria batean sartzean, nun hitzak kontzeptu bihurtzen diren, erakunde askori jaten ematen diete, bati unibertsitatea, eta gero oso iragarki polita sortzen dutun enpresa elektrikoenak, adibidez. Azkeneko bat ikusi duena, Repsolek finantzatutako energia zirkulari buruzko podcast bat izan zen, ez da? Bueno, en fin, besterik ez genuen behar. Hala ere, iraunkortasuna edo jasangarritasuna bai onartuko dut. Ea zer egin dezakegun horrekin. Si yo quiero encaminar Nik proiektu berri bat sortu nahi baldin badut, basogintzakoa, baina proiektu globala, politikoa, eraldakuntza proiektu bat. Eta oinarri batzu jarri nahi baldin bat ditut, bi gauza egin beharko ditut, tajuz egin nahi baldin baditut. Lehena, errealitateari heldu. Eta ez sare sozialetan esaten denagatik, edo ni nahiko nuken horregatik, baizik eta errealitateari heldu iraganetik, iragana ezagutuz, modu kritiko batean, baino jakinez, iragana badituela bere realitate propioak, nolabait esateko. Iraganeko begiekin iraganari erreparatzea. Ezin dugu pentsatu iragana atzeratuta zegoenik, gaizki egiten ote zuten dana, mandoak erabiltzen zituztelako, askotan errentagarritasuna eta eraginkortasuna behar bada hobea izan zitekeen orduan. Gurea baino, guk orainari erreparatu behar diogu, non gelditu behar dugun eta pentsatu behar dugu topikoak alde batera ustea. Erresilientzia, ekonomia zirkularra, permakultura, gauza hori guztiak alde batera utzi behar ditugu, ze ideia hori formula magikoak besterik ez dira. Eta adanismoa ere alde batera utzi behar dugu, oso ohikoa baita. Ze norbait iristen baldin bada sektore batera unibertsitatera, eta zen du begira, ni naiz adan, lurrean egon zen lehen ez egon ezer, eta mendik aurrera realitatea azalduko dut. Azkenean, tontakeri pilo bat esaten dituzu, lelokeria pilo bat, polbora, asmatu duzunakoan. Bueno, tamalez hori askotan gertatzen ari da, azken boladanetan. Bueno, orain saskia egin behar dugu, ezta? Eta hori etorkizuna da. 4.0, bai, konforme aurrerapen batzuk ekarriko dituena, baina orainean eta iraganean oinarritutakoa. Aurre hitzirik gabe. Ze ezin dugu pentsatu PP-koak txarra direla, onak ez dakiz zer, edo Bilbokoak edo PNV-koak olakoa diren edo alakoa diren, ez? Ni sindikatuekin izan dudanean, handaguneko jendearekin izan dudanean, edo zein dela ere beraien ideologia politikoa, diagnosia berbera da. Edo antzekoa, hizkuntza, hizkera aldatuko da. Baina landagunean bizidan jendeak ez ditu hainbeste aldaketa bizi, ez? Edo ez daude hainbeste ezberdintasun, ez? Ourenseko batek edo Gipuzkoako baserri bateko, baserritaren arteko aldeak ez dira ikaragarriak ere. Nik behin Gipuzkoar bati entzunion foro batean, nekazaritza berriak agrokulturezkoak izan beharko duela, edo bestela ez dela izango. Bueno, nien naiz fumigazioaren aldekoa, baina praktika errespetuzkoak izango ditugun nekazaritza bat izan dezakegu. Ekologiko deitzen zaion hori izan gabe. Eta gero aurreiritzi sozialak, horiek ekidin behar dira. Alegia, esaten dugunean hau ez dugungo jendeak nahi ez duelako. Jendeak guk uste duguna baino askoz gehiago nahi du. Beraz, hori aplikatuko diote adibide bati.
oso larria. Eta hori da lurrak abandonatzea. 1,5 milioi hektarea dauzkagu abandonatuta, gure lurren 25%. Eta horti datozen gero suteak, Portugalen bat egontzan ikaragarria, eta baita Galizian ere, non jendea hil zen. Bide batez Bilboko autobiatik nentorren, eta ez dut profeta izan nahi, baina ikusi dut inguru batzuetan gauzak utzita daudela, mendia utzita dagoela, eta hori kezkagarria da. Behar bada ados ongo zareten nirekin, ez oso handiak, oso zabalak, oso ikusgarriak ere ez, baina kontuz horrekin, Aldi berean, lurren eskaera handia dago esplotazioak egiteko, esne esplotazioetarako, eta baina mugikortasun oso gutxi dago, oso lur gutxi saltzen eta erosten da. Beraz, arazori konpondu beharra dago, eta utzikeria horren kontra egiteko 3 bat formula ditugu, lehenbizikoa pasiboa. Ia beti egin dena Galizian, beti danik gainera. Garbitzea, desbrozatzea, guk oso ohitura txarra daukagu Galizian, gero, sastraka hori dana hazi egiten da, eta handik 3 hilabetera, gero eta gehiago, eta orduan dirutza bat gastatzen duzu, guk 1.000 euroko aurrekontua daukagu zuten kontra egiteko. Eta bestea da, atertuate itxarotea, ez? Hori oso pasiboa da. Bigarrena, txiripiliflautikoena, eta gaztek ez dute hau ezagutuko, jakina. Ez da, kite zertaz ari garen ere, baina nire kintakuek jakingo duzuen. Utzita dauden lurroiek lehen goratzea. 4 argazki erakutsiko izkizuet horien inguruan. Eta gero, aktiboa. Utopikoa dela esango duzue, baino berreskuratzea izango litzateke. Eta hor bai jasangarri jokatu beharko dugu iraunkor metodo traumatikoak aplikatu gabe eta saiatu hortik ateratzen dena zerbait ona izan dadin etorkizuneko belaunaldietarako. Eta horretaz ari garela, barkatu, bai, orain Irunaka doa. Hau adibide bada, bapateko azkuntza akaziarena, mimosarena, apaingarria da, oso polita da, oso horia da. Galizian, Ourenseko probintzian erabiltzen zen maastientzat eta asko eraman zen, eta orain ez dago modurik arekin bukatzeko. Ez dago modurik ura desagarrerazteko. Mozten duzu, zure bat egiten duzu, kanpora ateratzen duzu, erretzen baduzu, haziak, su ematen badiozu, haziak sakabanatu egiten dira, izugarri gustatzen zaio. Sua ikaragarria da, ezinezkoa da, modu bakarra dago, glifosatoa, eta nik ez dut hemen glifosatorik erabiliko ze akatuko naute, baina nik badaukat erriska batean ezagun bat, glifosatoa fuelarekin haste zuen, horrek gehiago ematen zuen, eta undoko, hori bai ez dira jasangarria. Baina hau da gertatuko dena, lur batetik atera eta beste batera bagoaz, edo hau Kantabria aldetik ikusiko zenuten. Hau da Pampako belarra, esate baterako, barkatu. Kortaderia Silloana, Pampako belarra, Lumatxoa, Kantabrian Santander inguruan benetan harrigarria da. Hau bakarrik azten da. Eta beraz, belarri bat uzten dugu eta horrela hasi zen. Honekin ere ezin da bukatu. Eta adibide hurbilago batera joaten baldin bagara, retama beltza edo txesta delo izoide ditzen duguna, retama da zuaiska antzeko landare bat. Eta ez da inbasiboa gure ekosisteman, baina egon baldin bazara, belardi egon deleku batean eta ongarritu egon bada, behiak edo ardiak edo ontzak egon direlako, hasten zara hau ikusten. Hori ikusten zuen traktore bat, hori da xesta bat, guk 8.000 metrokoak ikusi izan ditugu. Xestak ebaki ditugu motozerrarekin. Eta ustez, ez da 50 zentimetrotik gora egotzen. Hau gertatuko da, baso primigenio arketzen dugunean.
Eta gelditzen zait denbora atxo apur bat, beraz zer egin genuen, legen bat egin genuen. Hau da, nekazaritza lurrak berreskuratzeko legea. Ez du denbori kontatzeko, baina irudi bat sortu zen. Herrixka ereduaren irudia. Galizian, familiako nekazaritza ustiapen gehienetan, bere oinarria, bere Galizian baserria da. Laborantza etxe bat, lur batzuk, kultibu, laborantza ugarikoa, eukizake baratze bat, lurra bat papatak edo laboreak azteko, edo oiana, basoa, mendia, ere aprobetxamentoak egiteko. Guk gauza beratuko Galizian, baina izan beharrean etxe bakarra, laborantza etxe bakarra, arrazoi historikoa dela mirio, lau, sei etxeko herrixka bada. Eta inguruan, bade lurralde batzuk, baina modu berean funtzionatzen du. Eta herrixka horiek bertan bera utziak daude. Beraz, irudi bat sortu genuen izen ikaragarri batekin, herrixka ereduak. Eta hauxe egin nahi dugu. Nahi dugu hau biztanleak dituzten herrixkak dira. Guk ez dugu ez parke tematikorik egin nahi, ez dugu ere arkeologia lanarik egin nahi. Guk hartzen dugu herrixkaren bat orandikan ere biztanlere bizidu maduena. Inguruan bertan beria utzita daude, sastraka sasi ugari dago. Eta egiten dugu perimetro bat mugatu, handia, 5-80 hektara ingurukoa, eta gelditzen dira laborantza lur zaharrak, guk gure dinurarekin, Galiziako xuntak garbitzen du, lehiaketan ateratzen ditugu lur bankuen bitartez, lur hoien kudaketa egiteko ekoizle baten bitartez, edo auzoko talde baten bitartez, lehiaketa ateratzen da, guk hori jartzen dugu martxan, prestu uzten dugu, hau da txerri bada, tokiko txerria bada egiten dugu angolana, eta hor jende horrek mantentzen ditu alokairuan 10 bat urtean, 30 urtean, eta ordaintzen da alokairu bat, ordaintzen zaio jabe bakoitzari. Horixe da orain egiten ari garena. Eta orain adibide bat erakutsiko dizuet. Hau herrixka bada Kirogan, Ribeira Sakratik gertu, turistikoki zoragarria dena eta mikroklima bat duen lekua da. Eta horri esker, olibo ondo oso onak ekoizten dira, bustelo de fisteru du izena. Eta eraztun hori, txuriz dagoena hor erdian, hori da herrixka. Eta inguruan dagoen guztia, da beharrezko garbiketa gunea, hau da 50 metro etxe inguruan. Eta gorriz dagoena da perimetro osoa. Jakin ezazuen, 12 hektarea dira gutxi gora bera, hori izango litzateke Fuisteuseko herrixka. Eta jarduera beti borondatezkoa da. Hau da, guk ez dugu herrixka eredu batean lan egingo, lurraldearen 90% ez badugu, hau da, jabek ez badute sinatzen herrixka ereduan sartzea. Ez badugu 90% alde egiten dugu. Eta hemen, pesatzen du gauza bera gertatzen dela, baina hemen, Galizian, baditugu jabetzarik ez duten lurrak. Galiziako xuntak estatuarik kendu dio ez ezagunen lursailak ezagutzeko almen hori. Ez dago elegiterik konstituzionalean eta 10 urtean gelditzen gara lurraldoiekin jabea ez bada agertzen eta sartu egiten dugu proiektuetan. Eta horrela gainetik kentzen ditugu lursail pila bat ezakigunak norenak diren. Hau da, Fisteuseko herrixka. Hau litzateke esan dugun perimetroa, ikusten, Urbeko errepidea, honek ikuspegi zoragarriak ditu, herrixka zoragarria da, ederra, eta hauek dira gu orain egiten ari garen lanak berreskuratzeko. Oraindik ez da lehiaketan atera, ari gara ordenazio proiektuaren proiektua, ze laborantza egin daiteke, nor proposatu laborantza plan bat. Eta gainera, ez dadin monolaborantza izan albaldin bada. Kasu honetan, badugu iparreko alderdi bat,
souto bada, gaztainondo, gaztainadi bada, hor garbitu inbarko genuke, hor dugu erriskaren azpitik laborantzagune bat dugu, edo baratza egiteko, edo laboreak egiteko, animaliak egongo direlako, eta ez adin euli arazoak egon, kiratx arazoak izan, eta gero ezkerrean dugu frutondoak, segurenez olioekin, eta eskuinean arroxa kolorekoa hori izan liteke tokiko txerria edo olioa, eta beko partea ere tokiko txerria da. Hori ekoizle bakarrarentza da. Hau da, gu laborantza aukera honekin, guk jarriko dugu ekoizpen guztia, garbiketa guztia ingo dugu, eta ongarritzea ere guk egiten dugu, ematen diogu ustiapena ia eskuan, eta horrela mantentzen da eta kontserbatzen dela, errenta pagatzen da eta jendeak hiru gauza lortzen ditu. Lehen bizi, ez du garbiketarik egin behar, ze ekoizleak garbitu dio. Gero, bigarrenez, alokairu baka horratzen du, ez da oso handia, baina izango ditu lur batzuk. Eta hirugarrena, eta gainera ikusi dugu, berreskuratu egiten dela arrotasuna, hau da, arrotasuna hor bizi delako, 80 pikoko emakume batek esaten zidan. Bueno, ikusten egin ez ni lehiotik, txikia nintzenean ikusten nuena. Hau da, une horretan, beste zerbait zen, noski, behiak ziren, edo dena delakoa, baina ikusten dudena garbia, sekula etzun horrela ikusi. Si tengo 3 minutos... Eta 3 minutu bat ditut eta ez ditut, usten diazu, gauzatxo bat irakurren, no baina ez dut irakurreko. Bueno, itxi egin nahi dut, hau, beti ezinbestekoa garan galdera horretara, lehenengo gauza bat. Henry Kissingerren esaldi bat, Richard Nixonekin estatuko idazkaria zena, oso azkarra eta oso arriskutsua. Kontrolatu petrola eta kontrolatuko dituzu herrialde, kontrolatu elikagaiak eta kontrolatuko dituzu pertsonak. Eta hori da errealitatea, hori da gertatzen ari dena mundu honetan, hemen asko hitz egin da, ekoizle txikiaz, baserriaz, eta bar. Baina behar bada aztu egiten gara, hemen 6.000 milioi lagun daudela, arazo handi bat dagoela, goze arazo handi bat eta arazo politiko bat, herrialden kontrola, elikagaia kontrolatzeko. Ez da normala gozete horiek izatea Indian eta elikagai lehen gaien esportatzailea izatea. Hori da logikoa. Eta gero azkenekoa. Eta esaldi hori latinez, sin agricultore ni nil, hori da Madrilgo agronomen eskolak diona, nekazaritzari gabe ez dago ezer. Hemen, hitz batzuk ditut justifikatzeko hori nekazaritzari gabe ezerrez eta esateko bi hitz besterik ez. Primarioak zuek zarete, hau da, uste dutenak, hau ergel bat zuen sektorea dela, zuek zarete ergelak eta bigarrenak farrea parafrasatzen zuen sine agrikulture nil, txoroak, eskerrik asko. ¿Dónde está Enrique? Lo has clavado, Alejandro, lo has... Bueno, Alejandro, bete-betean asmatu duzu, honek bai irabaziko du turra. Zuk irabaziko duzu turra, Alejandro. Sorpresa txiki bat prestatu duzu, eta jun berotzen, bai. 3 minutu dituzu berotzeko. Amaierara gerturatu gara. Lehen Alejandrok esan dit, Galizian egun osoko jardunaldi batera, lehen sektoreari buruzko jardunaldi batera, 200 pertsona biltzeko, gurekin zorrak dituzten 200 alkate ekarri beharko genituzke. Alegia, hau, hemen dagoen hau, benetan zoragarria da. Lehen sektoreari buruz egun osoko jardunaldi batzuetara, nagusiki lehen sektoreko jendea, dozenaka eta dozenaka etortzea, eta halako harretarekin hau dena jarraitzea, eta urtero honi arnasa ematea benetan zoragarria da, bihotzez eskertzen dugu zuen presentzia,
eta ez dago zalantzarik. Askori galdetu diegu, Alejandrok berak ere esan du, guztiz funtsezkoak eta ezinbestekoak zarete, eta ea honetaz behar den moduan ohartzen garen. Eta orain Alejandro berotzen den bitartean, Gipuzkoako ekonomia sustapen turismo eta landa inguruneko diputatuari Javier Larrañagari emango diot hitza jardunaldi hauek amai ditzan. Bueno, eskerrik asko. Nik 3 minutu, ez dizuet ja gehiago luzauko, ze dauneko itxirak beti gauza bat izaten du, eta normalien da intereseko gauza danak esan da egoten dira, eta beraz niretzat importantie eskertzia. Eskertzia alde batetik bertara gerturatu zaten danoi, eskertzia baita ere streaming bitartez jarraitu gaitu zeonoi, izlariei, noski, eta hau posible indezuen danoi. Guretzako importantia izan, pixkat berreskuratzie, aurreko urtien pandemia medio ez gendulako posible izan, eta guretzako benetan topaleku hau berriz martxan jartzie garrantzitsu ezan. Galdera provokatzaile batekin hasi gea egune, ezinbestekuek zeaten, ezinbesteku edan lehenengo sektoria, eta nik uste dut, behin da berriz erantzun hori jaso deula, dudai gabe. Eta gaina gauza bat gertatzen da, eta da, askotan, gehiena apreziatzen deuna, guretzako importantena dien gauzak eta personak, ez ditugu baloratzen galtzeko arriskuen ditugun arte. Eta egunerokotasunien ez gea kapaz hori balorien jartzeko. Beraz, nik uste gaurko egun honek baitare badu, desde logo gure aldetik, eskertza, errespetue, iten dezuen lanagatik, eta danon arteko elkarlaneko topagune bat sortzeko asmue. Ze izane, aurretik desafioe dauzkeu, hori danok badakigu, eta desafioetako ezinbesteko izango deu elkarlana. Eta elkarlanak topaguniak eskatzen ditu, eta gure borondatie da topagune hau izatie. Eta dudai gabe, gu bide lagun izateko hemen izango gaituzue, eta baitare eskertzeko egiten dezuen lana. Beraz, eskarrik asko danoi, eta hurrengo urtiene berriz hemen ikusiko gea. Eskerrik asko diputatu jauna, naharmenak zaite Azpeitiarrek. Bueno, gaur goizean goizetik hemen izan zaituztegu noi Miguel, azken orduan deitu eta etorri izanagatik. Eskerrik asko bihotzez, Pedro, un placer, Aintzane, Xabi, Alberto, denoi eskerrik asko bihotzez, Gipuzkoako Foru Aldundiaren izenean, saio hau antolatu duen Eurocap enpresaren izenean, Aitziber, Elena, Enrique, eskerrik asko denoi. Eta honen beste zamaituko dugu hau, baina Alejandro, venga, te toca. A ver, ¿qué nos has preparado? Prestatu duzu, Alejandro. Bueno, hau da enbarkada bat, Hau da, enbarkada bat, hemen, ez zaigu gehiagi kostatu, zu engainatzea. Bueno, xildingo naiz. Bueno, zen guapo gona gorrela. Bueno, orain abesti bat, ejekutatuko dut. Ane Urizar... Eta abesti bat joko dut, niretzat oso garrantzitsua dena, eta nik uste duzu ez atera garrantzitsua dela, niretzat oso garrantzitsua da arrazoi sentimentalengatik. Abesti haunik abestu nuen, eta grabatu nuen, bueno, ez naiz musikari profesionala, baina 2007an grabatu nuen, eta buruz nekien 2007an, baina bain jaun zar bat naiz eta aztu egiten zagrotek handako atxuleta. Orduan, kariñoz eta errespetu zuentzat guztientzat eta gustatuko litzai dake, benetan zuek abestea ze badaki denok dakizuela. Dakizue, oso ondo dakizue denok ze abesti den, eta horrela nik egin dezaket, ahoa butuko banu bezala abestu gabe. Alejandro Sánchez de Dios y Ane Urizar. Bukatuko dugu aurtengoa, datorren urtean berriz eta hobeto, laute jatu!
hemen gaude, ta postutzen naiz, ta ziur zure aita ere bai. Ta zer ondo, zer handikua, zure bufanda txuria. Lauteiatu gainean, ilargia erdian, eta zu goruz beira, zure keia eskuetan, buzara batekin put, nerean etorriko da, ta berriz izango gara, zoriontzu, edo zein herriko jaixetan. Goxo, goxo, kanta eginazu, Benitoren Maria Azul. Negarrik ez, txuri zaude eta malkoak, zure koloreak entzean dute. Lauteiatu gainean, ilargia erdian, eta zu goruz beira, zure keia eskuetan, uzara batekin putz, nerean etorriko da, ta berriz izango gara, zoriontzu, edo zein herriko jaixetan. Feliz, feliz bihar, berriz egongo gara, txampaina pur batekin. Diru gabe baina, izarrak gurekin daude, piano baten soinuaz. Lauteiatu gainean, ilargia erdian, eta zu goruz beira, zure keia eskuetan, utzara batekin putz, nerean etorriko da, ta berriz izango gara, zoriontzu, edo zein herriko jaixetan, edo zein herriko jaixetan. Muito obrigado. Muchas gracias. Ah. Hala. Amén.